orain? Zer gertatzen den? Aukera ematen dian? Jartzen du konexio bikaina, momentuz hasieran ere hala ematen zuen, baina ez du... Xabi, zer moduz ikusten duzuzuk? Osea, niri agertzen zait agian... pribatuan egongo da. Batzo nintzen moldatzen. Pribatuan dagoela, publikoa, eginda... Gorde! Hortxe dago, hortxe izango duzue. Izan beharko zenukete. Zer modu zaude naikari? Kriston erregalua. Eta zer, kontatu. Bueno, gaurko zuzenekoa superberezia denez, ere superbaso berezi batekin egingo dugu. Gau pase egiteko baso onena oso pak beroan etorri zitzaidana, kainakairen basoarekin egingo dugu eguna mitoaroako zer? A ber, YouTubeen ez da saltzen. Oraindik ez da. Pues behitu publikoan jarri. Bai, badago zuzenean, ja, Xabi! Zita, albani ongi, azeleratua urduri. Nago, sopozik hemen egoteaz. Uste dut esango nuke dela lehenengo aldia. Hau da, 3. Esango nuke, 3. zuzeneko hau egiten dudala, 12 orduko zuzenekoa egiten dudala. 3. esaten dut, bai, 3. Bai. Eske, beti egon naiz zalantzan 3. eta 4. Baina esango dugu 3. eta, bueno, pues 4. baldin bada, pues oie, bejonde igula. Eta bestetikan ze esan behar nuen. Eta hori, baina esango nuke dela, gehien egituratu dudan zuzenekoa. Zital, besteetan ez dut apenas egituratu, egia da mantenduko dugula goizeko dinamika guztia dela albistak komentatzea, gainera, sorpresita, egituratu, estrukturatu, nola baita esatearren. Osea, egin dut ordutegi moduko bat, de hecho, banuen hemendikan gira. Hasiera batean nola egin ideiak, baina, joango gara ikusten. Egingo dizuet, hola, errepasotxo txiki bat, bale? Eta da, lehenengo egingo dugu orain, pues, arkakusitoren errevoluzioak. Bai, denbora guztian etxean, oraindikan ez dut lortu astea etxean eta streameatzea kalean, gainera internetak ezagit erantzungo lidake. Bueno, ikusten duzuen bezala, gaurko outfita, guazen ordenatzera. Nago oso azeleratu, orduan, gaurko outfita esan zuek nola zaudeten jantzita, ni nire pijama onenarekin, osea, Bob Esponjarena, zein bestela, eta gero, hotza baldin badut tarteren batean, badut nire pijama bata, dela pixkat bata manta. Eta norena, pues, pertsonai nagienarena. Munduko pertsonai nagiena dela gure, nola ditzen zen, hau? Garfiel! Gure lagun Garfiel. Gaurko crossfita. Bazkaltzeko lasaina, bueno, ikusiko dugu, hori da. Bueno, badugu outfita. Eta zuk baduzu bazkaltzeko lasaina? Nik ezakit. Oraindikan, zer egingo dudan, soberakin batzuk baditut. Nik aseraz, zeren gaur nire herrian festa dugu, San Esteban ospatzen dira ere zure herrian, barainengo patroia da. Naikari, mitoarorako sarrerak zegunekoak, 3 edo 4. Garfieli lasaina
pilo bat gustatzen zaio. Eta bueno, hori. Orduan, hasiko gara, hemendikan, pixka erlaxatzen, komentatzen zer moduz gauden. Gero, berez, 11 laurden gutxitatik 11etara egingo dugu konexio berezi bat. Gero, 11etatik aurrera hasiko gara eguneko albisteak komentatzen eta pixkat urteko albisteak. Eta hor, batuko zaigu nahi duen momentuan, nire lagun Ane Urkiri, gainera berriki izendatu dutela Naizeko zuzendaria, eta bueno, badakizue, hemengo jarraitzaileak baldin bazarete, beti bukatuko dugula emakumeak eta kirolaz hitz egiten. Eta ziurrenik komentatuko dugu ezakit ikusi duzuen. Espainiar estatuko selekzioa, emakumezko selekzioaren gertakariaren inguruan egin zuten dokumentala, oso gomendagarria, uste Netflixen dagoela. Eta bai, Andrea González, bai, idazten baldin baduzu, berez, YouTubeen irakurtzen dut, adibidez Zirriborrok idatzi du egunon sexy, zer modu zaudete? Kaixo, Andrea, bueno, gero atxaldean nahi baldin baduzu momenturen batean sartu, super gonbidatua. Edo nahi duzun momentuan, egia dago izan dagoela, pixkat okupatuago. Bueno, hori, torriko da Ane Urkiri, egongo gara hor komentatzen, ez da kubata edo bai ezakizue, ze hau gau pasarako basoa da. Eta, bale, Andrea, eta gero bazkaltzea, badakizue, azken 12 orduko zuzenekoetan izan da de real drama. Osea, benetako drama. Zergatik, saiatu izan naizelako, eski a ber, ekipo. Berriak zaretenendako. Hau da, oso zuzeneko etxekotarra. Orduan, akatsak egotea, faioak egotea, bizitza da. Orduan, ze pasatzen da, saiatzen nintzela, sukaldera tabletarekin edo zerbaitekin joaten, eta zen, pixkat imposible, edo etzen aditzen, edo etzen konexio ona. Orduan, ikusiko dugu, azken urteetan, azkeneko bietan, hau da 3. Ez da besterik egon, bukatu dugu gaur egun berezia denez eskatzen, baina, ikusiko dugu, nire gorputza ere dago azeleratua. Bueno, kontua da, ikusiko dugula, ze baditut ere 24ko soberakinak, hasi que agian egiten dugu arkakuso tasting. Bueno, total, hori, eta gero egongo gara edo zerbait ikusten, pentsatu dut beste Euskal Eduki sortzaileen bideoak ikustea, adibidez Andrea, hemen txatean dagoela, Trikuxabi, zitalek ezakit bideoren bat daukan YouTubeen. Baina hori, pixkat ere iruditzen zaidalako espazio polita eduki sortzailei emateko azken finean. Gaur, 100. bideoa igotzear nagoela ospatzen dugu. Nora, YouTubera ze duela 10 urte ireki nuen YouTubeko kanala, Otsaiaren 21, zelen egonez begiratzen prentxabar bat idazteko. Eta ordutikan 100 bideo esaten duzu 10 urtez, mazte bale, no? Egia da, duela 10 urte ireki nuela, baina duela 3 urtera arte, YouTubera ez naizela como erregularki igo. Ez dituala bideoak erregularki igo. Zelako lotxea, keba, Andrea! Guk ez dugu lotxa ezagutzen. Zeri buruz, sinmaz zure bideoak, adibidez, Andrearenak ikusiko ditugu bere azken aste honak, edo gomendatzen digun bideoa. Eta nahikari irua, zepena, nilauean noa... Baina, zior, super guai egongo dela, laukoa bezala. Eta, por cierto... Zeren abestiak direla uste duzu edo norenak?
Azkenengoan maketoak agertzen dira. Ojo, maketo erratiko lagunak ezakit hemen zaudeten, gure artean zaudeten, baina gonbidatuak zaudete zuek ere ona batzera nahi izan ez gero, Osea, super gonbidatuak. Eta ber, errepasatuko dut nire WhatsAppa. Ze pasatu jate kontaktua, konexio berezi hori egiteko. Idatziko dut, bazba. Vale, bat eginda eta neurkiriri pasatu behar diot bideodeian sartzeko, porque si no, ya me dirás tú nola sartuko den. Andrea, zu ere lauean zoaz! Usatera berko dugu argazkia, ginen duzu vloga! Nik begira nahikari. Andreak uste dut ere izango duela. Badut, mitoaroako zapia! Eske esan zidan. Zure laguna ere joango da mitoarora. Jo ze laguna. Zuk ere baduzu, nahikari, hombre, nola ez, ezin zen faltatu. Bueno, pues entzuten ari garena da musikai izeneko proiektu baten... Baina, pasako dizuet, esteka. Proiektu baten baitan garatutako bestiak erabiltzen dutena adimen artifiziala euskal kantu zarrak edo kanta mitikoak baina bai, kantu zarrak nolabait esatearren beste forma batez edo beste estilo batean jartzeko, eta ojo, daude gauza oso interesgarriak. Bai. Gora, barainain. Bueno, ezakitate pasako den. Vale, hau lotuta. Lako jauna. Orain, izan dut blankazo bat. Trikuxabi, bai, egia da. Bai, egia da ere, honek ez didala copyrighta saltatzen. Oso antizara, antifascista. Hori bai ez, espero dezagun hemen antifascistak guztiak. Hau kanal antifascista da. Izan dut kriston blankazoa, nola ditzen zen? Tantan... orain, gitzi! Gitzi bidez egingo dugu, gitzi. Venga. Aber zeizen jartzen diodan. Eguno, Lourdes Arretxe... Bueno, bi batez, hemen... Espero dut Lourdes Arretxeren pila, ze arratoiaren pila hasi zait faiatzen, geratzen zirenean, ze 20 minutu. Osea, un show. A ber, gitzi nahi dut zuzenekoa, hemen. A ber. Vale. Konektatu beharko dut hau bestea. A ver. Ez zitartzen. A ver. Ari naiz aktualizatzen, baietz baimendu. Ostalaria naiz, oso ongi, utzi. Venga. Bueno, kuadrilla, eramango dizkizut, vale.
Eta, a ber, kontatu, lehen nahikarik hasi dela kontatzen zer oparitu dizuen olentzero. Nik begira, niri oparitu dit, bueno, aparte liburuak, Durangoko azokako liburuak, pues, zien autopariak. Gero, ere, ekarri dizkit kasko batzuk, ez daudela hemen, baizik eta hemen. Direla beltzak kalera eramateko ze banituen batzuk ja zaharrak geratu zaizkianak eta horiek erabiliko ditut gimnasiorako. Baina hori, super erosoak, ni amari ere oparitu dizkio batzuk urdinak, ea konektatzea lortzen dugun telebistarekin, eta gero, ojo, itxoin. Eta gero, ojo, ojo, oparitzarra, agian zuentzat ez da hain oparitzarra, bale? Baina niretzat, bai. A ber, txoin, muteatuko dut hau. A ver, vídeo. A ver. Ez dakit horrela ikusiko den zerbait. Ari naiz kalkulatzen gero ane sartzen denerako. Bueno, superoparia, niretzat ferreritoak dira nire gauza gustokoena, en plan turroietan, ferreritoak eta polboroiak. Kanelazkoak baldin badira, eske kanela always. Osea, esan, ea zuek ere zareten kanelazarreak. Ni pilo bat. A ber, zer da egiten... Vale... A ber, gehiago... Ari naiz begiratzen ea ze pasatzen ari den munduan. Bueno, munduan ez. Sare sozialetan. Ez dut ulertzen zergatikan... Ez dut lortzen. Bueno, posanek ez du ikusiko ezer. Pasako diot hau. Eta horrela jaukatzen dugu honekin. Txan. Hane ez dakit entzuten zabiltzan, baina ongetorre gure desastrera. Neri olentzerok botak, vinilo bat eta ametsentzako gauzak. Ametsentzako, amets bat. Izanun, baina oraindikan ez. Bueno, hemendikan, osea, ametsi ez gaituela oraindikan entzuten, baina entzungo gaitu, eta gutxi barru gainera, espero dezagun iratirengatik. Hemendikan besarkada bat familia, Arkakusitoren partez, eta Arkakusitorekin batera hemen erronka hori heldu diogun guztiei. Ba, bueno, ferreritoak eta begira, osea, haze oparitzarra dela aceite de oliva virgen. Eta ez, litro bat urre likido. Litro bat. Osea, ojo. Osea, da oparitzarra edo ez. Osea...
Eta gero, oparitu ziaten ere. Taigerreko hau, osea da libretilla bat. Gainera, lagun batek, Luisak, mendikan, nire urtebetetzerako horrelako beste bat oparitu zian, hortikan dudana, lehen ikusi dudala, baina oraintxe bertan ez dut ikusten, non dagoen. Bueno, hortikan dago, eta hau, egia da, oso ni den gauza bat dela, edo ez. Ezagutzen hau zuen, gainera da hola suabe, da pijaman idazteko moduko kuadernoa. Osea, hau da, zure bizitza osorako. Eta gero beste alde batetikan, hau, dela egutegi bat, begira, estreinatuko dugu hemen, jartzen dut dela. Board calendar, desk calendar. Kalendario de sobremesa. Osea, Tiger, badituzu hemen, kriston hizkuntza pila eta euskara ez dago aplikatu. Eta daulakoa, hauetakoa jartzeko. Eta orduan badaude hemen hilabeteak eta dago como markatua bezala, ezakit ikusten den. Bai, hori ikusten da. Ez dakit zertarako, osea, zein den grazia, pero bueno. Egia da horrelakoak moda jarri direla TikToken, en plan horrelako gauzak egiten dituztenak. Eta nire gehien gustatu zaidana da hau. Ze horrela nire kuadernitoan ez dut egin behar eta ez dut ahazten betetzea. Pues adibidez, zure hilabetea nola zauden. Beste bat, zenbat aldiz dan dituzu 2 litro ur. Eta hori. Niri hauek nola egiten dituzten Andrea, ikusteak erlaxatzen hau pilo bat. Osea, pilo bat. Eta bueno, hemen dago hilabete honena maiatza izan behar zuen morea, obviamente, bueno, denak dira morea, baina hau da Lilita. Eta 22a, aurten, zuen egutegiko egun onena izan behar duena, maiatzak 22, markatu Arkakusitoren, Arkakusoren, nola da, urtebetetzea, osteguna. Gero, pegatingitia batzuk, ez aidala iruditu oso ongi pegatzen zutenik. Eta gero, hau, for USB hub ports. Osea, USB-ak konektatzeko eta ojo, superongi, ze da USB-C. Hau da, hau tabletean funtzionatuko dit. Que por cierto, tableta ez dakit mondoka. ¡Hombre! Gazteleraz esaten den bezala! ¡Dichosos los ojos! ¡Idoiamon! ¡Egunon! ¡Kaixo lomizia! Zer modu zaudete? Bueno, hementxe gaude komentatzen olentzerok ekarri diguna. Eta erakutsi dut nire oparitzarra izan dela hau. Litro bat oliva virgin oliva. Zein da zuen oparitzarra? Naikariri mitoarorako sarrerak. Jubilatu naitekeia total, literal. Eta hori, eta gainera, idatzi zian mezu bat olentzerok jarri ziala. Zorionak Iruñe, bilingual gure olentzero hau. Kao, eski ez zonifikazioaren errua. Bakizuen Nafarroan badagoela euskararen legea, baskuentzeren legea izeneko lege bat, non Nafarroa 3 zatitan banatzen duen. 3 zenbakia gustatzen zaigu. Uredan, venga, uredan. Erango dut ura eta ez kubata. Ez da kubata, por si acaso. Horregatik esaten dut ez kubata. YouTubeen ikusten ari zaretenak Twitchen badago aukera puntuak, arpidetzak egiteko,
baitzak emateko, eta orduan, pues, Trikuxabik trukatu ditu 250 puntu eta esan dit ura edateko. Así que nire pitxerra ez, tazan. Bueno, baina 12 orduz nago, así que, Xabi, portate. Politikasi, Iruñan euskara ez ofiziala, hori da, ez ofiziala. Eta, bueno, hala ere, berez, eremu euskaldunean ere ofiziala da, baina egiten dioten kasua eta izan dituen murrizketa guztiak kontuan izan da, pues pixkat jai daukagu, zer egingo dugu. Baina, bueno, oraintxe bertan, gure esku zuzenean, ez dagoen gauza bat da, baina gure esku zuzenean dagoen gauza bat da, euskaraz bizitzeko baliabideak jartzea, ez? Herritik herriarentzat, euskaratik eta euskaraz sortuak, eta horixe egiten ari gara, 12 orduko zuzeneko honetan, ongi etorri orain konektatu zareten guztiei, horrela sentitzen naiz irratian egongo banintz bezala. Jesus. Ai, bueno, jango dut gure omenez, 35 minutu ja. Ez, 30 minutu, lehenengo ordu erdia. Egon zarete lehenengo ordu erdian. Eta pentsatuko duzue, nola aguantatuko du honek. Bueno, baitut prest gauzak. Baina. Badut taroka. Zer da taroka? Errima joko bertsoterikoa. Kontua da badugula arazo bat. Ni errimatzen oso txarra naiz. Bertxotan ere, así que bakarrik geratzen zait tarota bezala erabiltzea. Así que baldin badituzu galderak, esan, joango gara betetzen eta gero agian anerekin batera egingo ditugu. Ze dira fantasia bat, egia esan. Gainera jolastu dezakegu bakarrik con los arcanos mayores. Horrekin batera ez da daukadan tarot bakarra. Badut beste tarot bat osatuago hor dagoena, baina txika sobresaltoren superfana naizela. Agian jakingo duzu, dago zergatik dago zitxinta. Bueno, naizela superfana eta bere azken diskoan oparitzen zuen karta sorta hauek daudela lotuta ere abestiekin, bere lanaren abestiekin. Eta orduan hauek dira arkano nagusiak, se supone. Baina, bueno, direla ere bere abestiak. Así que, hauek dira gustatzen zaidalako, eske dituzte kriston detailazoak. Eta gero badut beste bat, bai dela tarota, baina hori ez dugu erabiliko. Eta bide batez, ezakit jarraitu duzuen, baina YouTubeen Andrea Gonzálezek eta biok, AndrCV, eta biok duela hainbat urtetik ona abenduan egin izan ditugu asteroko bideoak, asteroko blogak, weeklyak, eta izena jarri diogu asteonak, jarri zion Andreak, asteonak izena, ze badago ohitura YouTubeko astapenetatik ez, baina bazeon ohitura abenduan egitea edo dailyak, eguneko bideoak, edo weeklyak, asteko bideoak, blogaren estiloan. Eta hori, pues, gu oso YouTube zalea garenez, bueno, hitz egiten dut ere zu barruan sartuta, baina ados ez bazaude, edozein momentutan idatzi hor txatean YouTubeen ikusten zaitu dela, irakurtzen zaitu dela.
Bale? Baina hori, oso YouTube zaleak garenez, horri ere eustea eta euskaraz egitea pentsatzen edo pentsatu genuen. Orduan, nire aste honaketan, eske deklinatzeko, egon nintzen, hau izan zen ere Olentzeroren oparia, hemendikan mila esker Lourdes Arretxe hor txatean zeundela lehen, oparitu zian Eguberritako kalendario, hau da, advent kalendar hoietako bat, eta naiz irekitzen, eta falta zaizkit azkeneko biak. Pixkat errepasatzeko, kutxa bazekarren beste gauza bat gainetik, baina da horrela, balio duela orain gordetzeko, izan makillajeak, bitxiak o dena delakoak. Eta badu hemen, esan behar nuen poltsiko bat, como kajoi bat. Eta orduan, orain arte, ze atera den? Atera da, hau. Dela como una bomba de baño. Atera dira hauek. Agen esango duzu erretzaileak baldin bazarete edo inguruan erretzen duten pertsonak baldin badituzu esango duzu. Liatzeko papera. Ez da liatzeko papera, baizik eta berez da egiteko los brillos. Adibidez. Nik uste dut orain ez dudala. Daukat masako hartona da, que por cierto, gutxitz egiten da nire makillajeaz. Baina hori. Gero borlita bat. Tuku. Egiteko hola. Gero hau garbitzeko. Zen makillatzen garenean, gero desmakillatu behar gara, mesedez eta favorez desmakillatu. Egunon, Graxi Bernard. Hemen badago kolonia bat, ez nuela usaindu, baina jartzen du dela Pink Peppercorn and Madagascar Vanilla Accord. Beautiful Stories is a collection of fragrance composed of 99, nola esaten da, koma, ingelesez, 99,9% ingredients of natural origin, St. Douglas collection. Feel your heart resonate and the passion invade your thanks to the irresistible power of the eau de parfum. Feel the love. Point. 99.9. Punto da dot, baina idea. Senyora, gai izan bihartza 12 ordu berbetan egiteko? Bai, berbetan. Ere egon gaitezke dantzatzen. Gero, obviamente, egingo dugu karaokea. Your pronunciation is too good. Oye, ojo. Da kolonia bat, barkatu, eau de parfum bat, jarriko nukela. Bai, Bai, gustatzen zait. Gero ere, bazegoen paleta hau, oraindik ez dut erabili, ezagit ikusten den, da lila, hau da lila. Lila, rosy, bronze, mocha, romance, and cashmere. Hemen falloa da ez duela ispilurik bestela, bidaian eramateko de lujo. Gero, hau da como aceite lehenago, nail and cuticle oil. Eta hau da gerorako. Ni kolore hau, sin más, hau izango da Lourdes Arretxerentzat. Gero, espainetarako zegoen. Hau, eta hau. 3 hauek. Hau, ez zaidala bat ere ongi geratzen, badirudi jandu dala txokolatea eta ez dudala garbitu. Ez dut abisatuko trikuxabi, joango naiz, akasko porro. Gainera, badut hortikan mikrofonoa egiteko.
Uste dut dagoela bateriarik gabe, pero bueno. Ah, bueno, eta pintalabios hau. Dela rollo oso nut. Baina badela jantziko nukena. Gero arkatza, erabili dudala margotzeko eta beraz dago gordeta. Ah, ez, dau. Erabili dut beste bat. Zer gehiago. Gero dago face mask, labandarena, face scrub, izango dela, ez du jartzen espainitaz. Gommage dos visage, esfoliante facial. Hau da esfoliante facial. Gero dago body wash, txampua, eta obviamente akondicionadorea. Eta lehen zer esan dizuet? Oso garrantzitsua da, hori da, esfoliante, Andrea, oso garrantzitsua da garbitzea, ura eta jaboiarekin, baina ur mizelarra baldin baduzue, hobe. Hau, honek adibidez ekartzen zuen, hau. Gero, zer gehiago? Ah, pues, arkatz beltz bat. Nik nahiago dut arkatza, arkatza dena ez horrela, eta kol duena, markatzen duena pilo bat. Baina hori gehien bat nire nerabezaroan erabiltzen nuen, orain egia esan oso gutxi. Ikusi nahi baldin baduzuen nire makillajea, gotu makillajea. Nik uste dut Espainiena pixkat jozainala. Baina, oie, normalean ni ez nez makillatzen, orduan, niretzat horrela egotea, aurrera pauso bat, ze aspaldi agean, 10 urte ez nuela poterik jartzen nik. A ese nivel. Eta zuen gatik. Broma da, eske bestela oso aurpegi eskasa nuen. Jarri naiz lehen bideo bat grabatzen TikTokera eta Instara eta Twitter, Blue Sky eta horrelara igotzeko. Eta esan dut, ai ama, zaurpegi duzun. Horrela ez duzu inorera karriko. Baina, bueno. Graxi, ongetorri. Bihar eta etzi lomizia lagunaren herriko jai txikiak dira badakit, eta esan diet pasako zela, pasatu da agurtzera behintzat. Eta gero agian etorriko dela. Bada ezpada, Valoranta deskargatu dut, no digo más. Eta gutxi barrua egingo dugu 3 minututan konexio berezia. Baina hori egin aurretik egingo dugu azkeneko unboxinga, 23a. Nik uste dut dela hauetako zeo zer. Bai! Hand cream. Begira, eskuetarako krema, eta ber, zer moduzu zein. Ah, ez dago irekte. A ber. Ez du gaizki usaintzen. Ez da en plan de, me encanta. Valoranta pelukarekin, jokatuko dut pelukarekin eduzue. Eta azkenekoa, nik uste dut hemen zerbait falta dena da rimela. Eta rimel on bat izatea da klabe, nire ustez. Efectivamente, fake it, baby. Mega espumillonarekin. Aber nola funtzionatzen duen, ze bestela, egingo dut espumilloi hau erabil... Espumillon? No. Pupillon, espumillon. Pupillon hau erabil... Erabili beste... Rimel batekin. Baina, bueno, gorteko dugu. Momentuz. Eta, sartuko naiz. Ui. Neukan jarrita kutxa teklatuaren gainean eta justo egon izenez aneurkiririn mezu bat idazten. Bidali izkiot mezuak en plan... Baina, bueno. A ber, sartuko naiz...
konektatuko dugun leku honetara. Karo, badugu arazo bat. Ze... Ai, txan, txan, txan. Hau, konektatuta dago. Karo, ez naiz erori, baina ez dut nimik egin. Behar dugu, oi. Esaten duenez, arazoen dugu. Bueno, arazoak. Etxeko podcasta zela. Hau da, etxeko podcasta izan. Ai. Ez que badut elkarrizketetarako. Jesus. Kamera bat. Lako ikusten ari baldin bazara hau, orain txinoa. Kamera bat, dela gran angular bat. Orduan hori erabiltzen dut. Elkarrizketetarako. Ze emititzen ari baldin naiz, ezin dut partekatu. Obviamente. Eta hori dira esaten. Sartu. A ber. A ber, ematen. Ez, nahi dut hau. Zergatik ez doa. Mikroa hartzen du eta... Hortxe. Eta hau ezin dut. Zer eskatuko diozu? A ber. Ui, non uste duzue gaudela? Jesus, nahi dut ikusi, hau? A ber, muteatuko dizuet zuei eskritorioko audioa, horrela. Entzun dezakegu, baina gogoratu. Kaixo, entzuten hau zue. Nik ez zaitut entzuten lako, A ber... Bueno, ekipo, zuek entzuten hau zue, baiet, kaixo. Bai, entzuten da, baina ez duzu ikusten, nortzuk ari naizen ikusten. Eske, jartzen baldin badizuet, momentu honetan entzungo duzue, orduan, ez. Unai da gonbidatu berezia. Graxi Bernard, klaro, zuk Unai ezagutzen duzu. Orduan, orain begiratu du Unaik, edo ez? Norde monte da Graxi Bernard hori. Así que, bueno, itxarongo dugu, bitartean, ez dituzten. Muteatuko dut, ze bestelari dira entzuten guztia. Nor entzuten ari dira? Pues, ikusiko dugu. Bueno, badirudi bagoa zela. Azken ordua amaitzeko. Eta bagoaz. Goizeko 10:48 minutu Metropoli Foral saioaren azken txanpara iritsi gara eta bat egin behar dugu zuzeneko berezi batekin gure kolaboratzailea den Iruñe Astiz ari baita goizeko 10:00 zuzenean, kaixo Iruñe, ikusten zaitu gaur pantailatik, eta gauerdiraino iraungo duen zuzeneko bat, gutxi gora bera, gauerdiraino, 12 orduz luzatuko den, hori bai dela datu ona, zuzeneko batean ari da Iruñe, egunon? Egunon, zer moduz, egu berrion, bide batez.
Egu berrion, zer moduz ikusten zaitu hor Bob Esponja eta Patrizio eta guztiekin hor? Bai, Ari zarela elegante. hori da, pijaman, elegante jarri naiz, pijaman egotea da gozada bat, eta etxean nola gaude pijaman, eta orduan, pues, gaurko eguna da, beste eginda gero, pilo bat janeta gero, opariak irekita gero, jendearekin egon eta gero, lasai egoteko, batzuk lanean, hemendikan besarkada bat lanean zaudeten guztiei, eta, Besarkada zuri ere, lanean ari zarelako. batzeko, eta gustora egoteko, eta ongi pasatzeko momentu bat, bueno, momentu bat, 12 orduko momentu bat izango da hau, dagoeneko ia lehenengo ordua betetzear gaude, 10 minutu geratzen dira, eta hori hementxe nago goizeko 10-etatik, aipatu duzun moduan unai, eta ez gauerdira arte, baina bai gaueko 10 arte, hementxe egongo naiz, eta hemen diodanean, non da, YouTubeen eta Twitchen, bietan nire kanala, Arkakuso, ARKKUSO, bika hoien erdiko harik gabe, eta bueno, hemen, nik txata irakurtzen nabil, eta badago, zuen kolaboratzaile bat, ez dut esango nor, eta nola ez, miren mindegia. Miren konektatu da? Bai! Egunon, miren, zer modu zaude, musutxu. Eta zuek zer modu zortikan. Zaude eta goizeko ordu honetan ez nahi, hain zuzen ere. Bueno, zer 12 bitartean eta zer egiten egonen zara? Entzuleekin, ikusentzuneekin, harremanetan bai, baino besterik izango da? Bai, gauza pilo bat ditugu. Oraintxe, lehenengo ordua bukatzear dagoela, egia da beti oso azeleratua hasten naizela, oso urduriz, azkenean 12 ordu zuzenean egotea oso erronka handia da, eta pixkat energiak ere autoerregulatu behar ditut, eta egon gara pixkat komentatzen, opariak zer ekarri dizkiguten Olentzerok eta Mari Domingik, ze plan ditugun, eta gero, zuekin egon eta gero, hasiko gara eguneko albisteak, arlo ezberdinetako albisteak urteak utzi duena komentatzen, eta horretarako izango dugu oso gonbidatu berezi bat, niretzat kriston ohorea dena, nire lagun bat etorriko da, Ane Urkirian sola, berriki naizeko zuzendaria izendatu dena, ni oso arronago horretaz, baina arroago nago Ane nire laguna izateaz. Eta bueno, betiko moduan bukatuko dugu emakumezkoen kirolaz hitz egiten, ze hori da guri gustatzen zaiguna, eta gero, bueno, iritsiko da, bazkaltzeko drama. Ze ez da lehenengo aldia 12 orduko zuzeneko hau egiten dudana, 3. aldia da, eta beti izan da, The Real Drama, benetako drama. Eta kontua da aurrekoetan saiatu naizela, tabletarekin edo beste ordenagailu batekin sukaldetik konektatzen, baina ez zegoen modurik, eta egin izan duguna azkenean da, guztion artean erabaki zer jango nuen eta eskatu. Baina aurten egia da... Zazki zer jan behar duzu, Iruñe? Ezakigu, hori gero erabakiko dugu. dugu. Ez da erabaki. Ez da erabaki. Ikusten duzuen bezala hau da, guztiz interaktiboa txatarekin, eta orain ikusten ari naiz, aritz ere hementxe dagoela ezakit ondoan duen katiluan edo edalontzian laranjazukua izango duen, edo oraindikan Fermin Muguruzaren kontzertu bikoitzara joatearen ajearekin dagoen, baina... Akaso ibuprofeno bat izango du? Batek daki. Nork daki. Eta hori, eta pixkat azkar laburtzeko, atxaldean egon gara beste euskal eduki sortzaileen edukia ikusten, eta gero etorriko da ametxin grabatuko dugu berez printzipioz Iruindarrak podcastaren, gure podcastaren urteko azken atala eta denboraldiko azken atala, eta gero jarriko gara adibidez tarokarekin eta bideo jokotan, eta horrela emango diogu amaiera egunari. 12 ordu, begira, gu erotzen gara, Iruñe, 2 orduko programa bat prestatzen, ez dakigula iritsiko garen 2 ordu horiek ongi egitera, ez dakitzen gonbidatu nahi ditugula, bestela motze
edo luze, hobe esan da, egingo zaigulakoan, eta zu aldiz hartu duzun erronka sekulakoa da, 12 ordukoa, 3. aldia da, esan diguzunez, ez? Egiten Hori da. duzula erronka hori, pentsatzen dut guztiz beharrezkoa dela zuzeneko honetan jendearen parte hartzea, eta okerrez banago hori da ezaugarri nagusietako bat, ez? Zu behar duzu jendea bestaldean egotea, konektatzea, zurekin hitz egitea, zuri ere proposamenak egitea, hori da benetako jolasa, ezta? Hori da, eta ni egongo baldin naiz hemen ahotsa eta gorputza jartzen, ere nire lagunek eta eduki sortzaileak direnek bereziki badute aukera nirekin audio bidez sartzeko. Norbait ausartzen baldin bada ere gorputza jartzera zuzeneko edo erronka honetan eta bideoz sartu nahi baldin badute, adibidez zuek bezala oraintxe bertan zuzenean ikusten ari gaituztelako ere. Eta hori iruditzen zait oso garrantzitsua dela azkenean Twitch eta YouTube bezalako plataformetan eta TikTokeko zuzenekoetan bai dela hori funtsa, ez? Interakzio eta zuzeneko interakzio hori azkenean da telebista eta garaiko Twitter parean jarriko bagenu bezala. Eta beti Twitchen edo zuzeneko bat ikusi ez duen pertsona batek egiten dian galdera da. Eta komunera noiz joango zara? Behar dudanean. Joango zarelako. Hori da. Hori baita ere plataforma hauek ematen dizuten aukera eta ere da etxean egongo bazina bezala lagun artean, ze hori da nire helburua ere. Ongi pasatzea lagun artean eta bintzat 26 hau arinagoa izatea. Eta egitea, bai, lanean baldin bazaude zuek bezala eta Aritz Pascual Garjon txit agurgarria bezala, edota etxean lasai baldin bazaudete ere. Osongi begira, ez dakit, Miren hortik dabil, galdetuko diogu, zer moduz pasaduen abenduaren 24a? Bueno, galdetu. Zer ekarri dizu olentzerok, ongi portatu baltzara? Ea erantzuten duen. Bai jarri duela ni ere pixaman. Osea, bera ere dago, zuzeneko honen etiketa ofiziala jarraituz. Oso eroso gaudelako pijama. Nokerrago ere bagaude batzutan ezean. Bai, hori da. Aizu eta gogoratu dezagun zure 12 orduko ekitaldi guzti hau euskaraz, gainera. Hori da. 12 ordu horietan, ezta? Hori da, etengabe euskeraz, agian baliteke nahi baldin badut ikusi bideo bat iruditu zaidalako super garrantzitsua edo super interesgarria ikusteko, eta ez baldin badago euskeraz beste hizkuntza batean baldin badago, ikusiko dugula, baina, klaro, egingo dugun komentarioak eta guzti hori izango da euskeraz, nik edukia euskaraz sortzen dudalako, eta oso arraroa egingo litzaidake gazteleraz egitea egia esan. Importantea da, ezta? Euskaraz ere sortzaileak edukitzea eta komunitate hori ere indartzea, izan ere gaur egun komunikabideak eta batez ere jende gaztearen gana, iristeko bide horiek berriak dira ez ezagunak eta guretzat askotan arrotzak zen, nahi zen iztea, eta horregatik. Twitch, Twitch zer den badakit, baina ozta, hasik imaginatu. Peio, zu badakizu zer den Twitch? Ibili zara, Twitchen? Eta aizu... Ez zurrik esan, kontu bat ere zabaldu nuen. Ojo! Bai. Baina ez dakit nor naizen eta zer naizen, eta Mastodonen ere. Askotan gertatzen zaigu ez dakigula nor garen. Bai. Eta noragoa zen. Nor garagu, zer garagu, arkakusok esanen digu, ezta? Bai. Euskal Herri Irratiko izarrak. Begira, ojo. Begira, Mirenek ez du erantzun, baina bai Andrea González beste eduki sortzaile bat da, euskara hutsan egiten duena ere, eta aipatu du lehen, gutxiegi entzuten zaigula, gutxiegi kasu egiten zaigula euskara hutsean edukia sortzen dugunoi, eta de hecho jarri du orain. Igual, egin beharko genuke 24 ordu espainolez eta alderatu ikustaldiekin. Eta agian horrek ere zer pentsatua eman beharko liguke. Arrazoi du Andreak, bai. Iruñe, utziko zaitugu goizeko 11ak jotzear daudelako, zu segi gaueko 10ak bitartean gozatzen, zure komunidadearekin, eta nahi duenak Twitchen eta YouTubeen
akuson, ikusgai eta entzungai. Hori da, eta zuek eta entzule guztiak gonbidatuak zaudete zuzenekotik pasatzera, eta bintzat, ongi pasatzera, eta kuku bat egitera, miren mindegiak egin duen bezala, eta nola ez, Aritz Garjon Paskualek bezala. Oraintxe bertan eginen dugu. Aio eta ongi izan, ongi Agur, agur. Zurine, Berdin. eta zuri ere entzule, bihar arte, bihar ere hemen izanen garelako. Bueno, kuadrilla, jazta, bueltatuko gara, jarriko dut musikita. Jaitsiko dut nire audio. Hau dago baxu. A ber. Hor, ongi entzuten duzu, Unai Kostrada errezeta bat egiteko gonbidatu zenezaken. Nor da Unai Kostrada? Gaur Farmagrip laranja zaporea duela. Bueno, oye, Aritz. Ni tan mal, beti laranja zukoarekin zer ikusia duen zerbait. Zer moduz kontzertuak, Aritz, kontaidazu. Ze pistatik desberdin ikusiko zen. Egia esan, nik nahiko ongi ikusten nuela, eta Unai Kostrada da, Unai Lako, bai. Nik uste nuen Lako zuela bizena. Kostrada bat egiteko, zer da kostrada bat? Bueno, pasatu nuen, beldurrita pixka bat. Fermin Muguruzaren kontzertuan, ze mugitzen zen armaia, mugitzen zen flipantea. Bide batez, nahi duzue, miren bai, ze filosofo parea, literal, nahi duzue jartzea, ze bideora, azkeneko bideoan jarri ditut klip batzuk, nola da, Fermin Muguruzaren kontzertuarenak, baina ez, a ber, baina ez, txun, baina ez guztiak, ze iruditzen zitzaidan gehiagi. A ber, orain, uzten dian. Ez dit detektatzen anek ez nau ikusiko. A ber, ez, nahi dut beste bat. Hori, orduan, baditut audio ez, bideo ezberdinak, eske barkatu, banago hemen kamerarekin, eta ezakit zergatik ez dian uzten jartzen. Bugeatuta. Lomizia, kaixo berriro! Wow, ze presiosi! Mila esker! Zuen baimenarekin hartuko dut gau pasa edarioa. Ez dut ulertzen ze pasatzen zaion honi. Gitzi... A ber, nengo dut berriz. Vale, baimendu. Eta, kamera? A ber. Orain. Ai. Tun. Hori, orduan, baditut irudiak. Ikusi nahi dituzu gero, nola da. Fermin Muguruzarenak izan zen, aukera baldin baduzu, uste dut, anoetarako hoietan, badagoela oraindikan sarrerak, a ber? Benetan, merezi du 3 orduko kontzertua. Ojo, arkakuso. Ala, Vox Pamplona, ongi etorri. Ongi etorri eta gero arte. A ber, nola blokeatu dezaket hau, ia ez dut gogoan.
Ez da. Hala. Blokeatua. Taimeautua eta baneatua. Hau nire plaza da, nire legea, eta hemen ez da fasismoa onartzen. Hala, ni pa Vox Pamplona. Ke ba, ziurrenik izango da norbait sartu dela troleatzeko, baina, bueno. Hala bada ere, hau ez da batere demokratikoa, ez da? Nire plaza da, eta nire plaza nire lagunak sartu daitezke, eta ez bazaizue gustatzen, ba, egin dezakezuen nahi duzuena. Aspertu, pikatu eta nahi duzuena. Hemendikan, musutxo bat zuentzako. Ala! Oh! Ekipo! Begira! Hemen gaudela! Kaixo tefe, zerbuz! Agertu garela naizen! Jarriko dizuet. Eta bueno, gehitu dezakezue Wikipediara. Nik ezin dut nire Wikipedia moldatu. Baina badago asko eguneratzeko. Oh! Ze guai, mila esker naiz! Mila esker. Eta bueno, orain sartzen denean The Boss, naizeko The Boss, ikusiko kontatuko digu. Ea presiorik sartu duen edo ez. Ez. Hane da oso jatorra. Me batez, bakizuen ordenan, Osea, usteet nire kanalean, behintzat, hemen Twitchen, bai, egon dela, bitan, esango nuke bitan edo hirutan, esango nuke bitan. Eta EITB-ko Twitcheko kanalean egin nuen bigarren streamingean, Erreala eta Atletiken koparen finala horretan ere egon zela. Eta berari esker, eta Maili Garmendiari esker, joan zela aurrera egia esan, arlo teoriko agoenera, edo nolabait salbatu zutela, pixkatxo bat. Zuzenekoa. Ni egon nintzen dinamizatzaile. Eta komentatzen nuen futbola, nik futbola jakin gabe, saskibaloia ikusten egongo banintz bezala, eta ojo, asmatzen nuen. Eta are gehiago, geundenean bakoitza bere etxean, ginen 9 lagun edo horrela, bakoitza kate desberdin batean ikusten, eta nik ez dut esango, eta nik ez dut esan, baina esan dezakegu grabatzen nengoen lekuan, ez egoela antenarik, orduan konexioa zen sareko konexioa, eta EITB-ek, bere kanale, Twitcheko kanalean egonda, ez zuela sarea bidez emititzeko baimenik. Orduan, pues, pentsatu. Orduan zen, jaleo, bai atera zen hain ongi, guztua eman zuela eta dena. Baina, bueno, a ber, ekipo, zer nahi duzu galdetzea, aneri? Sartuko da oraintxe. Nahi duzu zerbait galdetu. Ez dut ulertzen, zergatik jakinarazpen... banuelako behera. Esaten nuen, eskitza jakinarazpenak eguneratzen. Eta eguneratu dira, baina esken egoen behan. Ke petarda. Ai. Bueno, hori. Fermin Muguruza, anoetan, dauka kriston kartela, Ojo, ni nago zalantza, baina eski 40 euro, eta banoa osea, egon naiz hasierako kontzertuan, eta egon naiz azkenekoan, esan behar nuen Barainainen, ke digo jo Barainainen, Iruñean. Ni erregina naizenean. A ber, badago
Badaude armaiak oraindikan libre. Goiko, osea, begira. Hau da? Ui. Hau da, realearena. Eta geratzen dira hemengoak. Ez dakit asko ikusteko aukera emango duten, baina... Ui, nora joan da. Baina, omen dago nahiko ongi. A ver, Instagram... Enchufe! Enchufada! Oh, Andrea, bazoaz... Anoetara, pistan. Nik badut Iruñekorako pistan. Eta ja, hasi dira agortzen. A ber. Muguruza. Hemen. Osea, hau da, anuntzioa jarri zutena. Txen. Dala... Ui, mierda. Katxiporreta. Tela mundiala. Honekin hasi zuten kontzertua. Jarriko dut altoago. Horreitik ez dut. Bai? Jose Ramon Jauregi? Jose Ramon! Dago oso ongi egina. Kaixo, zer gertatzen da? Aizkora bat behar dut. Aspaldi utzi nuen aizkora egiteari, Fermin, Muguruza, Anoetan? Bueno, udaberrian itzuli eta bitartean eman egurra. Bale? Bale ba, eskerrik asko. Jarri zaitu txipurdita, Nik uste dut egongo dela oso ongi, oso ongi. Osea, se viene. Osea, flipante. Izango da flipantea. Bueno, hane sartzen denean emango dugu kriston sustoa zeintzuko dugu. A ber, kaixo? En fin, hori. Ze kontatu behar nizuen? TikTokera lehenigo dut. Ez banauzue jarraitzen, begira, jartzen baldin baduzue. Harridura ikurra. Uste dut, Instagram agertzen dela, Instagrama. Jartzen baduzue, berdina, baina TikTok izango duzue TikTokekoa. Probatu, norbaitek probatzen duen. YouTubeen ez du funtzionatzen, bakarrik Twitchen barkatu. Bueno, ojo, agian funtzionatzen du... A ber... YouTubeen ez. Begira, jarriko dizuet, kopiatuko dizuet, agertzen dena. Automatiko bot bat jarri du, begira. Ui, bueno, hor duzuen nire Instagrama, jaja. Zegelo doan hau. Itxaron, oraintxe nator banoan nire tabletaren bila, ze horrek emango dit independentzia gehiago. Eta, hain zuzen ere, independentzia da Nafarroak eta Euskal Herriak behar duena. Kaixo, Vox Pamplona, zer moduz? Jo, izan da Vox Pamplona baneatzea eta joatea ezagitzen bat pertsona,
Barkatu. Ui. Oye, por cierto, ikusi duzue... Andrea, hau zuri bereziki zuzendua. Batetik 10 zenbateko beharra daukazu edo sortu zaizu Osmo Pocket hori erosteko. Esaidazu egia. Erosi behar duzu, benetan. Buah, ojo, ojo. Eske super garestia da. Oso garestia. Baina egia da dela diskretoagoa. Bueno, da kamara bat, agian Andrea eta biok bezala hain frikiak ez zaretenok gai honetan. Kaixo. Kaixo! Zer moduz? Itxoinean, Gero jarraituko dugu Osmo Pocketari buruz hitz egiten kuadrilla. Aber, itxoin, Topatzea... Tan, kaixo, ane, zer moduz? Entzuten hauzu? Ez. Kaixo, Iruña. Kaixo. Txapenak induala, Kaixo. Hola. Kaixo. Kaixo. Vale. Listo. Itxoin, Jarriko zaitu la pantalla osoan, eta orain denak ikusten zaituzte. Egin horrela. Kaixo. Jendea. Kaixo. Zer modu zaude? Egu berri on! Egu berri on. Zela. Ongi, eta zu, nago pixkat azeleratua. Ja, egon ikusten, ere. Eta esaten duzu. Hain, laurden gitxitatik aurrea. Osea, ikusi duzu ere Euskal Herria erratiko konexioa, eta... Piskat, bai, hori bukatzen, bai. Oie, mil esker, jartzagatik naiz.eusen. Ena izan. Badakit. Prentsa, aipatu behar dut eta aitortu behar dut, ez dut esan, baina prentsaoar bat idatzi dudala, ala moduz, goizeko 8etan, goizeko 7etan, eta... Aiatu da. 8:30 edo horrela. Ui, likea da, No, ez dut topatzen, bai. Bai, goizo. Baina hori. Orduan, eske erabaki nuen, bueno, zuri esan izun, galdetu nizunea ere zure izena jartzarena eta guzti hori. Azkenean esan nuen, 24an bidaltzen baldin badut, pasatuko da desapertzibituta, ze 23, 24, 25, nada. Orduan erabaki nuen gaur bidaltzea. Bai. Otala eta hostien ez baiz ez tegoten. Ikusten bazu... Osea, ez prentzan, ez irratixan, ez telebiztan. Albiste gisa betetzeko aste bat aztertzen. De relleno. Egia da dela eduki bat nahiko de relleno sartezakezula, baina egia da egun batetik bestera egun hauetan zaudela superenpatxatua gauza guztiaz. Bai. Pasatuko zen pixkat desapercibido. Baina, bueno. Bai. Esan diate, pasatu diote Euskal Irratiko bati, Gorkari, berarekin kolaborazioa egiten nuela, eta esan dit, bai pasakoei eta faktoriakoi pasadiela. Ez que garai hona dia, osea, atzota erainun igual egun tristio, baina honek ere garai hona dia olako. Bai, horregatik. Así que, a ver, baina, bueno, zu zer badu zaude, Anne? Ondo? Ongi, baina, bueno, eske, ni ongi, ni lasai, ni ez naiz Euskal Herriko edabide garrantzitsu baten zuzendaria. Bueno, zer moduz dara mazu? Ondo. Bai, egunak pasatzea askar, egunak eta astiak. Baina ondo. Talde politxa dakau, lankide honak. Así que, bai, aurrea. Así que valorazio positiboa. Bai, hombre, aldaketa batzuk kostatzeia, baina nik uste ondo gabizela, eta eman bien urratsak, bai, ezinbestekuak dira, orduan, nik uste, bai. Ondo, bide honetik guazela, gero denboriak erakutziko igu, Komplejo gabe guaze, bai, zerrekin faiatzen behu, pues, atzea itxeko, eta zuzentzeko, orduan, lasaitasun horrekin. Ojo, hori oso garrantzitsua da,
Bai, eta gero bai dakauna da teknologia eta mundu oso badakizu zela une oro aldatzen dagoan. Osa bai gauza batek aldiz funtzionau eta hemendik urte erdira beste gauza bat do modan eta han ipini bizu indarrak, orduan. Hori da, ojo orain newsletterrak, osea, ja duela urte... Bai. Duela urte bete ari direla horrela, baina Andrea apuntatu ze badago txatean Andrea González ere dela eduki sortzailea, eta Andrea honetaz hitz egin behar dugu, ze uste dut badakizula zertaz ari naizen, zezuk ere Celia Casel jarraitzen duzu, eta oso fuerteki pentsatzen ari naiz, Substack olako plataforma bat erabiltzen hastea. Bai, newsletterrena. Bai, zuek nola ikusten duzu hori? Newsletterrak indarra sartzen, hor nahi dugu keripini indarra. Egisa da, azten bazea aztertzen edo kanpotik zutzen dauan batek esango newsletterrak zoze zaharkitu eusela. Ez. Lehen erabiltzen, zabe? Mailin eta, baina, keba. Baina moda handoz da, bat izan goizetan bidaltze horretan, ba ez da, jendeak lanere iristeakuan edo lanere iritsi aurretik bere emailan sartzeko txuria daka eta hortik eduki batzuk bideratzea, eta gero doze bai hori, eduki propio batzuk horretara bideratzea, o bentsat zaintzia zela komunikatuko desun horren bitxartez bai. Osa, batzuk automatikoak izan lehike, beste batzuk pixkat personalizago edo bueno, testu propio batekin, eta hori bai, aztertzen goz, nik uste dut Davide dano gozela, horretan. Bai, eta nik uste dut askotan ere fijatzen bazarete hitz egiten dut horrela, txatekoak ere hemen daudelako. Nik uste dut hainbat ikastaro egin ditudanetan, gehienetan esaten du zure marka pertsonala ez pasatzeko bakarrik sare sozialetako profiletan, ze gertatzen ari da, ez? Ba, sare sozialetatik edo sare sozialei esker ezagunak egin diren pertsona horiek nolabait fidelizatu behar dute bere markara bere jarraitzaileak. Eta ez pasatzen da, adibidez, Instagram bat batean desagertzen bada, jausten bada. Eta edo TikTok. Twitter, osea, hori da. Twitterekin pasatu da. Hori da, bai egongo dela alternatiba, baina ziurrenik aldaketa horretan ez dira zure jarraitzaile guztiak akaso berriz. Jendeak galtzen joko da. Hori da. Eta suskripzioak inda pasatzen den bezala, zu komunidadia indartzeko egiten dezu ere bai, eta hori newsletter propixo bat etxia da eurentzako ere gertu edukitzea, fidelizatzea. Orduan bai, nik uste ez da moda kontua oze, baina bai, funtzionatzen duela eta arreta dozela jendea jartzen. Bai, eta aukera ematen dizu ere pixka bat nolabait pertsonalizatzeko. Bai, oso eduki nahi dezu, izatia eguneko destakatuak, asteko elkarrizketa nagusiak, asteko edukiak, gero ere bai, beste Davide batzutan bai, podcast moduko bat edo egiten, tiene 6 minutos al día, eta hor eduki danak laburbiltzea. Jo, bada lana, hor laburbiltzea. Bai. Nik ezengo nuke, nire izango zen. Eta gero, hori, ja kasetaritza lanak ere bestera batea bilakatzen. Osa, bai, albisteak idazti ere bai, baina baita ere horrelako edukiak sortzea, orduan, ordo aldaketa nagusi. Claro, zuek ere podcasten kontuarekin, badago naiz irratia, eta horretar. Naiz irratian barne biltzen dira. Hori da, eta gero doze bai, eduki konkretu batea juteko ez dakit hor publikoa gehiago erakartzen dezulako edo publikoa gehiago engantzatzen dalako, baina eukitzi ere bai. Ez di etiketak, baina bai tema nagusixak, izan leikena migrazioa, lehen sektore izan leike arrantzak iso zehaztu ezkeo, kirol konkretu bat, horrekin arrauna izan leike, arraunakin adibidez udan bai egin deu, uda osuan, asteazkenero arraunai lotutako saio bat, eta kristore erantzun eukin, eta ez da bakarrik arraunai egiten dezule 3 elkarrizketa, sino arrauna hartzen dezu globalki, eta hor dozen bai problematika, bai emaitzen inguruko analiziak, elkarrizketak eta hartzen dezu ja pakete bat, arraunarena, eta horrekin egiten dezu 3 hilabeteko podcast bat. Hori da, azkenean da pixkat egitea gazteleraz esaten den bezala kontenido de nicho. Hemen
Bai. Andrea Gonzálezek dio, ez da oso konbentzituta newsletterren kontuarekin. Gomendatuko, orain akoratzen, baina dos txosten batzuk, benetan, gomendatzen duenak, Eta jaukatzeko naizeko kontuekin. Aurrekoan irakurri nuen, hori, egin zen hotela nolabaiteko batzarra eta hori, eta arpidetzak eta zifrak eta horiek atera ziren, eta oso ongi, ez? Pozik zaudete. Zela? Uste dut irakurri nuela, arpidetza kopuruekin. Hombre, bai, posigoz. Ez da batzar konkretuko, nidakitxela. Bai egon da, akzionisten batzarra eta hori bai egin da. Bai, nik uste dut, arpidetzan asuntuakin eta hau oain arte lanian egon dianan meritxu ere baita jakin zeuela garaiz. Itxoin, momentu bat. Badatorrela nire ama botikeak ematera eta arratoiaren dako pila hartzera. Nahi baldin baduzu aldiezu esan? Bai, kontaiezu nik entzuten zaitut gainera. Bale. Nahi zen arpidetza sistemaia ez da oaingoa berrixa da. Eta nik uste dut aurretik lanian egon dianak bai biziala argi sistema honekiko apostu egiten. Orduan jende asko eszeptikua izan altzanean, ez? Baina, demostratu da gero gainontzeko edabide eta gainontzeko komunikabideek ere honen aldeko pausua eman deuela eta edabide batek bizirauteko bihar doala komunitate bat. Bai, nik uste dut komunitatearen kontzeptua dela oso garrantzitsua eta are gehiago Euskal Herrian, adibidez guk hori ikusten dugu euskaraz edukia sortze dugunok, ja ezakigula zer egin, gu entzunarazteko eta benetan euskarazko komunitate hori beharrezkoa dela plazaratzeko. Ezakit nola azaldu. Itxoin, momentu bat. Hemen Euskal Herrianek gauza asko india komunitatea esker eta hori giltza izan da eta giltza izaten jarraitxukeu. Edabideen kasuan gara komunitatea esker sortu zen egin itxi zanean, baina gero bihar zen beste urrats bat, baina handi batek internetak ekarri zuelako kazetaritza baloratzearen gainbehera, edo behintzat dena doan zala sinestaraztera, eta gero horri buelte ematia, nik uste oso zaila izan zela eta zaila dagoala izaten, ez? Orain batematik konbentzitzia, albiste bat irakurtzeko hilabetean arpidetza sistema bat kontratatu behar doala, gainti ere gaitza izaten da, baina egisa da zuk negozio eredu bati behiratu behar balin bari oso, espazia putzu horretara salto etxe, ja ongo zehala beste eremu batzuetako akordioen baldintzan eta espazio nahi hon, nahi bezu izan independentzia eta inon menpe esozen zehose, zure komunitatea eskerrik bizu aurrean. Bueno, uste nuen, etorriko zela nire ama, baina ezakit bidalidean, astensorean, etzen igotzen. A ber, Andreak dio, bai, ni beha dauz komunitatearen kontuarekin, baina ezakit sentsazioa daukat geroz eta individualistauak gan enean komunitate eta pertenentzia sentimentua galtzen dabilela, guztiz dauz. Bai, eta hori bai da, nik uste danok kezkatuta edo kezkaz hartzen duen gauza bat. Egisa da, oaingo gizartiak eta duela 20 urteko implikazio militantzia hori ez da bala. Hala ere ez du gutxi etxi bihar oaingo gaztiak, eta nik uste badozela, auspotzen badauala hor gazte batzuk, eta horrei ere, igual ez izango lehen bezain besteko militanteak, baina badak esen hori, eta horrei esker ingo dugu aurrea. Egisa da, ikustezula herri baten dinamikai ere begiratuta, beti do kezka bat, arrauntaldian horre jubilatzen dianean zinek eraman dugu. Ez da, inor. Hori da. Txosnetan, batez ere sukaldian egoten dian, horre juten dianean, zein ongo da bokaioak eta repartitzen. Eta hor badok kezka bat, baina gero egisa da, puntu batea jatzen dela, eta guk hemen mutruzun... Begira dago, Ane. Bueno, txat. Kaixo, Ane. Kaixo. Hau da nire ama, abildua Lurdes Arretxe. Bai.
Eskuminak, Eskuminak. begira. Kaixo, Kaixo, zer moduz? zuzela. Pues hemen gauza batzuk ekartzen. Oso ondo, de visita. Bai, bueno, ala, agur. Gero arte. Ikusten zuen bezala, hau da, familian bezala. Entzugo zaizu dena, Eta ikusi, bai, Eta ikusi ere bai, zuk bai, baina jendeak ez. Ah, vale. Zen beste bat. Eta ez du zai telefonoa, egongo nahi zirikita, ez? Ez baduzu pues, biu bat gehiago, Lourdes, oso ongi. Eta behar dut kartera, tarjeta. Baina bidali dizut. Ja, pero eske astu zai, ketxea. Orain txenator, eske botika batzuk hartu behar dizkit, eta... Baina, bueno, esan du Andrea hori da guztiz ados. Eta adibidez Andrea dabil Klaken. Ez baduzu ezagutzen, Klak gazte proiektu komunikatiboa da, jarraitu sareetan, lanitzera egiten dutelako Andrea eta lagunek. Eta esaten abana, mutrikune osan kezka bat du elkarte guztiekin. Eta futbol taldian ere basoan kezka bat, baina gazte batzuk sartu dira. Eta horrek berriz bizi berritzen doz, ordua, bueno, nik uste egoera txarrenetan ipintzen bada beti ongo gehala negatibo pentsatzen, baina gero badozela batzuk edo talde bat pixu hori edo salma hori bizkar gainean hartu eta horregatatzen duenak horrela. Etorriko, ja. Nik esperantzia daka. Hala, agurane. Eta agurtxat, agurtotxat. Agur kuadrilla. Gero arte. Alda botatzeko? Alda botatzeko? Ez, zuk hartzeko txokolateak. Erosi nuen Ibairen advent kalendar, eguberritako kalendarra zozketengatik, bakarrik. Ze txokolatea probatu nuen eta ez zitzaidan gustatu. Ze niri bakarrik beltza gustatzen zait. Pues hori, esperantza pixkat euki behar dela, gazter izan ere. Emango zako la vueltia, nola edo ala nik uste dut komunidade... Euskal Herria espalin baro komunidade batek zaleratuta, pues... Bai, literal. Eta iruditzen zait oso klabe garrantzitsua jo duzula edo aipatu duzula, eta da aipatu duzunean albiste batengatik ordaintzarena ze badirudi hemen non dago muga militantzia hutsa izateari espazio batzuk, seguri gertatzen zaigu eduki sortzaile bezala, badirudi euskara hutsean sortzagatik dena egin behar dugula doan. Eta gure lanak ez duela... Hori ikutu zuzuk meloi bat. Zabatxu zago izut. Eta dena egin behar dugula euskararengatik, euskaraz, eta gu superpozik, baina kontua da gure lanak baduela balio bat. Eta, orain, hemendikan agian heiterismo pilo bat sartuko zait, baina beste sormen prozesu ezberdinen bidez dauden produktuengatik, izan bakarrizketak, izan antzeslanak, izan kontzertuak, ordaintzen baldin baduzu, sareko edukia sarean egoteagatik ez da doakoa. Ere badu bere balioa. Eta jazta. Baina zidia podcast batzuk ere, batez ere estatu espainolian, plataforma, Netflix eta horrelako moduko plataformaen bitartez egiten, eta bertan arpidetut egon bizu, nahi badezu entzun, batzuk dira, nahi badezu entzun osorik, beste batzuk pare bat egun lehenu entzun nahi badezu, eta bai. Ez esan behar zenuen. Ez, euskara, egisa da, oaingo, hartzu esan gau. Edabideen ematen dian diru laguntzak nola dozen konfiguratuta eta bar, dozela baldintza batzuk, euskarazko albiste danak, izan erreportaje honena edo albiste soil bat, ezin dezula itxita arpidedunentzat soilik propio eskaini. Ez,
Eta hori nahi noa esan, askotan ematen ala euskeraz, pues, dana gratis izan behar dela, eta dos baldintza batzuk hori derrigortzen dauenak. Pues, horrek hola dia, eta... Bai, osea, justo ez nuen esaten horregatik, baizik eta lanaren balio, osea, euskeraz egiten den lan hori baloratzea ere. Osea, baina guri pasatzen hori da. Reportaje hon bat, eta ezin dugu ipinik giltzaken, guk baloria emate iseu, ba ordu asko edo esfortzu asko kostatu dira. Edo primizia. Edo primiziak, horrek giltza, behintzat gure komunidadiai eman aukeria eurak irakurtzeko, eta baita ere gero, da bai, artidedun gehiago engaintzatzeko formula bat ere badala, baina hori euskerako edukiakin ezin dugu. Eta pena... Ez guk eta ezinok, bai. Bozento taldia berdin, bai, ezin dugu. Claro, hor kontua da, Bozento taldearentzat euskara ez dela enklabea. Ja, baina, sekuleste izango, horrela. Ja, egia da. Baina, bueno, ja, utziko alde batera gai hauek, esartu dugula hor... Asko gustatzen zaigu honetaz hitz egitea, eta elkartzen garenean honetaz asko hitz egiten dugu. Baina, bueno, guazen benetan edo gehiago gustoko dugunaz hitz egitera emakume kirola, zane? Orain, jarraitzen duzu konektatuta edo pixkat gehiago deskonektatu duzula uste duzu? Kirola, adibidez futbola, izan emakume izan gizon, ez detela ikusi partido bat, azkena idatzi behar izan oanetik, izango da. Bai, kopako kanporaketa batzuk lan egin behar izan oala, eta gurasoen etxean ikusi, ordutik, eta gaina parte eskazak izan zian, pues, como para ver. Eta pelota gozesta, bai, ikustet, atzo ikusi noan pelota partidua, bestian ere bai, Mari Eskurren Artolak irauli zeuen marka aiua, emakumezkoen lauterdiko final ere bai. Bai, ikustet, eskubaloia bain dali jabete, zoze ikustet, bai. Eta Gernikan ego bai, xastelen ero, así que. Zoze, bai, inoize nahi desengain. Osa, saskibaloia ere? Saskibaloia ez dut ikusi. Pues hortzazu Gernika, Ja, hortxe bai. Eta ojo, oso talde interesgarria okate. Ondo da, bai. Ez bera, jutere Gernika azteleretan zestado. Eta oso gazteak gainera. Baina, Bai. bueno. Ez dakit txatean, baldin baduzue galderarik, ez dudala esan, baina baldin baduzue galderarik anerendako, jarri, eta egingo dizkiot, ni izango naiz hemen bideratzailea. Ez dakit anek irakurtzen ari dituen YouTube eta Twitcheko... Lehen hona YouTubeen, baina zela bikoiztu etxezan, kendu inet. Bueno, alde nahi pini audixuak kendu. Hori da. Baina, bueno, bestela nik irakurriko dizkizut eta listo. Aurrekoan galdetu nizun, ikusi duzu azkenean dokumentala? Ez dut ikusi ez. Ez dut eukiazti, ez dut ikusi. Ikusi nuen Aitana Bonbatina Movistarren dagoena, hori bai. Hori udazkenean ikusi nuen. Bai, bueno, ikusleen dako, ari gara Netflixen dagoen dokumental batetaz, dela Espainiar Estatuko selekzioan munduko txapelketa irabazi zuenean gertatutakoaz jasotzen duen dokumental horretaz. Ez dakit nola ditzen den? A ber. Se acabó, Bai, se acabó... No sé qué, de las campeonas. Diario de las campeonas. Diario de las campeonas. Begira, zuk ez duzu ikusiko, baina agian jarriko dut trailerra, jendeak jakiteko zertaz doan. Pixkat irakurri izanen duzu honen inguruan. Bai. Eta klip batzuk ikusi bai. Bale, pues ikusiko dugu trailerra. Bale, orduan. Zu egongo zara... entzuten ari zaitugu, bale? Ari zara jartzen zu ere trailerra? Ez. Vale. Email bat erantzuten hau. Bueno, orain ez zaizu ikusten. Eta jarriko dugu trailerra, ja. Tampoco sabe la historia real de todo lo que pasó. Para mí era un grupo roto. Parecía que teníamos que ganar para joder a las otras.
hemos vivido y peleado cada balón dentro y fuera del campo. Fuimos campeonas también para poder ser escuchadas, aunque La federación no tomó todo como un ataque y fue a por nosotras. no apostaban por nosotras. Es la rebelión en la selección femenina de Ni fútbol. les importábamos. Una pataleta de 15 con perdón niñatas. Después de tanto trabajo, se iba a desatar la guerra. Fue espontáneo. Rubiales no se va a dejar someter a un chantaje mutuo. La federación tenía el fútbol femenino porque lo tenía que tener. Eufórico. Todo el mundo habla del mismo tema. Y con sentido. Ahí sí que sentí indignación. No voy a dimitir. Sentí tanta rabia por dentro. Hemos vivido todo. Al principio, que no éramos una mierda, hasta ser campeonas del mundo, sufrir algo que jamás nos hubiéramos imaginado y seguir ahí. Y dije, se acabó. Ai, a ber, Ane, itxaron, oraintxe dator. Ze klip ikusi dituzu? Entzuten zaitut, Zer esan duzu? Ea ze klip ikusi dituzun dokumentaletik edo zer jakin duzu? Ez, trailerreko, hartzen diana, Jenny Hermoso, Alexia Putellas eta Irene Paredesenak, esen bat. Eta hori, zela mundial bat irabaztiak berez euki behar doan reperkusio ondana, zela zapusten da Rubialesen jarreran txio, eta gero hauek usartzen dialako itzalian zauan dana salatzera. Eta niretzat pena hundixena da, pena hundixena da berriz ere gizon batek bere ganatu zoala foku guztiak, eta emakume batzuk egindako lan bat zapustu zoala, zimaz. Berriz ere gizon batek. Bai, literal, eski izan zen hori, eta gainerako gero ere berrestea horretan. Bai, eta gero emakume hau salatu zeuen jasarpen dana, eta ala ere ukitzia atzetik hainbeste kritika, eta beste, hau estatu batuetan pasauko bazan, estatu batuak irabazten behu mundial bat ola, eta hau dana pasatzen baldin bara, aldeko jende gehiago eukiko zeuen, Espainian eduki deuena baino, iruditzen zate, eta ezin da igual ezin da konpara, ozean emakumezkoen futbolak dakan magnitudia edo apresioa, eta hemen dauana oso diferentziak dira. Ja, bai, egia da, eta hor nik uste dut ere ikusi aldela, aipatu duzula nola da, estatu batuetako alderaketa horrekin, nola baita esatearren, gimnasian gertatutako arekin, Larry Nassar doktorearen erasoekin, itxaron, ama, toma. ¿Te la dejo en el buzón? No, me tienes que volverlo así. Bueno, vale. Vale, agur. Ya está, barkatu, Ez hori, ezagutu zenean, behin publiko egin zenean, zegia da urte luzez egon zela oso modu pribatuan eramaten gimnasiako asoziazioak ere horrela erabakizuelako, baina behin publiko egin zenean, bai, nola da, jendea jarri zela besten, Esan egon hainbeste reperkusio esaten que son unas niñatas, beste sinesgarritasun bat ematen diozu, kasu honetan, joko olimpikotan dana irabazi doan bati, eta hemen mundiala irabazi duen batzui, bestioz ematen sinesgarritasunek, eta jende asko ipin izan Rubialesen alde, danean personaje bat, da banean zikinduta, eta nik hori iruditzat, ulergaitzena, eta ulergaitzago are ulergaitzago, oaindio ere horrek dakarren, oaindio horrekin Espainiako selekzioa eta Liga F, eta hemen Euskal Herriko igual hemen ez hainbeste, baina Espainian dauan mogitzen dauana haren erreakzioan burbujia edo latua oaindik ere arrasatzen du.
Bueno. Antxe ere Montse Tomek ez selekzionatzea, Irene Paredes, Jenny Hermoso eta Alexia Putellas, esango jazu kasualidadia, bai, izan lehike. Batek bineuk, ez dakitxe. Baina irurak alda bate selekzionatzea, ja Irenek bi partido Bartzakin jokatuta zabanean, Alexia ere jokatzen zaban. Igual ez, baina zaututago keredakin ze pasauzar, eta keredakin pasauzan geroztik, bere bokete esan jun selekzioa, batzuk esango dugu, pues ja bere bukaeran zabala izan leike hori ere, baina adibide asko, hola funtzionatzen duela Espainiako instituzio askok, eta baina ere, nik uste argi dagoela. Beste aldian hori Patri Jarroia bueltatu dela eta gauza batzuk soluzionatu diala. Baina Espainiako federazioango da zekin duta, baina ere berriz presidente bat, diru faltzukerian eta iruzurkerian, goraino zekin duta zen pertsona gobernatzen bali mareue, eta dianian 60 urteko gizonak, ez dut esan nahi 60 urteko gizondanak kolakoa dianik, baina zirku horretan sartuta dozen asko, matxistak eta... matxista puros y duros dia, eta seguramente eskuminekuak, eta horrek dakarren olatu dana, beti izango da jasarpenan olatua, eta evoluzionatzia oztopo gexoa jarriko dixuenak. Eta nik uste dut aipatu duzu Montse Tome, eta agian kasualitatea ez dakit, nik uste dut asko erakusten dela, edo pertsona batek asko erakusten duela komunikatzeko eta gauzak azaltzeko moduan. Eta hartu daiteke gauza kasualitatea. Hasteko nik kasualitateetan ez dut sinisten, baina egia da bere komunikatzeko moduak gogora ekartzen dituela edo dizkigutela bildaren moduak ere. Bai, ni ez ezautzen Montse Tome asko, baina egisa da entzuneten prentzaurreko guztietan, beti izan diala polemikoak. Ez dakit, zaila izan behar doain bertan Montse Tomen papera, Claro, ez da... O igual ez da zaila eta benetan sinisten dugu beha egiten dagoana bideo nadala, ez dakit, baina oso zaila iruditza. Bai, ez nik uste dut ez dela frente bakarra, ez da prentsaren aurrean agertzearena, eta taldea baizik eta ere izango da goikoen eta zuzendaritzaren Bai, horregongo presio batzuk eta interesak. Ez da kasualitatea... Baina, bere eskudu bai, kargu bat dimititzia, hori da. Horretxo ez edet, ez pareu dimititzen, se supone gustora dagoala. Orduan, ez dakit, oso zaila iruditezat bere papera, tematezan bideratu zala, niko hori ikusi noa mentzat, tematezan bideratu zala, batzuk hori Patri Jarrota hauek bueltau zian, baina duele hilabete batzuk azken konbokatoiak, susmagarrixak izan zian, eta izan zeiken kasualidadi izatea, baina justu Irene, Alexia eta Jenny eseotia deialdi baten ibilak alda batea. Eta justo lehenengo deialdia dokumentala aurkeztu zenetik, edo estrenetu zenetik. Behau. Así que ikusi beharko dugu, horrelako kasuak, hau izan zelako final horretan eta kamera guztien aurrean. Baina begira, Saskibaloian Espainiako selekzionadore izan zen Lukas Mondelorekin ere gertatu zena. Baditugu behintzat, que se sepa, 3 jokalari uko egin ziotenak Espainiako selekzioan egoteari. Batzuk publikoki agertu dira, adibidez Laura Nichols ez du oso argi esan zergatikan uko egin zion. De hecho, orain dago Eskubaloia jolasten. Bazenekien. Yes. Esa señora, txat, niko goratzen dut, ama... egin behar dut konfesio. Ez dut egingo konfesio, kontatuko dut beste modu bat. Egingo dut konfesioa. Ni behin deitu ninduten Espainiako selekzioarekin entrenatzera joateko, ni ez dut partidorik jolastu, eta prestaketa horretan bagenituen hainbat partido. Gu deialdian geundenak banatu gintuzten bi taldetan, ze uste dut geundela 21 nerabe 15 urtekoak, laugarren DBH geunden. Eta batek jolastu zuen juniorretako
onenen kontra, Katalunia mailako juniorren kontra edo selekzioaren kontra, ez dut gogoan. Eta besteok jokatu genuen siglo XXI-koen kontra. Siglo XXI zen centro de alto rendimiento batean zegoen saskibaloi talde bat hartzen zituenak pues, errendimendu alteko Espainiar estatuko jokalari onenak. Eta bazeuden gure adinekoak, de hecho nafar bat zegoen bertan, nirekin selekzioan zegoena, Amaia Gaztamintza, eta baina guk jolastu genuen zaharren, osea, urrengo urtekoen 2 urte zaharragoak ziren, pues, Torrensen aurka, Laura Nichols, guzti hauen kontra. Eta gogoratzen naiz, tokatu zitzaidala Laura Nichols defenditzea. Esa era todo fibra, baina indar bat, eta nik esaten, yo aquí que pinto. Que cuadro. Ordan esan nuen, ez dut, osea, nik ez dut agian saskiratzerik sartuko, edo egingo. Baina berak ez du reboterik hartuko. Eta ojo, lortu nuen, ez zituen hainbeste hartu. Batzu bai, hainbeste. Batzuk bai, ezinezkoa zen. Osea, ninen torren, en plan, entre mareatzen ibiltzen nintzela, nengoela anemia, kriston anemia batekin, ze gero egin zizkiaten analiziak etxeran bueltan eta kasi ingresatu behar ninduten. Osea, Espainiar selekzioko medikuari esker, jakin genuen. Osea, esan zigun, bueno, osea, mareatzen ari zara pilo bat, enik ezin dizute zer eman, ze etzara lehenago gurekin egon, orduan ez da kizkitzure analiziak, eta orduan bueltatzen zarenean, joan medikura. Eta hori, ojo. Ojo. Batzuk onak doz. Bai. Baina, bueno, bai. Eta, ane, orain hasiko gara, bueno, zurekin bukatuta, hasiko gara pixkat eguneko albisteak errepasatzen, baina zuretzat zeintzuk izango liratezke zure urteko 3 albisteak edo 3 gertakari nagusienak. Zuretzako, Ez du esan nahi, ez nago galdetzen mundu mailan, nago galdetzen Ane Urkirian sola nire lagunari, ez naizeko zuzendariari. Bat Pau Etxaniten brontzea, Olimpiar Jokotan. Hostia, gixo... Adibidez, niretzako bat, badakizu zein izan den. Nafarroak ja dituela trafikoko eskumenak, ofizialki. Hori niretzat bat. Bai. Jo, eta gixo ez daki ba. Gixo impactau dienak. Gero, beste bat, hola, bote prontoan izango zen egon diren salaketa pilo... Bueno, errejonenatik abiatuta eta dianak. Niretzat akaso horrela bai, hori, baina gero nola sortu diren kontuak, eta bereziki, ja kiroleta edo kirolez hitz egin dugula, Gernikan gertatutakoa, Mario Lopezen. Hori, aurten izan da? Edo aurreko urte bukaeran. Aurreko urte bukaeran izan zen hori. Bai, zegoentxe manifestazioin zuen urte bete pasatzen zala. Pues orduan bai. Eta abenduan izan zen, eta gero epaiketa izango da urtarrilean. Urtarriak 14. Gainera, urte esente, ez? Eskatu bai, fiskalak eskatu bai. Bai, argidaketela Pau Etxaniz eta errejonen ostian etorri da salaketa guzti hauek. Eta geixo ez dakit da. Joder. Ez dakit geixo. Bueno, ya está. Osa, albiste txiki asko, baina txola markatu dienak, esango nazioartean azako gauza pasatu, Trump, Siria, Dana. Egunero Palestina pasatzen dagoena, dana, baina horrek niri ez die markau ez dakit. Hauek bai.
Mila eskeran, txatean ezakit zeo zer galdetu nahi dio zuen, ez dute ezer galdetu, así que ez dute zalantzarik, ez dute probestu nahi hemen aurrean izatearen sortea, baina bukatzeko ezagutzen duzu, taroka. Da bertso joko, errima joko bertsoterikoa. Izan daiteke erabiltza sormena lantzeko, bertxotan ibiltzeko. Sormena lantzeko nik oso ongi, baina erriman eta bertxotan ni naiz oso traketxa. Baina tarota botatzen, pues moldatzen naiz. Orduan, proposatzen dizut, topatu behar dudala. Tirada egiteko. Erantzuna izango da bai edo ezekoa. A ber, tarota. Tutututzu. 21. Orduan, zuk egin dezakezu esan altuan edo ez, eta nik banatuko eta bidali behar dizkiazu niri energiak, kartak. Zer itxulertzen hau, A ber, zuk pentsatu behar duzu galdera batean, erantzuna izan behar duela bai edo ez. Pua. Ez, bihar eguzki egingo du. Osea, adibide simple bat, jartzarren. Eta orduan, behin pentsatzen duzula, horretan pentsatu eta bidali behar didazu galdera ona. Eta orduan, nik nahasiko... Horra, baina zela horra, oza, WhatsApp, botain biet. Ez, hola. Osea, nahi baldin baduzu esan altuan, pues, lujo, pero... Ez, bale. Kontzentratu eta ja, uste duzunean, hemen jarri dela, esan, jazta. Eone? Joder. Bai, ni kontzentratuko naiz bitartean. Eta 2 ordu egingo ditugu, gutxi barru. Edo 2 ordu egin ditugu ja. A ver. Ez, minutu bat baino gutxiago. Vale, listo. Listo? Vale. Bai. Orduan, nahi duzu banatzea edo ez? Bai. Esan ja, Ja. Nahi duzu, hemen bekoa edo goikoa? Goikoa. Osea, hemen goa. Vale. Orku, bai. Vale, orduan erantzuna izango doa, bai edo ez. Nola egingo dudan ezagit, pero... Agertu da, hau. Vale. Bai, vale. Agertzen da, nola baita esatearren, pertsona bat, argian, izan daiteke argian murgilduta, edota lainoan. Bai. Orduan, 13 eta da harriak familiakoa. Horrek esan nahi... urreak. Harriak familiakoa mundu materialarekin du zerikusia. Ezakit hortik doan, zure galderaren ingurukoa. Bai. Filosofiatzen azitxea zara ja. Egia da ez dela arkano nagusi bat. Orduan ez dauka hainbesteko indarrik. Orduan, hartu behar da con pinzas, vale? Da arkano txikiak, harrien familiakoa, eta da 13. azken aurrekoa. Ojo! Erregina! Eta badu zerikusia, eta hemen agertzen diren errimak, dira bizitza, udaberria eta eskuetan. Osea, izango dela argia, ez da lainoa, da argia. Orduan, hau da jartzen duena. Badakizu lan ordainduaren eta ordaindu gabearen arteko oreka mantentzen. Zaindu nahi duzuna, zaintzeko denbora hartzen duzu. Eta lanpostuko orduak bezain garrantzitsuak dira etxeko garbiketari edo militantziari eskainitakoak. Ez da zer ikusirik, Osea... Zuk, eman buelta bat. Eman buelta bat. Vale. Militantziare izan daiteke etxeko kontuak. Bai. Orduan, orain kenduko diot energia. Nahi diozu beste zer galdetu? Nik? Bai. Ez, porque kostauzat bat pentsatzia eta... Nik egingo dut.
elkartuko gara urtarrilean edo otsailean. Ane Urkirian sola, txit agurgarria eta biok fisikoki bazkaltzeko eta rajak eta raja ibiltzeko beste inork entzun gabe. Osa, beste inork hemen zuzenean gaudelako. Esan ja. Ja. Banatuko dut? Ez. Hau. Eta da? Bueno, da arkano txikia ere, ojo. Pues badago bazkariko gauza bat balitz bezala. Bai, kopia. Kopa bat, esku bat. A ber zer esaten digun. 14... Erregea! Oie, atera zaizulen erregina eta orain erregea. Horre. Sorkuntza, sutsu eta edertasun dira errimak. Eta ez dago zalantzarik, zeu zara taldeko liderra. Badakizu denen asmoak helburu komun bakarrerantz bideratzen eta denek miresten dute zure karisma hori. Akzioa zara, orduan akzioa garenez, elkartuko gara. Bai, pini eguna. Bueno, hori gero izango dugu. Baina hori, mila esker. Ane, hemendikan pasatzearren, tartetxo bat ateratzearren. Ez dakit oporretan zauden, lanean zauden. Berez, ja gaurtik aurrera opor txikixak, baina... Baina, zer dira oporrak zuzendari izan da? Hotxe noi jasotzen gauzak, madre mia. Eta gero dakat, urrengo aste artean publikatzeu Laso Mari Eskurrenakin egindako elkarrizketa bat, eta hori txukun du diate bai. Bueno, bai, etxetik eta lasaitasun osoz. Topera. Mila esker pasatzearren eta urrengoan, fizikoki egoten garenean, urtarrian edo txaian. Elkar bezarkatuko dugu. Bale? Bai, animo. Dio 10 orduan. Mila esker. Eta pasatu mundu guztia, eta bidali mezu bat. Pasatu bertzarete eta jarri behar duzu txatean. Gero gabaz igual pasako nahi. Ane is the boss. Our boss. En fin, mila esker, Ane. Agur. Bueno, kuadrilla, oie, ze ongi ez? Eski horrelako lagunak izatea. Eta denetatik hitz egiteko aukera izatea. Ez un lujo! Orain hasiko gara... Andrea, pixkatzaia da ulertzeko arkanuena, ja, literal. Eta bai edo ezetza egiteko oso txarra. Baina, bueno. Zesan behar nizuen. A ber... Tun. Harinez musikak jartzen. Zesan behar nizuen, begiratu behar dut emaila momentutxo batean. Ez du inork erantzun, nork erantzungo dizu, arkakuso. Uste dut berrian, guazen albisteak ikustera, begira. Hasi ya de paso. Nice.eus berria.eus argia.eus eta jarriko dut Nafarroakoa Noticias de Navarra. A ber, guazen ikustera. Hasten gara fuerte. Dena den, lehen, Andrea, egon garela hitz egiten. Kamerarena. Bueno, ez da ingarestitxa, nire oingoak ere, antzerakoa balio zuen.
aukera ematen du beste, osea, bere propioa ez den mikrofonoa akoplatzeko, suposatzen dut baietz, ez? A ber. Bai, eske, begira, nola da, digi... Eske jagoa, laua, baina laua bai izango dela, itxoen, jarriko da. Laua bai, baina laua da, a ver, digi, productos portátiles. Hau, blogs. Eske da, hau, erosi nahi duguna. Eske, 898 euro, hainbeste kostatu zitzaizun. Ze kamerarekin grabatzen duzuzuk? Nik 3. Hori jartzen du hemen. Eske badago, bat dena... begira, hau. Zuk ikusi zenuena, agian... Hau, eske badaude ezberdinak. Ez, baina hau da... Baina hau da, guk nahi duguna da hau. Eta badago pack bat, pack para creadores. Hau da. Eta hau da balio duna 679. Hau ikusiko zenuen, ez? Datorrela... kamerarekin, transmisio, osea, mikroa, empuñadura con batería, bolsa de transporte, mini trípode eta objetivo gran angular. Es que da super cookia, a ver. Begira, hor dago merkeago. Baina, niri esan diatena erostea hau. El pack para creadores. Ze arrunta ez dakar, se supone que zorrerik ez ezer, Andrea. Es que gainera da diskretilloagoa. O sea, una kakarruta de... O sea, esan nahi dut, tamainaz. Kamera eta grabatzen du super ongi. Eta gainera estabilizadorearekin. Osea, eske egia da oso ongi dagoela. Eta hori, baina... 679 eta hemen 670. Osea, el pack para creadores. Eske egin bala, ojo. Es que estabilizadore on batek, Wallapopen. Pues a ver, sortea duzun. Una cámara de bolsillo estabilizada que pone un potente sistema de imágenes en la palma de tu mano. Presentamos DJI Osmo Pocket 3. Con su renovado sensor de 1 pulgada, consigue tomas cinematográficas con facilidad. Es perfecta para cuando quieras. También te digo, lo de tomas cinematográficas, hori jartzen dute beti. Y es mentira. Quieres vivir esos momentos un poco más y saborear cada segundo. Su avanzado sistema... Kontua da hori, baduela estabilizadorea eta dela menos engorroso egoteko horrela zeni. Muguruzaren kontzertuan, pues egon nintzen horrela eta zen como, a ver, señora. Oye, pues Andrea, kontatu, ea dagoen. Permite grabar sonido inmersivo. Empieza a grabar en cuanto te llegue la inspiración.
inspiración. Encuadra todo lo que quieras con un giro rápido y sencillo. Conéctala a DJI Mic 2 para capturar un audio nítido. Pon el foco en lo que más te gusta. Qué poéticos. Ponle foco en lo que te gusta. Eta hor enfokatzen da. Con un diseño Vertikala ez por dut ikusi. Pocket 3 ofrece a todo el mundo el poder de crear. Bueno, a casi todo el mundo. Se puede cargar rápidamente del 0 al 80% en solo 16 minutos, para que nunca te pierdas las tomas que más te importan. Muestra tus mejores movimientos de baile con un estabilizador en 3 ejes que Es que estabilizadorea, estabilizadorea da la clave. Eta hori... Bi neskak zerenian zer? tiene tus tomas estables. Es que estabilizadore on batek, ojo, Ojo. Mola mucho. Eta hori nire kamera, ez dakidala non daukada uste dut hemen. Bai, nire kamera dela, ja baditu urteak. Eta bereza blogeatzeko kamera bat. Hau da nire kameratxoa. Ja ez dakitzen bat kolpe jaso izan dituena. Baina dago zaharkituta ezin dela koplatu nola da. Mikrorik. Pero bueno, nahiko ongi grabatzen du. Osea, nik YouTubeko eduki guztia grabatzen dut honekin eta gutxi batzuk mugikorrarekin. Bale, fijatuko naiz gero. Eta hori, orduan, daukazu hemen pantalla eta pantalla atera daiteke, moldatzen daiteke zure beharretara eta ere adibidez, zuek orain ikusten ari zarete zuen burua. Orduan, pues dago oso guai. Hau. Eta nahiko kalitate handian, eta estabilizadorean ni aurrekoan nengoen grabatzen gauza bat, eta nire pultsoa ez da munduko onena. Munduko txarrena, pues hortxe egongo da. Ezakit zer egiten duan, zer ematen zaidan okerrago, nire pultsoa edo abestea. Hortxe egongo da. Eta hori. Ui. Hoi da, neria behola da. Pues hori. Eta egia da, pues aurrekoan, eta pixatzen du, Osea, eta claro, jartzen nintzen horrela kontzertuan, eta nik uste dut, que la gente diria, jende dago, pixat burutik. Es que estabilizadorea da la clave. Blessing muy fluidas y consigue ángulos únicos con funciones como Spin Shot. Una nueva función de detección facial automática te permite seguir a un objetivo fácilmente, para que te centres menos en la cámara y más en ella. Eta eski gaina jarraitzen zaitu orduan daukazu autonomia handiagoa. Jendea ikusteko, osea, grabatzeko bakarrik bazaude ere. Ze askotan ez dakit Andrea zuri gertatzen zaizun bakarrik egotearen, osea, dela movida bat eta horrek ere ematen dio dinamismo handiago bideoari mugitu alizatea eta jarraitzea. No sé, eta hau ezat, baina digi, nahi baldin baduzu kolaboratu, zuk ezakizun baina zure bi euskal youtuber gogokoenekin, hemen gaude, Andrea eta biok prest kolaboratzeko. Bueno, bagoaz. Albistea komentatzera, baina komentatu aurretik, joagonez, komunera. Eta utziko dizuet zerekin, utziko zaituzteet. Badakit zer ikusiko dugun. Guazen manken esketx onena. Txain, ez ikusteko jarriko dut. Venga, a ver, anuntzioak. Ba, Eta bitartean joango naiz nik komunera. Gurian!
Apa, ni Fermin Muguruza naiz, kantantia, idolua, liderra, ikonua, solidailua, eta arranako! Zurde, madarikatua, ez duzu inoiz ezer ulertuko! Bueno, ni musikan aspaldi hasi nintzen. Anaia Zerrena etxian hasi zen peinazoa ematen akordeoiarekin. Eta orduan nik anaia gazteana konbentzitu eta porratu sortu genuen. Nicaragua! Sandinista! Orduan zehar bideiatzen nengoela konturatu nintzen badaudela herrialde asko kantu bat merezi dutenak. Adibidez, Reykjavik, edo Trinidad y Tobago, Washington, Kazajistan, Paraguay, Kurdikistan, Rusia, Jamaika eta... Ni liante bat naiz. Gauzak nahaztea gustatzen zait. Eta harranago! Goizian esatuta pentsatzen dut, gaur ze liatuko dut. Musika estiloak. Eta de repente, triki ska, heavy punky, fandango, charanga, chalaparta, fadosado, samba triqui-trixa, blues triqui-trixa, verbena blues, triqui-charanga, esnia eta kolakau. Barkatu, kolakau ez, kakau solidarioa. Solidario, solidario, solidario. Ez Lanka sandinista! Ni diskoak ateratzea asko gustatzen zait. Baina nire espezialitatea benetan da diskoen izenak asmatzea. Eta orain nire errezeta erakutsiko ditut. Ikusi. Bolonetan euskal hitza sartu ditut, eta beste bolonetan herrialde eta hirien izenak. Orduan bukaeran sound system jarriko diogu eta kriston izena atako dugu. Bai? Ikusi. Edalontzia. Panama. Edalontzia, Panama, sound system! Beste bat. Borrokatu. Karkazillo. Borrokatu, Karkazillo, sound system, tío! Ja! Beste bat. Borrokatu. Karkazillo. Berriro ez, tío. Bueno, berdin ateratzen bada, orduan egiten dugu beste gauz bat. Jartzen diogu, DAB edo Revolution, eta orduan ja betetzen dugu dena. Geratuko ditzake, Karkazillo, DAB, Revolution, sound system, borrokatu. Eskutik egin Karkazillo, Berlin. Ni Euskal Marco Pola naiz. Euskal Herrira kanpotikan magina bat gauzak harri ditut. Adibidez, DAF musika, rap musika, sudaderak, bomberrak, pixerak, eta Chiapasetik Chiapas, segundoko azkazaleko guntuzia. Baina, lasai Euskal Herria, lasai! Zeia, zendatu zai. Abu Dhabi! Nere ilusietako bat da Euskal Orkestra Sinfonikoarekin disko bat ateratzea. Ojo. Eta egia esan izenaia pentsatuta daukat. Fermin Muguruza eta Basque Symphony Dub Revolution Sound System Orchestral Tribute of Fermin Muguruza. Fight the power! Orain Fermin Muguruza hobeto ezagutzen duzue. Fight the power! Boterea borrokatu! En la línea del frente! Ni un paso atrás! Ibeco, rezagin Juana! Agur! Mundiala da edo ez. Osea, me encanta. A ber, Lo-Fi Girl ez dut nahi. Nik nahi dut musikai. A ber. Txan. A ber, orain irakurriko zaituztet. Zer baduzu azte, ja? Bakarrik, 9 ordu eta 40 minutu geratzen zaiziegu, aprox. Zeman kitzuli beharko zen eta ez bai eseman eta literal. Gainera, super barregarria da, hashtag ez. Ze hori ere gertatzen da esango nuke askotan. Badaudela ETV bin, bai programetan eta bai posabidez bai esemanitan. ETV baten egin edo egon zitezkeen pertsona pilo bat, eta ETV bin egiten diren programa gehienak, eta eramaten duten aurrekontu gehienak, egin zitezkeen ETV baten arazorik gabe. Iruñetar autista emakume hau todoterrenoa da. Ez, todoterrenoa ez, baina Marisaltxera, bai. Eta arrunago... Bueno, egin behar dugu bermutilloa. Bermutilloa. Dio batek. Nago oso afizionatua kola freskagarrira lima edo limoiarekin. Baina pillo bat, Pillo bat. A ber.
Imeia errepasoa, imaginatu likeatzen dudala imeia. Tan. A ber, ta. Vale. Bagoaz. Entzuten duzuen musika? Idoia Pont, agian altuegi? Hortxe. Nik uste dut hortxe ongi. Vale, pues hasiko gara eguneko albisteekin. Errepasatuko ditugu Euskal Herriko prentsa nagusienak, gero etorriko gara Nafarroara, eta gero pues, ikusiko dugu telebistarekin lotutakoak. Behar dugu telebistarekin lotutako euskarazko edabide bat, edo ez dakit ezagutzen duzuen keno surti daki, eta hitz egiten dute kotilloaz, bai herrialde katalanetakoak zein Espainiar estatuko kotilloen inguruan, katalanez. Eta hori da behar duguna ere euskaraz, nik egiteko presturi batez. Baina, bueno, bagoaz, eta hasiko gara jarriko dudala horiago. Hementxe daukagu azala, gogoratu ze garrantzitsuak diren azalak. Bai, edabideetan dela papereko egunkarietako portadak bezala. Eta hemen, naizen nagusian daukagu 5 kazetari hil ditu Israelek Gazan gauez egindako erasoetan, lehen irratian entzunduanaren arabera, justo bueltan ari ziren zerbait kubritzetik eta hor erasotu dituzte. El ciclón Chido deja al desnudo el abandono de París hacia el archipiélago de Mayotte. Zuek ezagutzen zenuten, edo entzun duzue zerbait sobre el ciclón Chido. Eta archipiélago de Mayotte, non dago archipiélago hori? Mayotte. Ojo, sube a 35 fallecidos el balance del paso del ciclón. Maps. A ver. Begira. Ojo! Da! Uste dut, a ber, jarriko dugu. Baina da, Madagaskar goikaldean dagoen irla, begira. Hemen daukagu Madagaskar. I like a movie. I like a movie. I like a movie. Pelikula ba. Izen bere duela. Pues Mayotte dago hemen. Eta besteak dira Kamoreak, Moheli, eta bestea eta Marajare. Osea, hauek ulertzen dut ze horrela ikusita kanpotik daukate izen arabiarrak izango direla arabiar jatorrikoak, osea, pertenentzian. Eta Mayotte. Ze motre da Mayotte Flutes. Pues hau da Mayotte, oye, pues kriston lekua dirudi, osea, badu nola bat korala, eta badirudi dela oso menditsua. A ver. Oazen ikustera argazkia. Ondartzena. Bueno, nahiera bengo du beroa. Oazen beste... Begira, hau da politagoa, en plan más estetik. Pues ez dakit zer grabatu nahi izan duten hemen.
batzuk bainatzen. Hau. Begira karramarrotxo bat. Ezagit ikusten duzu, Bueno, baina begira, nor joango litzateken momentu honetan esaten badizuete. Baduzue hegazkin bat zuzenean joateko horra con los gastos pagados. Joago zinaketeke. Bai, ez, zergatik, nik ezakit. Esan ezakit. Ba, bueno, hor egon da. Nola da? Kontua da, hor egon dela. Tifoi bat. Zikloi bat. Tifoia ez. Zikloi bat. Eta, pues, Frantziak ez die kasu eskorik egiten ari. Bueno. Osasuna memoria. La tregua de Kalamu. Oye, hau oso interesgarria dirudi. Eta gero sedentarismoari aurre egiteko ekimena norberaren gaitasuna kontuan hartuta. Oye, ojo, Eta bueno, lehen Ane Urkirirekin egon garen ez hitz egiten Espainiar selekzioaren ingurua, pues justo. He tenido la suerte de jugar en clubes en los que me han tratado muy bien. Lucía García de Nengo. Ah, ojo, Barakaldokoa da. Honekin. Bueno, Atletiken egoteko, pues, obviamente. Mira. Pues, irakurri beharko dugu. Eta lehen Anek esan digun bezala, claro, dagoenez espreski modu berezia jarrita ezin da euskaraz izan. Etorkizuneko artefaktua. Nafarroako Naomi Klein. Chaplin Euskal Herria. Bueno. Nati Junkoren alaba eta bizitatu behar zuen presoaren testigantza. Mina eta aitortza eza dispertsioaren biktimak. Pues adibidez, hor daukagu Barainen, Karmele Solagurenen kasua. Ez gezego gorra. Bueno, goazen jarraitzera. Bueno, editoriala. Gipuzkoak 1000 urte beteko ditu 2025. El gobierno de Nafarroa prorroga hasta el próximo 30 de junio las ayudas al transporte. Jamás acusa a Netanyahu de imponer nuevas condiciones que retrasan un acuerdo en Gaza. Es que Palestinaren kontua, ojo. No, ojo ez, badakigu. Parece Gaza, Yarmouk, el infierno palestino en Siria. O sea, es que... EHU 5 urte murrizten ditu gas kontsumoa... 5 urtetan gas kontsumoaren 50% eta gasolioaren 35% murriztu du. Trump así da a tope, Trump desafía la soberanía de Panamá al plantear la devolución del canal. Pues ala, venga. Espainian nazionalitatea odolez transmititzen da. Sofia Aladam arrazakerianen aurkako militantea. Begira, hau izango da interesgarria irakurtzen.
el rey español cuestiona la crispación política. La discordia no puede ser el ruido de fondo. Bueno, si tú lo dices. ¡Ojo! ¡Me gaudé! Oye, me gaudela! ¡Gaudela portada! Oye, mila esker naiz, benetan. Jo, hau, ja irakurriko dugu, baina jarriko dizu, baldin baduzu irakurtzeko, zabaltzeko. UPV-ren leloak esaten duen moduan, eman eta zabaltzazu. Begira, zirriborro, hemen beste polifacético moduan. Propuestas para decorar la Navidad. Eta kirola. Bakarrik interesatzen zaigu, hemen ez dagoen kirola. A ber, bulego azpeitian egongo da. Delirium tremens mutrikun eta kapsula Bilbo eta Donostian. Ja, errezetak. Pentsatu nuen, galdetza zuei zer errezetak egin itzazkeen, baina komplikatua da, Ze hasteko ez dakit ongi funtzionatuko duen internetak. Baina, kirola, joango gara emakumezkoen kirola irakurtzera. Obviamente, hau. A ber, gehiago. Baina niri interesatzen zaidan, obviamente. Entrenamiento del Surne Bilbao Basket en el centro penitenciario de Basauri. Pues ez dago, saskibaloia. Venga, nahi dugu dala. Ane olaetaren erakustaldia kopara iristeko bidea erraztu dio Loitek Gernikari. Oye, ojo, hau irakurriko dugu. Gehiago. Una gran actuación de Drogan, Darich. IDK Euskotren, oye, gustatu zitzaidan, talde horrek. Talde hori. Bai, gustatu zitzaidan. Ardoi dago pixkat horrela, eta honekin hasiko gara. Ane olaetaren erakustaldia konpara iristeko bidea erraztu dio Loitek Gernika Bizkairi. Begira, adibidez, hau da, Ane olaeta eta hau da Aixa Gondela Ardoiko jokalaria, niretzatan Ardoien dagoen jokalari gogokoenetarikoa, eta ez bakarrik dituen deportiba molongiengatik, baizik eta nire gustatzen zaidalako partekatzen dugu ere zenbakia eta horre, asko egiten du. Pera, euskaraz, ez dakit ikastolara nik uste dut de ereduan ikasitakoa dela, baina nola lehen aipatu dudan siglo XXI, el centro de alto rendimiento, bera 4 urterekin bertara joan zen, eta klaro, ordutik ez du euskaraz hitz egiten jarraitzerik izan, gero egonda estatu batuetan unibertsitatean ikasten, baina orain, ulertzen du guztia, eta bai izena eman duela euskaraldian, eta badago belarri prestu bezala, aunque nik uste dut, hau bizi ere izan daiteke tarteren batez, eta Amets eta Biok dugun podcasta, gero kontatuko dugu, baina horrela mini spoiler bat eginda egingo dugu zuzeneko saio bat, eta bere izango da gure elkarrizketatuetako bat. Gero kontatuko dugu gehiago nola egingo dugu, ze klaro, gure podcasta euskaraz baldin badan, nola egingo duzue, pues gero kontatuko dizu. Eta eski izan zen brutala, ez dago hemen bideoa. A ber, jarriko dut Twitter. Ai, katxiz.
Aneolait. Oiga. Ay, que ha visto pasillo para adentro. Valiente Ane. Bide batez, granaten 8. zenbakia duena, hori da Irati Etxarri, Mendillorriko gaztea. 4 segundos. Koska! Txof! Para adentro. Olaeta. Hay que Ala. decir que se acaba. Txof! Se para con el tiempo. Bueno. 20 puntos Olaeta. Madre mía. Para Ane. Triple de Ane, no me digas. Ahí está. 23 puntos Ane Olaeta. Zegoen enchufadísima. Ane, ay, que ha visto pasillo para adentro. Valiente Ane. Ahí para Olaeta. Olaeta se queda con la grande. Para pasado. Muy bien Olaeta. A ver, tampoco es que la defiendan mucho. ¿Qué digo yo? O sea, daukazu pertsona bat super enchufatua, eta ez duzu apenas defendatzen. Para con el tiempo. Bueno. 20 puntos Olaeta. Madre mía. Para Ane. Triple de Ane, no me digas. Ahí está. Ah, 23 puntos Ane Olaeta. es que se pasa. Ane, ay, que ha visto Bueno, pasillo para adentro. Valiente Ane. gainera como Pedro por su casa, ¿eh? Olaeta se queda con la grande. Aro pasado. Muy bien Olaeta. 4 segundos. Ane lanzando de 3. Bueno. Bueno, hori, ez garela berriz ikusten. Uy. Ai, katxi porretiz. A ver. Espainian nazionalitatea odolez transmititzen da. Etorkinen alaba horrela definitzen du bere burua sare sozialetan eta izenburu horrexekin kaleratu berri du liburua. Errealitate hori bistaratzeko. Tarragonan jaioa eta Amazig jatorrikoa, a ber, zer da Amazig? Bere-berea. Osea, jatorri bere-berearra. Vale. Bere-bereak dira basamortutik ibiltzen zirenak, ez? Okerrez banago. Sistema kolonial espainolaren aurkako ahizpatasun ariketa proposatzen du. Balzenekien estatu espainolean jaiotako etorkinen seme-alaba askok ez dutela nazionalitaterik eta ondorioz ezin dutela bozkatu edo funtzionario izan? Nik uste nuen, Espainiar estatuan jaiotzen bazinen, bazenuela nazionalitatea. Eta beraien gurasoen jatorrizko hizkuntza hitz egiteko lotsa sentitzen dutela maiz. Hemen gertatu izan da. Gutxirarte. Hernaniko kulturarteko plaza feministan emandako hitzaldiaren aitzakian Safia El Adamekin barkatu izena gaizki ahoskatu badut. Eta erreguna 1985 elkartu gara eta bestelako 11 kontu azaldu dizkigu. Amazig herria Afrika iparraldeko herri indigena da, bertakoa da, bere kultura eta hizkuntza propioekin, hainbat kolonizazio eta ezabatze saiori aurre egin diena. Idazkera mantendu dugu, Tuareg tribua gure alfabetoa mantentzeaz arduratu baita, eta izugarri borrokatu da identitatea ikusarazteko. Amazig herriak oso harreman garrantzitsua du penintsularekin, izan ere Al-Andalusen garaian Amazigak izan ziren penintsulara iristen eta bertan egokitzen lehenak. Pentsa, lehen 3 mendeetan Amazigen presentzia handiagoa zen arabiarrena baino. Zer gertatu da? Arabizazioarekin Amazig populazioa ikusezin bihurtu zela. Arabira erabiltzen hasi ziren Amazigaren ordez, eta Afrika iparraldeko herrialde batzuetan seme-alabei Amazig izenak jartza ere debekatu zuten. Horregatik ez da Amazig herria ezagutzen, naiz eta hemen dagoen eta jatorria oso gertukoa den. Bueno, ez dakitzuek, nik enuen ezagutzen Amazig herria,
Eta, oie, oso elkarrizketa interesgarria. A ber... Nahi dut jakin... Nahi dut jakin... Agira hau da, neska, muy maja, ella. Ba, oso interesgarria, Mikel Urdangarinen elkarrizketa hau. La doctrina del shock, hombre! Zuek ikusi duzu dokumental hori dago oso ongi, bueno, edo liburua. Badago liburu bat, baina ere badago... nola da? Dokumental bat. Da, aintzinakoa, begira, nik baldin baduzu ikusi dezakegu gero. A ber, baitu bere urteak, osea, ez 2007an egin bat zioten elkarrizketa, a ber... Dislexia, Naomi... La doctrina del shock. Zer badu. Duela 9 urte. Es un libro de 2017. 2007. Eta 2009an egin zuten dokumental hau. Ordubete eta piko, Baina nahiko ongi dago egia esan. Osea, egiten ditu nahiko zaska asko. Bueno, izan daiteke aukera bat. Guazen aurrerago artefaktuan. Charles Chaplin zinemaren ikono jazarria eta behin gutxienez bertsotan aritutakoa. Ojo! Ojo, Charles Chaplin bertsotan. A ver... A ver, noiz etorri zen. Hementxe dugu, zesta puntan jokatzen Charles Chaplin Euskal Herrian. 31ko abuztuaren 17an Le Gazette de Bayonne egunkariak Charles Chaplin aktorea eta zinema zuzendariak Zuberoako atarratze herrira egindako bisitaren berri eman zuen bere lehen orrialdean. Pues hori orain badakigu. Charles Chaplin Euskal Herrian egon zela. Eta bertxotan egin zuela, ojo! La tregua de Kalamua. A ber, ematen badiogu itzultzera euskarara. Zer egingo du? Osea, badago katalanera itzultzeko, baina ez euskara. Monte Kalamua de Elgoibar, Guipúzcoa, la crónica publicada 2 días después de la lucha de clases. A media mañana se aclara un poco la niebla, hasta vemos algunas ráfagas de sol. Ya estamos de nuevo frente a frente con los requetés. Ahora soy yo quien inicia el diálogo. ¡Requeté! ¿Qué? ¿Hay algún navarro? Sí, casi todos. ¿Y alguno de Pamplona? Sí, muchos. ¿Os habla Goñi? ¿Quién? ¿Pepe? Sí. Aquí hay unos que te conocen y así se sucede una interminable conversación.
Más tarde, nuestros milicianos les ofrecen intercambiar la presa. Hay momentos de vacilación, les enseñamos los periódicos. Ellos contestan que todavía no ha llegado la suya. Al parecer, la tregua se fraguó porque el capitán de los requetes, Ureta, tenía un viejo amigo al otro lado, el capitán de los milicianos, Centeno. Aquella mañana de Navidad se escuchó un "no disparéis", tras el cual acordaron hacer un alto el fuego y poco a poco fueron saliendo de las trincheras. Buah. Es que... Qué fuerte, qué fuerte izan behar duen gerra batean egotea eta aurrean izatea zure laguna edo zure inguruko bat izandakoa. Ongi eraman izan zarena eta harremana izan duzuna nolabait. Egiten zait oso gogorra horretan pentsatzea. No sé, zer dira zuen. Ze uste duzu horren inguruan. A ber, berriak gaurkoan zer dakarre. Balkoiak eta terrazak altxor desiratuak bezain korapilatsuak. Ertzainak zer esantzian, itzagin ezadazu gazteleraz. Amaia Abeñadoren eta Manex Raiaren kexaren arira EAEko arartekoak gomendatu du ertzainek errespetuz joka dezatela herritarrek euskaraz hitz egiten dietenen. Hau irakurriko dugu. Alkiza. Gazteek hartu dute testigua. Alkizan egon nintzen nire lehenengo udalekutan. Flipas, Errusiak eraso masibo bat egin du Ukrainiako energia azpiegituren aurka. Klima auzien nazioarteko gobernantza eztabaidatzen ari dira Hagan. Eta Haga non dago? Haga lo que haga. Haga. Herberetan. Zer kuriosoa bandera. A ver. Rotterdam ondoan. Asko hitz egiten da Veneziaz eta nola igotzen ari den uraren altuera maila. Baina jakineko nuke Herberetan ere nola ari diren hori konpentsatzen ze. Hartu diote leku pilo bat itsasoari edo ibaiei, eske begira. Herberak eta Belgika, ez Herberak, da Herberak, da dena ura, basikamente. Ojo. Bueno, hori, ari dira klima auzien nazioarteko gobernantza. Dontzaroko festa bat presak identitatzeko mundu batean. Trump eta bankuen poza. Donald Trumpen garaipenarekin pozarren daude bankuak. Erregulatzaileek ezarri nahi zizkieten kapital eskakizunetatik libratuko direlako. Claro, eske Trump sartu da, eta izan da como irekiatea todo lo malo eta itxiatea todo lo bueno. Eta kanporatu eta itxiatea. Lau pertsona atxilotu dituzte 10 tona brontze baino gehiago lapurtzagatik bianan. 10 tona! 10 tona! Nola lapurtzen dira 10 tona?
Alaba nagusitik alaba txikira Nafarroan zehar. Garatzen hasi eta laitzen amaitu. Gero esango dute nire gurasoak zirela txistosoak, baina horiek gehiago, Bueno, alaitz izena gustoko dut. Galeretan higatu beharko naizena Ala zori gaitzeko premu izaitea Harek eman maitera betiko tzaltea Aitari galdegi También te voy a decir, kulturan denak gizonezkoak. Elisabet Perez Gazteluren analizia izan ezin. Eta Bernardo Atxagak arte ederren merituaren, Espainiak estatuaren arte ederren merituaren urrezko domina jasotu. Dago Nemo el musikal benetan. Eta zer pasatzen da Nemo el musikal horretan norbaitek testua azten badu. Dori pertsonaian bihurtuko dela, barkatu, egin behar nuen. Baduntz. Ja, beharko nituen olako efektuak. Emateko... Zinta. Zaklizut. Eta ni neu bata bestearen opari jakina eta apaindu aldo glaso gorri zirea. Bueno. Olentzero eta olentzero, opariak. Zer ekarri dizu olentzerok? Ikeako katalogo berria eta zuri jantzi hauek. Ara, bada, zoragarri zaude. Ez da rapat. Norbaitek da rapa. Ulertu duzue hau, nik ez dut ulertu. Nago oso txikia. A ber, abildu azaldieroa. Ez du ulergu. Ezakit nola egin dezakezun, baina ez dugu ulertzen. Ulertzen duzu, Nik ez. Azaltzerik baldin baduzu, pues, argakusoak eskertuko dizu. Bega, musika. Hau hartu dut bi gauzen gatik. Hitz egiten duelako STR taldearen azkeneko lanaz, oso guai dagoela eta STR niri asko gustatzen zait. Eta ojo, baraina indar bat dago tartean. Eta bestetikan, idazlea delako El Primo! Badirudien arren ez gara familia, baina horregatik esaten diogu elkarri garela lemusak. ¿Qué pasa, primo? Baina, hemen, a ver, ikusiko dugu STR. Ikusiko dugu hau, bale? Hau da STR-ren azkeneko lana. Berri zutan zentimetro batera da ez dakit nik aldetuzuk irakatxik idatzeko baimena iraungi zait zora bihatzeko
desira horri lotuta betiko. Hasi naiz zurez gainen zaborea, irudikatzen ez dakit noiz baita zuko duten, zurekin ora noa. Gravitateak ez balindarrik galduta, nora ezean biok bakarrik. Berri zutani ezin eutxi, ezin esan ezetz, bueltarik gabeko bidaia honi. Maidazu aukera zentimetro batean, arrasaltzeko. Hasi naiz zurez gainen zaborea, prestatzen nora. Gravitateak ez balindarrik galduta, nora ezean biok bakarrik. Argiak itzaltzen, argiak txaltzen, zure argiak itxuta egiten nau, gain izu hartzen, zurekin ora noa. Gravitateak ez balindarrik galduta, nora ezean biok bakarrik noa. Gravitateak ez balindarrik galduta, nora ezean biok bakarrik. Zer iruditu zaizue? Nio pilo bat gustatzen zait eta iruditzen zait talde honek asko irabazi duela, bueno, irabazi edo kriston ideia izan zela Danae taldea izatea. Osea, adibidez, nik ezagutu nuen bideo honengatik. Osea, ere agertzen dena kainakai, uste dut. Baina ez naiz gogoratzen zen STR-rena edo dupla. Agian izango zen duplarena. Dupla. Dupla ofizial. Ui, hau da berria. Ikusiko dugu gero. Hau. Zen hau? Ez. A ver. Izango zen hau. A ver. Ez dugu nahi, venga. Oie, nonga? Egunon, entzule maiteok. Benatik agurtzen zaituzte Yellow Rabion. Zortziak eta... Zein zen? A ber, zein zen? Nik uste dut izan zela dantzagaua eta gero. Agian borratu dut, A ver, jarriko dut dupla STR, a ver qué me sale.
Ez zen uste dut olatu berria. Olatu berria, puede ser? A ver. Jainakai, STR. Agian borratuko zuten? A ver. No. Agian STR-rena da. Nik esango nuke dela. Nukea, no? A ver, orain zalantzak ditut, equipo. A ver, ¿qué está pasando? Agian hau da? Bai, hau da. Bai. I'm addicted to this shit, hey. Calling lagun minak abaz burning with my kids, hey. Beti ribar ez da triste, baina ikusi ez duzuna, hain itxusia bakarrik nahi du irten. Nahi baduzu eboz gora joitzali, bihotzaren barrutik abizkantari, hey. Nahi baduzu eboz gora joitzali, bihotzaren barrutik abizkantari. Geldirik nire zuloan, zeren zai, elbidazu gerritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, naiz dantzatzeko gai berriro zai. Geldirik nire zuloan, zeren zai, elbidazu gerritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, elbidazu gerritik. La Kaini! ¿Privabilla? Claro, bai, privabilla. Privabilla, Venga, Maki. Gastu hori. Ospa garbitzea. Venga. Ahora tú, novato, te vas a salir. Listo. Nik ez dut aguantetan gehiago, Zeu zerrein mitzagu, baina ja. Ja, eta idearik. Ni beti urdinak ala bizi. Ez naiz gehiago sufritzeko gai. Zenbat min, zenbat jai, azte burudo, alkohol esplai. Beki lauza, beti super high, eta gaztaro como tiranaia. Geldirik nire zuloan, zeren zai, elbidazu gerritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, zai. Gustatu zitzaidan, ze hau da duela 4 urtekoa, eta orduan, pues, ez zegoen olakorik, orduan asko gustatu zitzaidan egia esan. A ber, ikusiko dugu argitaratu duten hau, tuplakoek. Zerekin, presio guzti honekin probatu, desegin, denaiz
Gauza bat, anepe kenduta eta anepe zati batean, oinontzekoak, euskaraz sortzen dute edukia, pregunto. Osea, iruditzen zait oso abesti potentea. Eta salatzen dutena, baina, behintzatera eman aitortza bat. Eta ez nago esaten niri ematea. Gustora bidaliko nuke horrela nengo nuke ordenagailu batekin, baina flipatzen ari naiz erabiltzea ordenagailu hori. Osea, ordenagailu hau, bale, egongo erosi izanen dutela bigarren eskukoa, baina badirudi dela Mac Pro horietako bat, ez dut uste izango dela, pero... Gustatzen zait dupla, ze bi pertsonako talde batekin ematen diote kaina asko. Bueno, hori. Badugula STR-ren erreportaje elkarrizketa El Primok idatzea. Eta oraintxe goaz, 4 pertsona atxilotu dituzte 10 tona brontze baino gehiago lapurtzagatik. Nola! Ez dugu tutorialek egingo, baina nola! Lapurtu 10 tona brontze. Lapurtutako brontzea Bilboko txatartegi batean aurkitu zuten. Txatartegiko arduraduna ikertzen ari dira. Osea, Bianatik Bilboraino, goazen ikustera zenbat dagoen. Bilbo. Venga, jarraibideak. Piano. Osea, kotxez daude 156 kilometro. Osea, oinez 120. Ah, mira. Baina kotxez 132 kilometro. Motzena 156, bai. Ojo! Nola eramaten dituzu 10 tona? Osea, 10 tona dira 10.000 kilo, ez? 10.000 kilo? Brontze. Brontze kilo bat? Brontze... Begiratu behar nuen, ea brontze kilo bat zenbat pixatzen zuen. Oso ongi arkakuso! Zenbat pixatuko du brontze kilo batek? Kilo bat? Mamatxo maitia. 3 ordu daramatzagu
Ai, ama... 3 ordu eta 5 minutu. Horrek esan nahi du geratzen zaizkigula ja 9. Ordu biak aldera erabakiko dugu, bueno, 30 minututan edo horrela, zer bazkalduko dudan. Bueno, hori, badaukagu bide hau. Berez, oinez, egun batean egongo genuke. Egun tapiko. Hau izango zen desnibel handiena izango lukena. Eta hau gutxiago esango nuke. Bai. A ver. Baina hau neguan egiteko ez da. Ze Urkiolatik pasatu behar balin baduzu. No lo veo, Pero bueno, hori, goazen jarraitzera. Lepoan hartu eta segi aurrera hori egantzuten brontzearekin. Espainiako Guardia Zibilak 4 lagun atxilotu ditu Bianako enpresa batetik 10 tona brontze baino gehiago lapurtzea egotzita. Eskiz dira 10 tona, dira kasi 11 tona! Indarra erabiliz lapurtzea eta talde kriminaleko kidea izatea egozten diete. 21 eta 34 urteko gizonak dira, Iruñan bizi ziren, Bilboko txatartegiaren arduraduna berriz ikertzen ari dira. Hogei eta 50 kilo arteko piezak ziren. Goazen ikustera. Pieza. A ver, cobre. Pieza. Zenbat kilo? 50. Baina ez da alambres de cobre. Cables de parabarrayos. Es que ez ditugu. A ver. Osea, holako gauzak, no? Entiendo. Imaginatu, ze pixua. Ze pixua. Vale. Pues hori, frontzea lapurtu zuten, nabean hormak zulatzeko erabilitako tresnak aurkitu zituzte. Segurtasun kameretako irudiak ere erabili dituzte egileak identifikatzeko. Pues hori. Nafarro. Hala! Gizon bat atxilotu dute Iruñan urruntze agindua urratzea egotzita. Agindua urratzeaz gain, biktimaren autoaren gurpilak zulatu diztu. Beste gizon bat ere atxilotu dute sexu eraso bat egitea egotzita. 38 urteko gizon bat atxilotu zuen atzo Iruñan urrentze agindu bat urratzea eta biktimaren ibilgailuaren 4 pneumatikoak zulatzen egotzita. Justizia administrazioaren kontrako delitua egin izana egotzi diote kautelazko neurri bat urratzeagatik. Eta udaltzainek 31 urteko beste gizon bat atxilotu zuten atzo Iruñeko aldezarrean sexu eraso bat egitea egotzita. Ukituak egin zizkion emakume bati 24aren gauean, suposatzen dut. 24 gauean, osea... Eske benetan, pazientzia gehiegi daukagu. Etxekonak bat. Elkarlaneko etxe bizitzak ermita gainean. Etxekonak bat kooperatiba, a ber?
Pues badu itxura interesgarria. Ertzainak zera esan zidan. Hitz egin diezadazu gazteleraz. Amaia Abendañoren eta Manex Raiaren kexaren arira, EAeko arartekoak komendatu du ertzainak errespetuz joka dezatela herritarrak euskaraz hitz egiten dietenean. ¡Qué menos! O sea, ¡qué menos! Ertzaintzak hizkuntza eskubideak urratu zizkien, euskaraz aritzea ukatu zien. Ez hori bakarrik, ertzainek euskaraz egiteko ertzainei euskaraz egiteko eskatu ostean identifikatu egin zituzten, bietako bat miatu, istiluen aurkako ertzainak bidali eta isun bana jarri. Hori salatu dute Amaia Abendañok eta Manex Raiak. Biek jarritako kexari berriki erantzun dio EAeko arartekoak. Osea, eske, nola dauden oldarraldi kristonako euskararen kontra? Impresionante. A ber, argiak zer dakarren. Peio Bazterretxa antzerkia. Tresna sozializatetik produktu kulturalizatera pasatu dira plazak eta antzerkiak. Bai, literal. Ez naiz ni eraren zae, baizik bakearen alde. Zeinek nahi duen galderaren tirada da txarturuan, aspertuko da orduan. Ez naiz ni eraren zale, baizik bakearen alde. Zeinek nahi duen galde, berari tirada lebala bat txarturuan, aspertuko da orduan. Ez naiz ni eraren zale, baizik bakearen alde. Gero, larun batean ospatuko dute... eski ez zaudete ikusten! Larun batean ospatuko dute Atortxurrok Atarrabian azkena. Hori irakurriko dugu. Airearen kutsadurak 1970 heriotza eragin zituen 2022an EAEn, Europako Ingurumen Agentziaren arabera. Turkiak 120 argitalpen kurdu debekatu ditu azken 3 asteetan. Israelek hildako 17.000 hor palestinarren izenak irakurriko dituzte Iruñan 30 orduz jarraian. Wow. Orkatza Gaiastegi, preso politikoak EPPK utzi du. Gabonetan sortzen den kutsaduraren 47% oparien ondoriozkoa da. Guazen ikustera zer kontatzen digun Atortxuren inguruan. Vale, a ber, larun batean ospatuko dute Atortxurrok. Atarrabiako azkenekoa, ze, claro, azkenekoa izango da lakuntza. Ezta? A ber. Atortxurrok.
Daude pultsera kargatzeko lekua. Doa pultserekin. A ber. Sarrerak agortuta daude. Biharkoak agortuta. Agotadas. Dago ja bakarrik 30ekoa. 34 euro bai, baina eske badira hainbat egunetakoa. 24etik, 24, 25, 26 eta 27, 4 egun. Eta hemen dugu alpistea, atortxurrok 29, agur atarrabia. Ui. Hau izango da kartela, joango zarete? Nik ezengo dut, baina banoen sarrera. Thatchers, sofokaos, begira, Thatchers azken aldian entzuten hasi naiz, eta ojo. Sofokaos, Lehendakaris muertos, bueno, ongi. Unidad Alavesa, Arene 6, de Montre da, Arene 6. Vale, da, osea, en plan, vale, Cop, mítico Cop, Sutagar, Les Testarudes, hori, eta alde honetaz, oso ongi hitz egin didate. Gustoko dut. A ver. Osea, dituzte bakarrik live sesionak. Bueno, guazen ikustera. Nongoak dira todo esto? Ez du jartzen? A ver, guazen webgunera. Inizi, osea, dira katalanak. Escarregui Rocksteady. Nosaltres som ties chulíssimes en cuifer unes bones ballarques. Som les Testarudes i aquesta és la nostra web. Apa, zuek! Oye, oso guai, Qué guai. Qué guay. Mola mucho, Ojo. Gustoko dut. Guazen ikustera, live sessiona. Bueno. Ez dizut jarriko ordaintzen ez diaten batzuen promoa egiten. Vaya, bai, kaina kairen gau pasa. Para cada estilo de vida hay un Mercedes-Benz. Ta audioa ez da, ez dizut jarriko. Madness, they call it madness.
Madness. Madness. Madness. Madness. I call it gladness. Ta. Madness, madness, they call it madness. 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 They call it madness. I'm about to explain that someone is using his brain. Madness, madness, they call it. Chalo, o sea, qué potencia. Gainera da oso pegadiza hori bai, depende ze ordutan jartzen. Suposatzen dut hauek izango direla lehenengokoak. Osea, lehenengoetarikoak. Bueno, esta erudez. Roba estesa, osea, hau da amorra hondiena ematen didana joateko aukerarik ez izatea. Porque las robastesas bai, ere badirela unas tías super chulísimas, gainera ere herrialde katalanetakoak. A ver, YouTubeko kanalera ematen digun. Begira, La Furiarekin egin zutena. Tararam. Tan, tan. Chalo, acaba. Ponte los tècnics, gorro molona, el cotxe oficial van, patrulla a la zona, cossos armats, pistoles de goma, si la mires als ulls es posen reixolona. Hematoma a la cuixa que són 4 barres, les llums de colors a xela contibalas, el mot de netegen la plaça. Si l'ordre voleu, endreça'ls a casa, no. Anem soles, no. No, anem soles, no. Quan posem el cos, se'ns desfà la por. Què? No tenim por. No tenim por. Del caçador. No tenim por. La furia! Verdes nacionales y se fusilan en el subentas de farlo, besos, pelotas, rajándose
enrollándose una bandera. Y el más tonto de tu barrio positando pa' Madero. ¿Quién gobierna el miedo? ¿Quién legisla la frontera? ¿Quiénes son los buenos? ¿Qué vidas valen la pena? Kaixo ibaior, zer moduz, asbaldiko, zer moduz. Ba, ongi, hemen, ari gara pixkat ikusten atortxurrok larun batean egingo dugu Atarrabian egingo den azkeneko atortxurrok izanen da, gero bai egongo dela udan, ez dakit txarrerak dituzun ja, edo etorriko zanen larun batean. Uste dut Zitalek lehen esan duela etorriko dela. Eta ari gara larun bateko kartela errepasatzen, eta deskubritu dugu Lestestarudez, eta orain ari ginen ikusten Robastesa. Zu zer modu zaude, Ibaioz? Hemen txagabiltza, ja? 3 ordu eta erdi pasata. Azkena da Atarrabian, gero udan, datorren udaran izanen da atortxurrok 30-a, eta hori izango da lakuntzan okerez banago. 4 egunetakoa, eta hori. Nik badut, nire bonoa eskuratu nuen atera zituztenean, hasi? Ikusi gabe zeintzuk ziren, osea, ez azkenean atortxu izan da oso garrantzitsua nerabe nintzenetik, eta ere, esango nuke garrantzitsua izango zela ere nire familian, nolabait. Bizkarreko minarekin, baina bestela ondo. Bueno, jarri sofan, jarri zutik, jarri eserita oberen zauden moduan, eta hemen gurekin egon, lasai. Baduzu jantzita, hemengo zuzeneko, 12 orduko zuzeneko honen etiketa da, de chill pijaman etxean. Orduan, bazaude jantzita horrela, de chill etxean egoteko moduan pijaman, eta bestela, zergatik ez? Ba horrela nago ni ere, eta nolakoa da, zure pijama. Bueno, zure eta gainontzeko ikusleena nirea da, Bob Esponjarena, obvio, osea, nola bestela. Eta, badut emendikan, hotza, pixkatz freskito egiten duen erako, pues gero, bazkalostean, dela la batamanta. La batamanta perezosil. Agertzen delako Garfield. Saltxitxa txakurrak ditu! Ojo! Ze koloretakoak. Edo ze koloretakoa da, ze kolore da oinarria. Adibidez, nirea oinarria da txuria. Eta honena morea. Bagoiza ongi. Oso azeleratua hasi naiz, bapatean eman ditsustitu bat OBS-ek, bazirudielako etzidala utziko zuzenekoa egiten, eta apuratu naiz pixka bat, egia esan, ez dut gezurrik esango. Gero ere, bapatean hasi zait faiatzen arratoia, pilarik ez nuelako, osea, una fantasia. ¿Qué? Naizen iragarrita eta guzti, eskerrak konpondu dela arazoa. Oie, ikusten ari nauzue, ez da? Bai ez? Non zaude? Bai. Bale, eske, OBS dago super... Ez dakit nola dagoen. Jartzen duela hasi transmisioa. Eta nago emititzen. Baina, Twitchen ere ez da, bai. Begiratu baro, eske... Bueno, ekipo horrelako. Bai, Twitchen ere nago? ¿Por qué me dice que no estoy en directo? Bai, Twitchen, YouTubeen ere bazaude, bai, YouTubeen ere banago, simultaneoki, gainera. Osea, ez dakit nola lortu nuen, Pirtuben ez. Ze ez nuen jakin nola gehitu nezaken. Baina, ojo. Ez que Pirtuben uste dut hitz egin behar nuela
eurekin, baina azken asteak izan dira oso goiak jo dut nolabait esatearren. A ber? Uzten dian zuzenekoa egitea. Osea, berez, ez. Hitz egin beharko nuke pirtubekoekin. Hasi zuzenekoa. Ojo! Izenburua. Oazen kopiatzera izenburua. Jarriko dut kasi 12 orduz. Kontu, zea orain dena erortzen den. Ojo, ¿te imaginas? Etiketak, euskara, arkakuso, Euskal Herria, Euskal Herria, Iruñe, azalpena, hemen azalpena, karo, eski orain ezin dut hau editatu, bai. Pues editatuko dut hemen daukadana. Barainain. Vale. Eguneratu. Ze montre dao. This life is not currently. Ya, claro. Pero... Bai, zuzenekoa arrunta. Hasi zuzenekoa. Jesus, berriz. Bale. Eske, bazuden gauza asko. Kasi? A ver. Arkakuso. Kasi 12 orduz. Jarriko dut 12 orduz zuzaina. Aizia, lizentzia. Igual... kaka egiten dute nigan, ez erortzen delako bestea baizik eta erortzen delako pirtube. Ojo, Ok. A ver. Vale, ezarpen aurreratuak, bideoaren miniatura. Ai. Vale, a ver, ematen badiot, start. Error fail! Ez dituzten. Bueno, pues ez dituzten, saiatu gara. Ez da ezer pasatzen. Orain, egongo dira pertubekoak, en plan, what the fuck? Dartorren urterako, hori da. Gabonetako oparia. Imaginen. Gabonetako oparia zitza egiten, zer ekarri zolentzerok, Ibaioz? Bueno, bukatuko dugu. Importa ez zaizu. Bukatuko dugu Robastesaren honetaz hitz egiten. Eta ikusten, dela la furiarekin batera. Eta gero kasu iten dizut. Como que ezer? ¿Quién maneja, quién gobierna, quién tortura, quién cumple? Es Bacarigues,
No tinc por. Baina, bueno, dena den, Roba Estesaren estiloa ez da guztiz estilo hau. Esango nuke, abestiren bat. Txan, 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 bideokliparekin. Oira, tremenda jauriarekin, osea... Tremenda jauria, grupazo. Ella em va preguntar si demà treballava. Del curro descanso, pero el cora no em para. Ella me preguntó si mañana libraba. Del curro descanso, pero el cora no para. No, perquè el cora va a mil. Si tu mires així, el cor va a mil. Si penses stories, el cor va a mil, el cor va a mil. El cor va a mil, el cor va a mil. Més de tasques a fer, reunis que poden ser mails. Tinc patat el calendari, workaholic per pagar el lloguer. No, curro per plaer, l'encetat m'esgota, les hores les gasto del revés. La vida m'explota i el drama segueix. Si vols pots venir a casa, però no tinc res a la nevera. Males decisions sí que hi ha, contradiccions del capital baix, entrenament emocional. Inversió de carícies al vi, recórrer menys gaudir més de la vida. Sempre ho de festa ens liem fins às 1000, perquè el cor em va a full converte mucho. Poder bailarnos cerca. Tal vez durmamos poco, maybe no me interesa. Prefiero vivirlo bien, puro, duro. Ella me preguntó si mañana libraba. Del curro descanso, pero el cora no para. Ella em va preguntar si demà treballava. Bueno, molatzen du pilo bat. Eta hau da, pena ondiena emango didana ez ikustea. Baina, 28an, pues ez naiz hemen egongo, así que ezingo naiz joan. Baina niretzat, hauek biek, onena. Gero goxuan salsa dago, ongi dagola. Gero apoteke, esango nuke direla bi DJ neska. Ez. O bai. Ez. Neskak, tenak mutilak. A ver, ze estiloa. Bueno. Sonoritate aldetik. Gustoko dut. Sonoritate aldetik gustoko dut. Eta irekiko dute atortxu, Bueno, nik hemendikan gehien gustatzen zaizkia, osea, gozatuko nuena Roba Estesarekin, Sunerekin, eske, Sunek atera du, Untzarekin atera duen abestia, eske, me encanta, osea, iruditzen zait superpolita. Contraseñas con un toque. Pues no quiero crear contraseñas con un toque. Te voy a dar un toque a ti. Hashtag Arkakuso oldartua. A ver, join. Es que hasieratik.
tauri itxaso. Zuta zarro nago. Arroba dago tauri itxasoa. Zuta batekin. Osa, niretzat Suneren disko berriaz, bueno, bere bakarkako lehenengo disko honetaz, niretzat abesti onena edo potentena hau da. Nota festivalak, anekdotak, gauak ja egunak jota imaginatu. Hau azkena balitza, hori da bizitza. Guazen! Nizuta zalanago, itxaroi da zuze zure gana noa. Arroa dago. Nizuta zalanago. Aldatu gara, hau da oraingo etapa. Dugu zurrunbiloak enbata. Hori da gehien gustatzen zaidan esaldia. Hain aldatu gara, hau da oraingo etapa bilakatuko ditugu zurrunbiloak enbata. Oski? Tauri itxasoa Azagago itxaroi da zuzen zure gana noa. Arroa dago tauri itxasoa. Bueno, bai. Untza baino elektronikagoa orokorrean bai. Esango nuke untza zela pop rock. Ezakit, ni musikan ez naiz aditua, Eta abesten ez da, ikusi duzuen moduan. Baina, oie, jarri nahiz abesten. Nik abesten dudan okerrenarekin, eta hasi dira ikusleak ikusten, ezakit. Baina bai da elektronika, eta hori nik uste dut ikusi ahal izan genuela bere lehenengo lana izan zen hau. Eta niri honekin, asko gustatu zitzaidan. Iruditzen zaitela abesti bat supermotibagarria. Da mutuko Lazartan Bizerbezata biliztu Oiukatu iso sentitu herriak behar gaitu Gastatu askatu eta esan atera gaitezen egan Orain zer hausartuko gara Iruditzen zait, izan zitekela udako temazo bat, eta ez zitzaiola kontuan hartu, momentu horretan. Beranduago kontuan hartu zitzaiola. Zau duela 2 urte argitaratu zuen, konkretuki ez du jartzen ze egunetan. Bai, ekainaren 24ean. Claro, agian irratientzat udako abesti bezala jartzeko pixkat berandu, baina ikasturte hasita hasi zitzaion nola da, bola ematen. Kaixo, naikari, kaixo, haupa berriz, zer moduz, zer egiten egozara. Eta gero parte hartu zuen Ernairen abestian. Zela hau. Intenso y cremoso. Bogira,
El cuchillo, ez daukat cuchillo, boligrafoa. Badut kuterra. Rebentatuko izut, Rebentatuko izut. Nespresso krom, gainezki dira, etengabe berdinak. Ernai, intenso y cremoso, literal. A ver. Descarga Google Chrome. Ez deskargatu Google Chrome. Elige Chrome. Ez aukeratu Chrome. Osea, zen Sune Fit Moonshine Wagon. Eta suposatzen dut Moonshine Wagon honek emango ziola folk estiloagoa. Norena da idazten dugun historia, zeini erauzi gura, zaio memoria, diren gauzen erroak, bilatzen ditugu, ez direnak sortzea, baitugu helburu. Horretan, marraztuko ditugu galdera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzan. Sukaldean plazan. Ertzetan guztiontzak etxeak eraikitzeari ekin. Herri baten barruan da hizkuntza bat eken. Horretan hori, hau izan zen eta gero ja atera zuena izan zen Sune bezala, Hau, aiz, txitxarro ez. Hau, laukorapillo, que niri... Intenso y cremoso. Jesus! Iruditu zitzaidan nahiko basikoa. Osea, letran. Ezakit, espero nuen pixkat gehiago. Egia esan. Baina egia da, aipatu dugula Suneren hasiera hori, baina lehenago, bere lehenengo horrelako... nola baita esatearen kolaborazioa, izan zen ETS-erekin gu geugarena iruditzen zaidala kriston temazoa. Osea, baditut nire ezakitzen bat zerrendetan, bideoklipa ere bideoklipazoa. A ber, nago kargatzen. Usteko... A ber, vale. Baina egingo dugu laukorapillorena. Ni pertsonalki... da gehien faiatu jana. Zegero txitxarrorena oso guai. Larun bataka zetari, nola kontatu ez dakinari, soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari. Enborretan dago, bizitza, aizkorak ezain zorroz, gabiltza, enborretan dago, bizitza. Servilleta bat, laukorapillo, servilleta bat, laukorapillo, Servilleta bat, laukorapillo. ez dut inoiz pitirik itxalutriki gainean. Osea, da sin más, baina egia da nik beti Sune tantzatuko dudala pilo bat. Eta hau da, bere lehenengo non hasi zen, Eta probestuko dut, jarriko dut hau eta bano komunera, bale? Logeletako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan birai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzun
benetan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Senaren bideak berpiztu, oraingoz dramak itzali. Hortik dela uste badezu, ez pentsatu eta segi. Inoiz egin dudan bidai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan, erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko arne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Soinean ez daukat pixurik, elnazatzu bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik, askatu dute eta Benetan ni neu naizena. gu geu garena. Gaur soinean ez daukat pixurik, elnazatzu bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik, askatu dute eta gaur soinean ez daukat pixurik, elnazatzu bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik, askatu dute eta Benetan ni neu naizena. esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Eske, da temazoa. Osea, temazito. Vale, eta gero, maskak, bueno, suposatzen dut, elkarrekin abestuko dutela, Zesune eta ETS abesti hau, kae fijo. Ez dute jarri... Ez dute jarri ordena. Eta maskak, ojo, maskak deskubrimendua, Begira, dia. A ber, jartzen duen, ez du jartzen ongoak diren. Bakit direla iparraldekoak, baina eski iparraldekoak esatea ez da zuzen. Itxaso eta bidarraiko musikarik, pop rock taldea. A ber, bideoak. A ver. Encuentra tus pestañas con... Encuentra tus pestañas, nire betileak hemen daude. Señora, nire betileak hemen daude. Benetan. Ez que Firefox erabiltzen ari naiz, hori da aukerrena. Aztegak aldatzen, edertzen, kaltetzen, denbora ari da dena eraldatzen, halako baldintzen, menpean kokatzen. Ez dakit zergatik ez du lehen saltatu dizkit, baina azken orduetan, pues, ez dizkit saltatzen. Menpean kokatzen, naren bizia nola da gauzatzen, dago estinatzen, bestela hautatzen, eusko gizatetik sinesmen anitzen, sinesmen anitzen. Ez du eken du eragin, dezakedan mina,
Bale, Ibaios. Bale. Bueno, gero kontatuko... A ber, nik uBlock Origin eta privatzi batier erabiltzen ditut, eta ezagit bietako zeinek entzun dizkean iragarkiak, baina bakarra ere ez dut ikuste. Zoritxarrez, telebizitan ezin dut hori egin. Beno, ni bazkaltzera noa, bale. Gero, kontatu, ze janduzun. Ze bazkalduzun. Eta, ona, tortxura, heldu gara ementikan. Argiatik, Genofa beroko irigoinen, albiste honetatik. Oiko jaialdia ginen dute abenduaren 28an eta 2025 uztailean 4 eguneko leka patata. Pues orain guk izango dugu dramita. A ber, zer uste duzu egin beharko nukela? Baitu txoberakinak. Baina gero dago aukera beti bezala aukeratzeko eta ekartzea ona zer bazkaldu. Zer egingo zenukezuk? Zer aukeratuko zenukezuk? Bueno, a ber, zer da ona, zer da txarra? Zer da ona, zer da txarra? Ja, zure gustuen arabera, ber. Orain jaten ez badut, jango dut afaltzeko. Eta orain jaten baldin badut, gero afarian, ziurrenik beste gauza bat eroriko da. Osea, ja hago prestatua, Osea, ez dut prestatu behar. Pues hori ja erabaki beharko genuke. Hamburguesa, mexikarra, niri mexikar gogo asko ditut, baina ez dakit ahalko nuken. Hamburguesa, kebapa, pizza... Zer eskatuko zenukezuk, Ibaios? Ekimena abenduaren 28an egingo da Iruñeko Baluarte plazan. Goizeko 11etan ipuin irakurketa antolatu du Jalak, La Divertsa, Kris, ipuin kontalarearekin, eta ondoren 12etatik aurrera BDZ eta boikot desinbertsioa eta zigorra ekimenak antolatuta egingo da irakurketa. Gazako Osasun Ministerioaren arabera, jaja, pizza hamburguesa niretzako gehiago dira afariak. Kebapa ez baduzu bihotzerrerik nahi bazkaltzeko, jaja. Bale, orduan, soberakinak hartuko ditut. Eski ezakit dagoen, a ber, begiratuko duet, ea nire mexikar de konfiantza dagoen. A ber... Ui. Ez da, Aio, Ibaios, honegin. Super honegin. Bueno. Hori, gazako, osea, 28an larun batean goizean, eta egun osoan zehar 30 ordu egon behar badira. 30 ordu dira. Egun oso bat, osea, 28an hasiko dira, 29an jarraituko dute 12tan. Osea, 12tatik 8 ordu. 10 arte. Osea, 29 10etan, gaueko 10etan bukatuko dute. A ver.
Bomba eta tiro artean. Gaur bertan ere hilko dituzte. Horren aurrean, Iruñan, datorren 28an eta 29an elkartuko gara. Eta aurroien izenak banan-banan ahozkatuko ditugu ahotsu goran. Haien irriak, haien jolasak, haien bihurrikeriak, haien musuak eta besarkadak, haien eskubideak aldarrikatuko ditugu. Zatoz zu ere Iruñara, gora Palestina eta munduko herriak asko. Iruñera, porrot, Iruñera. Guztiak, bazterku barruko lotza, alaitasunez, boztu ditzagun, gorputza eta bihotza. Dantzan ikasi nahi duen horrek, neroinetara begira, baztertu barruko lotza, voces ertenik plazara, guk ere parte hartu nahi dugu, eta bagoaz dantzara. Bale, eta ea Nafarroan zer? Eguneratuko dugu, Amak ezkondu ninduen, amabost urtekin, zinarrapa zituen lauro generakin, eta ninezkatik gaztea, agure zagakin, ama zertarako denik, agure zagakin, ama zertarako denik, agure zagarorik, atu eta leirotik gauti beharetik. Ez nindu zuen bater entzuten ari ez. Eta ni hemen hitz egiten. Bi eskertefe, zer moduz? Zer moduz doago izan? Ni hemen txe. In the resistance. Ja labordutxo, daramatzagu. Zortzi baina zaizkigu aurretikan. Eta begira, ojo, iruditzen zait elkarrizketa hau izan daitekela oso interesgarria. Beatrizu daire eta egokitutako saskiba loia egiten duen neska bat. Okerez banago baraina indarra ere, baina ez nago oso ziur. Ze behin lagunaken ikusi nuen osa piztinan, baina enago ziur. Así que ez dut oso altu esango. Ui.
bateriarik gabe geratuko dela nire erloxua. Erloxua? Garrantzitsua, TFE. Badakizu, zuzeneko honen etiketa dela de chill etxean pijamarekin. Hala zaude, de chill eta pijaman, edo zorte txarra izan duzu eta lan egitea tokatu zaizu. La visibilidad del baloncesto femenino y adaptado sigue siendo escasa. O sea, imagínate, emakumezkoen kirola baldin bada superurria, hori, visibilitatea. Pues imaginatu izatea, osea, emakumezkoen kirol egokitutako kide. No. A ber, Espainiako gobernuak igoko dituen impostuak, hau bakarrik Hego Euskal Herrirako balio du. Lanean zaude, pues hemendikan, nire maitasun osoa. A ber, beza. Begira, egin dezakegu katalanez. Després de l'inici de la invasió russa d'Ucrània el 2022, el govern espanyol va eliminar l'IVA per a les necessitats bàsiques. Els aliments bàsics, pa, llet, oli d'oliva, verdures, fruites i verdures... fruites i verdures. És de Tulert. Aquest any, el 1 d'octubre, l'impost va pujar al 2,2, que al gener tornarà al 1,9, original de la tassa superreduïda. Per la seva banda, les pastes i els olis de girassol i soja, que actualment tenen un impost del 1,7,2, tornaran al 1,10 de la tassa reduïda. Idiomas, querida, idiomas, querida. Básicamente, gauza basikoetan, adibidez, ogia, esnea, oliba olioa, eta frutak eta barazkiak igoko dituztela bitik 1,4. Eta pastak, osea, pues tallarinak, eta hori. Girasol olioa eta soia igoko dira 7,5-etik 10 de la tasa reducida. Pel que fa a la electricitat, l'IVA es va reduir al 10% en 2028 i un any després a la meitat. Aquests descensos s'apliquen en contracte el menor... Eta el IVA sobre aquesta energia tornarà al 1,21. Osea, ordainduko dugula, Hego Euskal Herrian tope. Zakarra. Cuota de... Gestió de reciclaje de residuos que podrían costar 200 euros anuales. Baina hori nik uste dut Euskal Herrian, osea, Euskal Herrian bintzat Nafarroan badugula gure eskuduntza, puede ser o no? Cigarrets electrónicos. Grandes fortunas. Que paguen, es que daukatenak que paguen. O sea, ¿por qué tengo que pagar yo? Que no tengo. A ver, txinmafiaren argazkiak. Osea, pues bazegoen petatua, eh?
Jo, ez dago jendearen... Que mierda. Ator txurrak, hemen da... Ez dago... Ez dut ulertzen. Ez egota jendearen argazkirik. Osa, en plan... zenbat jende zegoen. Hori edo ez zegoen jenderik. Esango nuke baiet. Uste dut sold out egin zutela. Zer esan behar? ¡Hala! ¡Venga! ¡Venga! Bot. Venga. Suerte. A ber, zenbat bidali dituzte, bapatean. Dirua honetan gastatzea, benetan, Pues nada, kenduko ditugu... Komandoak ez, alertak. Pues nada, es que txilmafia ipatu eta txistoak jo dituzu baina. Eta horrein jarraituko du horrela. Venga, ala. Ari naiz saiatzen kentzen, hemen daude alertak. Fuera. Alertak. Fuera. A ber, berez honekin bukatu beharko litzateke. Osea, ez dut ulertzen. Jendeak, bueno, YouTubeen ez duzu ez arete ulertzen egongo, baina kontua da bidali dituztela nolabait horrelako bot pila bat, eta entzuten duzuen txistua. Hori da alerten soinua. Eta orain, nahi dudana da, guztiak ezabatu. Baina ez dakit non dauden ja. A ber. Hala, berez, horrela? A ber, solasean... Bagaude solasean, ez? Ez dakit zergatik agertzen diren, si ez dago... Osea, ez dut ulertzen, jarraitzea ateratzen. Bueno, kuadrilla. Erabaki, zertarako egiten dute hori, ezakit. Ezakit amorro ematen dien, protagonismo pikin bat nahi duten,
ez dakit. Baina, oie, ez dute lortuko, hemen gaude, gustora gaude, eta ziur pertsona horiek edo pertsona hori hau egin duena, ez dela egongo bere etxean pijamarekin eta de chill. Así que, fuera, osea, ez zaitugu nahi. Ez zaitugu hemen nahi, hasi, argita garbi. Osea, ez zaitugu nahi. Espertzen baldin bazara, pues joan zaitez kalera, ematen duzu paseotxo bat, lasai, jartzen duzu YouTubeko bideo bat, eta iristen dituzu Chromeko, Nespressoren, publizitate pila bat, baina hemen ez zara ongetorria. Ez. Horrela iruditzen bazaizu. Ala, naiz super guai. Ez zara. Zara gizagaixo bat. Osea, ez da nola esan. No. Hemen da, aporta, nola da, aporta o aparta. Pues, kasu honetan, egin dezakezun gauzan garrantzitsuen da izan daiteke albo batera botatzea, literalki. Así que... Bai, lehen, TFL-en jarraitu gaitu Vox Pamplonak. Orduan, esango nuke hau izan dela norbaitek egin nahi izan duena ze sortu da gaur kontua. Pues... el gracioso, la graciosa, le graciose, eta ez dira konturatzen hemen ez. Horrela ez, mutiko, horrela ez. Baina, bueno, kuadrilla, ordu 2:25 dira. Orduan, egingo duguna, joango naiz, janariaren bila, azkenan erabaki dut soberakinak egitea, eta horrela gero, izten dudanean, si eso, en todo caso, eskatuko dut orduan. Eta hori orduan, joan behar naiz hartzera, eta oraintxe nator, bale? A ber, zerekin utziko zaituztet, bitartean. Azkeneko bidearekin ez, luzeegia. Utziko, badakit zerekin utziko dizuet. Nire lehenengo bideetako batekin. Joyita, joyita. Nire 3. bideoarekin. Direla 4 minutu. Orduan baditut 4 minutu. Daude denak ikusgai, A ber, ikusiko duzue, aldatu dela bideoa. Aldatu naizela bai fisikoki eta baita hitz egiteko moduan, eta enfokatzea ere hobetu dudala, batzutan. Orduan, orai, zuekin guztiekin duela 10 urteko arkakuso. Bat kanalean zaudete, ni Iruñe naiz, eta gaur bederatzi hilabete pasa ondoren bideo berri batekin dator. Lasai, gaurkoan ez gara sukaldean sartuko. Beraz, hartu lasai. Kaixo guztioi, ni Iruñe naiz, 25 urteko garaino indarra, agian sarean edo Twitterren arkakuso bezala gehiago ezaguna. Eta, bueno, hemen txenago bideo grabatzen, nahiko espontaneoa eta horrela azkar eginda. Aiora probatxoaren bideoa ikusi ondoren, izan ere aspaldian banuen buruan horrelako bideoren bat egitea, bueno, ez horrelakoa, baizik eta YouTubera euskarazko edukia igotzea edo sortzea. Izan ere duela 3-4 urte, Lisboan dagoeneko bideo bat igo nuen. Bueno, bi bideo igo nituen, baina lehenengoa gauzutxa izan zen eta hobeto horretaz ez gogoratzea. Igo nuen iruditzen zitzaidalako euskeraz ere gazteleraz, katalaneraz, ingeleraz eta beste hainbat hizkuntzetan dagoen bezala horrelako edukia egon behar duela, bai tutorialak, bai entretenimendura zuzendutako kanalak, bai pixkat horrela pentsaraztea egiten gaituztenak, eta hori dela eta igo nuen bideo hura. Duela 9 hilabete, uste dut okeres banago, Snapchat aplikazioa erabilita
grabatu nituen irudi batzuk zehazki, bizkotxo bat nola egiten zen, azaltzen nituen bideo zatitxoak elkartu eta beste bideo bat egin nuen. Baina justo nire harridurarako duela aurreko astean edo Aiorak probatxoak bideo bat igo zuen, YouTubera kriston arrakasta izan zuela, eta hori pixka bat grina sartu zitzaidan berriz, eta berarekin hitz eginda grin hori handitu eginda, eta bere bigarren bideoa ikustean esan dut, bega, Iruñe, esan dudan moduan, bideo hau azkar batean egiten ari naiz, Aioraren bigarren bideoa ikusita, eta hori, berriz, buelta ez naiz inoiz egon, baina agian konstantzia handiagorekin bideoak igotzeko intentzioa daukadala erran nahi nuen. Arpidetuta ez daudetenak, mesez, arpidetu edo ez egin nahi duzuena. Arpidetzen bazarete, oso ondo, gero atxegin baten badiozu ere kriston ondo. Eta hori, eta zer gertatzen den. Eta besterik gabe, hurrengora arte, lagunok, agur! Aiora! Baina, ondo zaude? Eske, hor zure bideoan lapur bat ageri zen. Ez duzu ikusten? Bai? Hortxe, begira irudia. Kaixo denoi, kaixo YouTube, ni Aiora naiz, Twitterren segitze baldin manauzu probatxoa bezala ezagutuko nauzu seguruna. Bueno, ekipo, hau izan da guztia, bai, hemen bukatzen dela bideoa. Mila esker, errandako arpidetu, ez baduzu arpidetu nahi, ez arpidetu. Bueno, arpidetu, osea, labur bilduz, arpidetu. Ikusten duzuen bezala nire umorea ez aldatu. De hecho, hobera egin du. Ura. Eta hau, ura botako dugu. A ber. Ez da entzuten. Luffy. Argakusito, tope. Eski horrela pentsatuta esaten dut, ostras, Iruñe, gauza asko lortu dituzu, Nik naiz pertsona bat daukana impostorearen sindrome oso handia. Eta nahiko gaizki pasatzen duela askotan gehienetan. Eta behin neure buruan konfiantza lortzen dudanean, hor ja oso, baina konfiantza lortzen dudanera arte, neure burua eta konfiantza lortuta ere, neure burua kuestionatzen dut pila batetan. Osea, pasada bat. Ez dakit zuei gertatzen zaizuen, gertatu izan zaizuen noizbait, baina oso gogorra da, Oso gogorra da, egia esan. Pero bueno. Oie, daukat freskito, así que jantziko dut. Hau, kenduko ditut kaskoak, eta gero, agian bazkalduta gero jolastuko dugu pixka bat, ze etorriko da 4:30 aldera ametsin eta grabatuko dugu gure podcastaren urteko azkeneko nola da? Atala, denboraldiko ere azkeneko atala izango dena. Eta ber, esan behar dizuen zerbait, baina ahaztu dut. Eta, bai, zer bazkalduko dut. Bazkalduko dudana da Lourdesen ensaladilla rusa. Osea, dago 24ean jan genuen, eta
nik uste dut gaur egongo dela, eske ateratzen zaio oso ongi. Eta hori, nire ustez, egingo balu berak. Nola da? Egingo balu berak de mayonnaise, pues asko zobeto. Oie, geratu naiz poten kontuarekin, en plan, zergatik zarete horrelakoak? Zer bilatzen duzue? Zer dago zuen mundua ikusteko moduaren atzean? Bueno, a ber, kuadria. Ditugu hainbat aukera. Bat da, primeranen zerbait ikustea, primeran. Baina ezakit zerbait esango lidaketen. Edo YouTubeen. YouTubeen gauza asko daude. Free! A ber. Ze ikusi ezakegu YouTubeen. Txan, pentsatzen nago, ideiarik baldin baduzue. Kalabaza tripontzia. Buah. Baina kalabaza tripontziare nire gogokoenak. Ezakit binituen edo bat, osea zen bakarra. Intenso y cremoso como... Mira, sartuko dizkiot Nespresso jaunari, George Clooneyni uzkitik. Baina agian gustoko du, ez da txarra uzkitik gauzak sartzea. Ba, emango diot, gorroto duen, jatekoa, jateko orduan. Ea horrela txagin duen. Barkatu, nagoela goten soinu pilo bat. Jaitsiko dut nire mikrofonoa. Bueno, egin dezakegu. Bazkaria, SMR bazkaria. A ber, ni gustatzen zaizkianak. Dira, a ber. Hau. Kukubiltxo zuen izena. Eta herria handi batean zanen zuen namia kizketa. Eta ona hemen berriz, nola esnetan hazia izan etzen mutiko batek, marmita bete esnetan egin beharko zuen igeri. Kukubiltxo zuen izena, eta herria handi batean bizi zen. Bazuen eliza, bazuen udaletxea, eta bazituen zazpietxe handi bide ondoan zuten. Eliza, ojo, ze garrantzitsua. Eskola ere bazuen herriak, baina Kukubiltxo egia esan, etzen oso zalea. Iruditzen zitzean, izan zen euskara utzezko lehenengoan pelikula esango. Herri baketsua zen.
Herritarrak lotiak ziren ikaragarri. Gauaren erdian kanpaia eroriko balitz, lirateke iratzarriko. Imaginatzen nola papakan gaurrea. Gertakari arraro xamarrak izaten zituzten. Eskerrak kokubiltxo, etzen bat ere lotia. Hala, arropak ere, lapurtuta. Oioak ere, lapurtuta. Da? Kukuruku! Hala, lapurtua ere. Aterik ez. Monagilloa. Bizki kaskagorriak kukubiltxoren lagunak dira. Eta hauek ere ez dira oso eskolazaleak. Eta guri berriz liburuak ebatzi dizkigute. Iupi! Liburuak erori zaizkizue! Bizkiak izan arren ez dira berdinak. Batak ezkerrarekin idazten du, eta besteak eskuinarekin josten du. Josi, Josi, idatzi zertarako, Josi da garrantzitsuena. Baina, tipo honekin ez zuten esango zoikatu josten. Kaixo, bizkiak! Kaixo! Kukubiltxo! Kukubiltxo? Iapa! Au! Ze esaten. Baina ez alduzu eskolara joan behar! Potxolo txiki da hain zuzen herriko aurrik azkarren. Badaki eskuko atzak zenbatzen begiak itxita. Alde mendik alzerrak! Mendik! Zipakean! Mila kaintxau! Haze betekada egin behar dugun.
Mari Martin astero konfesatzen da Don Rokerekin. Astero bekatu bera eta astero penitentzia bera. Txuriti bakarrik edateko. Intxaurrak hartu eta ospa egin beharrean horregoten dira soio ateratzen. Hori beti pentsatzen duena txikitan. Apaiz jauna! Hau intxaur goxoa! Apaiz jauna! Apaiz jauna! Hau intxaur goxoa! Apaiz jauna! Baina, zer adibia oieko. Alde mendire, alde! Erakutsiko dizuet ni besteren baratzekoa jazen! Alde, harrapatzen bazaituzten! Ai, intxauriale alenak! Azalak zutara! Alde mendi belarri hori! Alde! Alde! Hau intxaur goxoa! Hau intxaurraren goxoa! Hau intxaurraren goxoa! Don Roque! Don Roque! Hasta izketan hasi da! Hau zuretzat, eta hau niretzat. Hau zuretzat, hau zuretzat, eta hau niretzat. Hau zuretzat, hau zuretzat, eta hau niretzat. Eta hau ere niretzat. Hau zuretzat. Beste hau zuretzat. Niretzat. Eta niretzat? Ez. Eta niretzat? Niretzat ez alda eze. Aita arraioa entzun alduzue. Eta niretzat? Eta niretzat?
Eta niretzat? Hala, arrena. Hala, hori lokuruska. Nago guztizta. Ui. Apaiz jauna. Astoa izan behar, bai, intxaurronik osoa esateko. Ba, 3 aldiz esan ez tipa, eta aurrez aurre Don Roque. Barka beza baina, berori astoa baliz bezalaxe. Bai, Eta belarriak ere luzatu egin ote zaizkit? Ai, Don Roque, berorrek ez dizinistatzen. Ai, Don Roque! Zer dugu oraingoan, Mari Martin? Bella dantzariala. Ez beidik eta ez astorik. Biek hanka. Eskerrako kubitxori ezaion lo egitea gustatzen. Zirriborro, ez dituzu ezagutzen, ez duzu ezagutzen kalabaza tripontzia. Benetan. Alan, benetan. Eta mik esker, anena ez jaten entxalada rusa. Zer modu zaude, Alan? No, jarraituko dugu, Bada, euskaraz dagoen lehenengo marrazki bizidun sorta. Aitaren eta semearen, lotxagabe alenak. Itxo, konponduko zaituzte. Nik uste dut gustatuko zaizula, ze badaude historia ezberdinak estilo oso ezberdinekin. Eta jaun batzuk azaldu zirelako, libratu ahal izanen zuen kukubiltxok gazta bihurtzetik. Orduan, konjuroa egin behar zaio astoa. Noski. Baina berek ez dakite izketan. Nola ez, gaur bertan guri... Zera! Harta jorran arekinela, Don Roque, harta jorran! Astone galdetu digu! Galdetu digu, ea tabakorik genuen? Ez da harritzeko alkete jauna. Pentsua ere azukrearekin behar du asto honek. Zakurrek, zaunka. Bai. Katuek? Originalak euskaraz dira, osea, euskara hutsan sortu, euskaratik eta euskaraz sortutakoak dira. Marraka, zaliek, irrintzi. Eta... astoek... Arrantza! Hau ez negoxoa, Don Roque.
Hau esnearen goxoa. Mari Martin zerbitzari lau hankata bost belarri. Haien Don Roque. Bella ere hizketan hasi da. Urbe deinkatua Don Roque agudo. Agudo! Mehetu egin zaio boza behi hori. Buceo, 1 metro libre. Kukubiltxo data. Kukubil edo maratil, nik eginen duti. Hau, niretza. Intxaur jale, lotxagabea. Demonio arraioa. Kontuz, Mari Martin, txiki hau ere, jainkoaren umea dugu, eske samarra egin bazuen ere. Don Roque, ume hau garbitu egin behar da, bai horixe. Bai, urirakinetan. Badirudite nerabeak institutoan. Emanen dizkiat nikiri, astoarena. Zakua non gorde dudan esaten badidak, zakukoak erdibana. Eta bestela, ito. Ilumini Patri Speed. Ikusi duzuen bezala, Kukubiltxoren herriak bazuen ibai handi bat ere. La caída de Edgar. Eta urranditan, arrain handiak. Buah, horrela, hitz egiteko moduan, gogora ekartzen dit Nerea Arriolaren ahotsa. Mari Martin gaixo. Don Roque debekatu egin beharko dio txuritik ere edateak. Bestela ezin aurkituko baitu Kukubiltxo puska batean. Baia, eskolara gutatu. Kukubiltxok bere txipitasunari esker eragiten zien hizketan intxaur, asto eta abeiei. Dakizuen bezala, ardien ondoren beste animali mota guztiak etorri ziren kalabazaren mundura. Batzuk buru gogorrak ziren, eta ez zuten Gero gustatzen zitean bat, da Eta horrengoa. badira, gezurra badirudi ere, izketan ez jakin da. Mintzo egiten diren minen. Hona hemen nola izketan etzekiten min batzuek salatu zuten gezurti bat.
Zirriborro. Ikusiko duzu nola diren beste estilo bat. Guztiz desberdina bai historian, storytellingean, eta baita marrazkietan ere. Honezkero, asmatu duzue, non gauden. Eta zertarako den makina hau? Eta nor naizen? Ni galtzagorri naiz. Gaiztoen gaiztoa. Eta inbesteraino. Ze, besteen gaiztakeriak inbiria ematen didaten eta balbulei emanez. Aspertzen naizenean, mundura abiatzen naiz ze berri dagoen eta konbustible pixka bat ekartzen dut nire makina maitearentzat. Para alkateak. Ordutxo bat gehiago. Ordutxo bat gehiago lan. Pertsona mantzua. Ate! Zer moduz zaude, ate? 7 ordu bakarrik! Kasi erdia eginta, Ojo! Kasi erdia! Hasi garenean, baina askoz gutxiago geratzen zaigu, Eguberrion, ate! Zer moduz begira. Ari naiz, sobrakinak lehen jandut. Lehenengorako, amaren entxalada rusa, zehola? Increíble, osea, 24an baino behago. Eta orain ditut, izebaren piperbeteak. Ze ona, izugarria, osea, benetan, Zer badu zaude, ate, zer ekarri izolen zeroketa Mario Mingik. Egunon, Patxi. Egun gainoko geiztoa izela, entzun diat, eta hipernura eramateko etorri nauk. Patxi errementaria. Ezitut, eta gainera bazeuden mejora batzuk egitekoak nire makina maitetxoan ere. Eta gaiua omen naiz. Nadie benik. Una zapakea. Mutika isakustxo. Ez zego gaizki esana, joango nauk. Baina lehenago gozari mokau bat jandetzagon hemen bertan.
Bukatzean egingo dizut kasu, bale, ate? Ia txikitu nauk. Tira, eseri hor. Tori. Frogatua dago, galtzagori deabruak, beldur diela xakurre. Nik? Txorakeriak. Tori xakurra. Nahi duanean. Nahi bai, baina itxasita gelditu nauk. Baina nola jarria eskolaz betetako auki batea. Ederra egin du. Izan txinagun hori. Izan dago nire. Ojo, zurigorro. Beste modurik. Ez jauna, egun beharko du 2 edo 3 minutu. 2 edo 3 minutu? Ez adiskide, 2 edo 3 egun gutxienez. 2 edo 3 egun zutan? Ez, holakorik ez. Ez. Nire ipurditxoa bero. Bi edo 3 egun, baina enauke harrapatuko. Gozoa naiz ni, horretarako. Jakin behar dute horratikan norden galtzagorri. Alua, baina nik badut. Eta ezagutzen ditu nik mundukoak. Kaixo, zaharra. Kaixo. Gaizto porrokatua ez eta bezalako baten laguntza behar dian nikan behean. Zer dio? Ez du gaizki esana. Hemen baino gehiago irabaziko nuke. Baina lehenago, gozari legea egin dezagon. Ez diat eseri nahi. Zutik itxo ingo diat. Bagara edo? Hortikan, zakozekin hori. Aldemendi. Txokora. Izatxatik ez. Txakur hori da, bere lagunen berruak usat. Larrote parotiko dira, Patxi. Bai hori zema. Ze, Patxi, noiz ikusiko dugu eskopeta barri hori? Eskopeta barri, xa? Hemen dabila naizarako zarra ere alferrik. Hori ezin esanlik, nortaki. Gozaldu nahi baduzu, tabernara anoa. Aio. Euskal Herria. Geldiko, Turko. Egunon, salda bero bat hartzeko modurik bai? Sortu zu kaldera. Salda beroa. Etorri aurrera. Eure etxeanago. Emanen dianikiri salda beroa. Pasa aurrera. Aurrera, motel.
Salda bero-beroa. Beroa salda patxia. Alferrik ditu gire jukutriak. Galdua iz eta galadi. Toma ya. Bazirudien handiagoa zela. Ez zu zaharra saldaren gozagarri, Turko? Niri eman behazu, ni bota behar galdatan, hauntza ardiari leske. Ez dakiten norekin ari diren, uste badute galtzagorria inarrak menderatuko dutela. Aluak! Aluak! Nongo plaza dela uste duzue hau? Identifikatzen duzue? Besterik, bala? Bai, izan ezkeo, nik azken mozino bat egin behar dut. Izan dadila laburra eta ez politikua. Ez, alkate jauna, nik eskatu behar dut, neurriren bat hartzeko, zer edo zer egiteko, aparizinoekin. Aparizinoak? Bai jauna, arraten. Ez altzenekien. Arraten? Hori parrokixan, mozino hori ez da municipala. Hau udaletxea da gehu? Baina zera? Ez dira ama virginaren aparizinoa. Zera da? Esan egizu bat. Zer da, milagru hori, Erenzugea? Erenzugea? Zakurrak niri. Xaxatu behar aspikia ederki. Datazela orain patxera bere zakurra. Xaxa, xaspiki, xaxa, xaspiki. Ea, xaspiki, ezaiek norde nire jabea. Bani, proposatzen dut, zera, sari eder bat, udal honen urrezko domina, erensugea hiltzen dauanari. Eta diru sari bat, erensugearen
buruagatik. 100 milioi. Hala. 100 milioi, zoratu zara. 100 milioi, bere buruagatik. Baina 7 buru ditu eta. 100 milioi buru bakoitzeko. Zein dago alde? Baina, nondik etara behar dugu? Hainbeste diru. Numero gorrixetan gagoz. Hau, bagaude da, diputazioak. Gatozen orain Euskal Herriko albisteetara geure teleunkarian. Eibarko udaletxean pleno garrantzitsu bat ari bira egiten une honetan. Hantzen ditugu geure kamarak. Aurrera Eibar. Bai, aurrera lankideok, nahi duzuenean. Marka, telekusleok, arazoak ditugu Eibarrekin. Zuzenean ari gara. Bai, aurrera Eibar. Zaila jarri zaigu, benetan Eibarrekikoa. Esan dezagun bada, Eibarko udalak 1.000 milioi eskaini dituela Erensugearen buru bakoitzaren gatik. Badirudi, Eibarko zeruetan azaldu dela mozko hori. Aipatu da Eibar, Begira, Patxi, begira ze xakurtxoa gustatzen zai, xaspiki. Xaxa, poliki, xaxa. Hau bai dela xaspiki ederra, ikusiko du. Hortxe duzue, begira. Erensugea, alkate jauna. Ederto, Erensugea da ongi asko ezagutzen dut. Eta agindutakoa zortan ez, uste dut Patxik merezi dauala Zarixa. Ez jauna, Zarixa ez dau Patxik irabazi. Erensugearen buruagatik esan zenuan eta hemen ez da bururik ageri. Neukil dut Erensugea. Ona hemen Dragoiaren buruak. Xaspi, alkate jauna. Xaspi. Zarixa emon beharko. Ikusi alduzu inoiz mingainik gabeko bururik. Ez da lakorik ezagutzen geure herrisan. Orduan, izanen dute buru horiek mingaina ahoan. Noski, nola ez dute izanen mingainik nire Xaspi? Esto, Erensugearen burue. Jaunok? Hemen daude Erensugearen mingainak. Xaspi. Nork hildu Erensugea, Ederto, Patxi. Agindutakoa zor da eta zeuretzat. 100 milioi esker emun behar dautzut, Erensugearen buru bakoitzeko. Eta Zarixa barriz beste jaun honi. Aizu, nola dozu izena? Zuetzara Eibartarra. Ermukoa zara? Ni zera, bare nire izena, egia esan. Galtzagorri da. Ituriko nahi! Erensugearen mihinek etzekiten izketa. Baina antxe salatu zuten Galtzagorri eta bere gezurra. Isiltasunak bai baitu bere balioa, eta gezurrak ere izaten baitu ordaina. Kalabazaren munduan entzen gezurrik ezagutzen, personok izketan ikasi genuen arte.
Personok asko sufritu behar izan genuen hizketan ikasteko. Hasiera batean sorginen sorginkeria zen hizketa galabaza tripontziari lapurtu. Nire arreba sorginen sekretua ikasi nahi izan nuen eta halako batean lo nengoela. Eta ja bukaera. Berria data. Bafeita dezala bizargo gorro. Sasi guztien, azpirik, odi guztien, gainetik. Eta berriro nahasi nitu nintzat, eta horrela nabil geroztik sasi guztien azpitik eta dei guztien gainetik. Eta ala bihurtu nintzen, bai laguna, ala bihurtu nintzen kalabaza tripontziaren satelitean. Eta ala bazan, saldadila kalabazan. Eta ez bazan, atera dadila herriko plazan. Arazan edo ez bazan, sardadia kalabazan eta taradia Barañaingo plazan, hombre, obviamente. Non bestela Barañainen. Bueno, ate, lanetik atera berri, bueno, etxera heldu berri, eta ondo hemen, oraintxe bertan sofan botata. Orduan zaude, gaurko zuzeneko bereziaren etiketa jantzita. Aurtengo zuzenekoaren etiketa da detxil, lasai, etxean, pijamarekin. Hori da, pijama style. Hori da. Ai, bueno, kuadrilla, zer egingo dugu. Nik uste dut pixka bat Fortniteatuko dugula. Gainera, ojo, gutxi komentatzen da honetaz, a ber, Twitch. Zuek badakizue ilea jarri daitekela rollo platino, ez? Ai, bueno. A ver, manage clip. Ba, bueno, kargatzen den. Pantalla... Zergatik ezin daiteke ikusi. Share. Eskargatu de. A ver, osten dian. Bueno, pues kontua da jolastu nuela, demoratxoa daramat jolastu gabe eta opariak ireki gabe. Ojo, 21-ean, ostras! Ba, ireki behar ditut nik ere. Ez nintzen gogoratzen. A ber, irekiko dut. Leio kaptura. Hau. Ondiegia. Ui. Vale. Ba, kontua da, platinoa buruan ez, baina Fortniten, ojo, Bueno, ez garen ez... Gauneko batekoa. Lortu dugula ekipo! Baina, gertatu zen. Pues... Usteak erdi ustel, literal. Gargarrena
Bueno, nik uste dut ez naizela geisten. Nik uste dut ez naizela geisten, eta orain ez dituzten ikusten. Hau, naizela geisten. Hau, Grasiri kasu egiteagatik, bitan, barku hartzeagatik, eta... Ba, bueno. Bueno, ekipo badugu berriz erronka. Kontua da. Bagula, erronka. Ja, gero mantentzea, oza, nire helburua etzen mantentzea, para nada ere. Baizik eta iristea ongi jokatzen. Ez dakidalako. Baizik eta arratoiarena egiten. Handago, hornite. Así que jolastuko dugu orain tartetxo batez. Berez, ordutxo bat daukagu. Gero etorriko delako ametxin. Eta, bueno, getorri, orain konektatu zareten guztioi, honegin, espero dut goxo egotea jandu zuen guztia. Eta, bueno, kontatu nahi baldin baduzue zer jandu zuen, pues, ongetorriak izango zarete. ¡Hombre! ¡Spidermander! ¡Dichosos los ojos! Zer moduz zaude, aspaldiko? Zer moduz bizitza? Spidermander! Bueno, zirriborra, orduan gustatu zaizu. Nire, deskubritu dizudan, hau. Ondo a secas, ondo... Sin más. Oso ondo. Zer ekarri dizute Olentzerok eta Mario Mingik? Ba, bueno. Orain deskubrituko duzu, ASMR momento. Mila esker Lourdes. Oso ona, ensalada rusa. Bueno. Bueno, ez dakit ze gustatzen ari zaio pilo bat. Bueno, Fortnitera jolastuko gara tartetxo batez. Eta ikusiko duzu ez, txarra naizen eta nola egiten dut arratoiarena. Eta norbaitek jolastu nahi baldin badu Spidermander ikusi dut hor zaudela. Venga, visitar cabaña. Venga. Ah, tipo A. Ah, traje A. Vale. Recoger. Bueno. A ver, handi hau. Venga. Bueno, sin más. Es que baditut pilo bat horietako. Tu. Ah, bukaerarako.
Olentzerok ez gehiagi baina hobe, ez du kapitalismoaren izur honetako parte hartu nahi. Ez, txantxa da, Harry Potterreko taza bat eta kolonia moduko bat, Olentzero indirektak bidaltzen. Begira, arpoi hau, ojo, arpoio, nola ditzen da. A ber, hemen badago baten bat, bai. Begira, Olentzeroren opariak. A ber, hauek, eman beharko liktuzkete aukera ezabatzeko. Orain, esango diazue ezabatu daitezke. A ber, eske, hau zetarako, ez dut laguntzen ezer egiten. Joan, kenduko dut lofi musika. Egoko dut agorago zuek ere entzuteko. Horrela entzuten hau zue ongi, edo altuegi dago. Vale, orain hemen. Hau ezin da ireki. Zer egongo da, baloi bat! ¿Cómo que regresa cada día? Agian Juan Barnaiz lehenengo... Espera. Hemengo ireki behar dut. No, déjalo pa'l final. Osea, ze da, urte zarrerako, osea, urte zarra arte. Galdera bat, Minecraft zerbitzari online jarraitzen du ez? Lehengoan aspaldi egonuen bideoa ikusi nuen eta akordatu nintzen. Bai, badago, baina eguneraketa bat izan zuen. Egia esan. Kaixo kuadrilla, zer moduz gaude? Bueno, orain ikusiko duzu, Nire, arratu izaletasuna. Bale, osea dago, hau. Ba, jolastuko... Nola jolastuko dugu, honekin? Edo honekin. Eske, edo guazen mozorroz jantzita. Mozorroz jantzita. Urrea ez zaitu gustatzen. Joango gara honetaz. Eta pikoa emango diogu hau. Cortadora de caramelo. Pues caramelo no sé yo. Vale. Zer da hau? No. Niko. Bagaude, ojo, bagaude, nor da Crash Logger? Ez dakit, nor da Crash Logger? Ostia, bai, oraintxe sartu naiz. Nor da Crash Logger? Baina, zertaz ari zara? Spiermander. Bai, oraintxe bertan ikusi dut. Norbait sartu da. Pues agian izango da Zitalko. Bestela ezakit, agian berriz... Bai. Egunak sartzen egon da. Ate nahi duzu jolastu, baina zero ranked. Osea, ranked, Gaudela plata 2an. Eta erronka da irista ona. Egin behar dugu 1, 2, 3, 4, 5. Bai, lehen ere txatean berriz sartu zaizkita agian 50 bot. Pues izango da Zitalko. Esaiozu. Zer moduz zaude? Zer moduz? Eta erantzuten badizu kuadrata hori da Zital dela.
Ate nahi duzu jolastu? Ah, mira, Crash Logger Mastodon erabiltzaile bat da. Amigo, begira zer deskubritzen dugun hemendikan. Hori ate, jolastu nahi duzu? Bestela, emango diot. Lasai. Venga. Badakizu nire espezialitatea kotxak direla, ezta? Eta asko gozatu dudala kotxak berriz sartu dituztenean. Ze iruditu zaizu mapa hau? Gustatzen zaizure eskina. Kaixo, ate. Benetan... instalatu berriz. Bueno, ate. Oraingo maparen iritzia. Nire gustoko dut, Aitortu behar dut. Ai. A ber. Pasetan zerbait daukagun. Ez. Ai. Oh! Jarraitu dantzatzen, ni ikusten begiratuko naiz. No, bagoaz, badirudi bagoaz dela. Gero, gente, badugu egiteko tazak kustomizatu eta erosi nuen ere tazatxo hau ere kustomizatzeko dela hola, como rugositoa. Eta jartzeko koloreak, no se, iruditu zitzaidan ideia ona. Gero, berez, jartzen du, sartu behar... Jarri antzatzen, ate! Ala, ezin... Are... Ala... Nora goaz? A ber... Ni joan nahiko nuke ona. Bota zara, ate. Bat, bi, eta hiru. Ate, nora dio. Joi, banoa zure bila, bale? Nora eroriko gara, nora erori nahi duzu. Ah, bale, esaten nuen tokira, bale. Ate, orain zauden idazpian. Joan gaitezke... Ui.
Parabam. Hemen ez dago deus. Zer montre dau. Pies helados. Oh. A ver, non dago jende hau? Hau da? Ojo! Oh! Que me atacan! Ah! Ustedes no te daban. Sorry. Ala. Ala, katu dituzu bi? Qué fuerte. A ver, hemendikan gora joan behar dugu. Pues se supone, hemen dagoela kofreren bat. Kaixo. No sé preguntar. A ver, ay. Zara ate? Bai. Ate. Mega cofre. A ver. No zaude ate. Ate? Ate joan zait! Kaixo lomizia! Bada, zerbitzariko gauzak ikusten ari naiz, bai oroitzapena. Uste dut, sartu nuen azken aldia, ateria etxe egiten agontzeko zte. Eta kreslo gara, astro mastatzen zerbait irakurri zuen. Ah, bai! A ber, non zaude? Ate. Ah, bale.
Zergatik ez zaita saltzen hemen, mapa? Hemen. Hola! Hala, gozen. Nora joango gara? Kotxea hartzera. A ver, joango gara... Una. Bueno, gente! Hau da... Fast to Furious. Eta orain errepidetik noalako. Egin dezakegu errepidea hemen bezala, edo Ingalaterran bezala. Ari digute botatzen? Que a ese no hay que... ¡Hala! Por ahí. Behar dugu beste kotxe bat. Aldatu, edo hartu zuk hori. Kontu zate! Barkatu bate! Non dago? Ole! Behar duzu? Oye, hemen egon behar du jaleoa, begira. Etorri. Hemen. Banago como... unas estas subterráneas. Descubrimenduak. Lomizia zer modu zaude? A ver, Banua. Hola. Venga, dale. Enlace. Horror. Dale. Oye, monstruotxo horiek zertarako balio dute? Monstruotxo arima horiek. Begira, hortik handoa bat. Eta hor dago el malvado máximo. Hor dago. No sé cuánto sea. Toma, venga. Agur, Siberua. A ver, behar dugu kotxe berri bat, ate.
zaude? Ate! Txaron! Ala! Hemen dagoela! Una mega tartel. Ai, ai, ai. Etxera! Agur Siberua. Kaixo. Bazenekien dela. Atartel. Eta nola igo daiteke ona? Etorri begira. Ate. Hola. Qué guay. Toka batean. Eta begira dago kofretxo bat hemen. Gehiegi daramat jolastu gabe. Ja, eske... Mapa berria. A ber, norantza joango gara, ate. Vale, norantza. Norantza. Hala, pues. Ate, vale, arantza. Ez garelako ezer iristen ari. Ah, kotxeak! Bai, gustoko ditugurak. Oye, zara una killer experience. Dale. Padara matzago guztira bederatzi, Venga, dale. Eta geratzen dira 13. Ojo, irabazi dezakegula, Ojo. F. Hemendik gertu bada norbait. Eta badator kotxe bat. Ere hori da gurea bezala. Nago esperoan. Jeitsi dira. Eta hortxe datoz. Ate? Zer egingo dut, bale? Nik uste dut ari direla gure esperoan. Joango gara euren kontra? Agian alde egin dute. Mugituko naiz. Hala, nik uste nuen hemendik antzebetzala.
Jesus, atzetikan! Joango naiz erdira. Banatuko gara bikotetan. Oso. Goaz arutza ba. Gero ni naizela la temeraria, bueno, atletikan. Nondikan ari dira? Efe, inaute, ate. Onak dira, azkeneko hauek onak ziren. Baina good game. Joko ona. JO. Badago zuzenerako planin bat, jakiteko zein ordutan pasatzea den interesgarrien eta zein ordutan joango naizen erosketak egitera. Pues a ber, berez lauterdietan etorriko da, nola da? Ametxin, eta grabatuko dugu zuzenean podcasta. Volver a la sala, bale? Ate, eta berriz esartuko gara. Eta... Zesan behar nintzun. Hori, orduan, gero egongo gara ordu betez, grabatzen, suposatzen dut, bosterdiak arte. Eta gero hortikan aurrera, pues, baditut manualitateak egiteko. Gero nahiko nuke zuekin jolastu. Ojala Among Us bat. Ojalá. Among Us. Ate dena prest. Ja, nire ere. Bueno, gauza pila? Baina egonez bapatean, maiaz pilo bat. Ate bateriarik gabe. Me encanta zeatek esaten. Horregatik jolastu dugu hain gaizki. Eta ni en plan... oso ongi jolastu dugu. Banoa
Hartzera freskagarria. Fortnite jaisten ari da, baina eraindik une txoluze bat geratzen zaio. Probatu duzu routerrera ordenagailua konektatzea. Ni horrela nago, eta superondi. Es que me cago en todo. Justo atzo desinstalatu nuen. Spidermander. Oye, ate! Zergatik ez diozu ematen? Bidatzite! Kaixo! Kaixo, bidatziti, zer modu zaude? Oie, gero nahi duzu jolastu Among Usera. Jolastuko dugu 8, 9 aldean. Jende animatzen bada. Ate! Bezea beti kablarekin daukat, ezin du da azkarrago joan. Nor da bidatziti? Bidatziti da nire lagun bat. Ba hori igual bai! Hala, mesedez. 9 kao egongo naiz fijo, Bueno, pues erdi kao. Orduan zuia hilda egongo zara. Izango zara tripulantea, akatotako tripulantea. Bueno, equipo. A ver. Ya. Oye, Spidermander ez zinela etorri Durangora. Orain joango gara. Ona. Goizeko 5 esnatu nahi zaia, Bueno, agurtu behar da, beti. Justo azten da hortik hankaren 10. Joago da jende asko. Bagoaz, Ate? Atenea... Bihar lan egiten duzu, Ate. Maskarita horri ez diot zentzua. Hartuko dizut zuri zuretzako maskarita ez dakidala gustatzen zaizun. Niri bat ere ez. Uste dut badagoela norbait hemen.
Noa zure bila, ate? Tori, nahi duzu hau, begirate. Es que niri sin más, así. A ver. Ja, kriston pena eman zian. Eta gainera, ergara... Arrenak? Arrebak. O... Baze pena egia esan. Ui, hemen dago beste... Txu. Ni Simsak gustoko nituen. Bakizu ere, ditudala Simsak hemendikan. Ate dago suntxiketa egiten. Gaude en el borderline, Hemen behar ditugunak dira balak. Kapitan Luz, kaixo! Egunero jolasten dut guztiak dozkat. Como que guztiak dituzu, badaude desberdinak ala. Kapitan Luz, gero jolastu nahi duzue Among Usen? Ate, kaixo, behar dugu kotxe bat, hemendikan ateratu. Ziztu bizian. Zer modu zaude, Josu? Ole, ole, ole. Ez, jarraitu, ate, jarraitu. Ba, Among Us nik 8 ez naiz egongo, asike. Ez ingo duzu, begira. Bakoitzarentzat kofre bana. Eta bat zegoen bakarrik,
atzetik eta aurretik, ¡Hola! ¡Que me han matado! Oh. Ark, 98, jeje. Ark, egun, jeje. Kapitan Luz, nahi ez du jolastu? Gurekin? Atek ezin du hitz egin, baina nahi baldin baduzu jolastu gurekin? Pospozik. A ver, volver a la sala. Ama bietatik. Xabi Pro, kaixo! Ongi etorri, zer moduz? A ber, Kapitan Luz, nik bazaitut taldean? Bai. Bueno, gara, gure espezialitatea da kotxean joatea, eta kotxean harrapaketak egitea, eta egitea jak-kas kotxearekin. Jakin dezazun. Oie. Ui, ez. Ez dut nahi hau. Ez onartu. Spiderman de zergatik jartzen ditari zarela jolasten. Invitación para el grupo. Deskargatzen ari nintzen. Vale, jolastu beste partida bat instalatu behar dudala, vale. Ba, sartu, Spidermander, nahi baldin baduzu. Pues Juan Kafetxoaren bila eta bitartean egongo naiz hemen txarlaketek. Txarla, ja, gutxi barru 6 ordu beteko ditugu zuzenean. Osea, bueno, esan diate, jendeak igo duela, de hecho partekatuko dut WhatsAppen nire bideoa, eta esteka agian YouTubera hobeto, ez? Ezta? Bai. Ze jendeak... A ber... Jendea errazagoa da... Ui. YouTubeen kontua izatea. A ber... Partekatu, kopiatu... Eta gengo dut WhatsAppean... Jarri. Nire superbideoa. Vale. Eta... Ai, katxiz. Buah, es que egin nuen testu bat luzeegia, pero bueno, a ver. Oazen. Por cierto! Zure Discord taldean nago, es que claro, ez dago egiten kasu Discordi. Ezin zara konektatu Fortniteko txatetik, Kapitan Luz. Xabin proba oso ongi egia esan, hortxe goaz, gutxika, 6 ordu ja, fantasia bat, osea, ja, erdia egin dugu, orain faltazte dugu erdia, eta orain dikan badugu gauza pilo bat egiteko, osea, jokatzen duela gutxi hasi gara. Por cierto, nada que ver con nada, baina Minecraften lagunekin zerbitzari bat daukat, eta blentzen hori eskin bat egin dut. Ole! A ber... Kaixo... Kapitan Luz... Ez zaitut aditzen, ez agitzuk aditzen hauzun? Etxoin. Ajustes... Hau non zen? Ja, ezakit, hemen. Ez dut gogoratzen. Claro, dispositivo de salida ez...
A ber, orain? Aupa, kaixo. Txoin, Kaixo. Kaixo, zer moduz, Josu. Entzuten nauzu? Bai, eta jendeak ere entzuten zaitu. A ber. Ale. Kaixo, arkakusoren txata. Zer moduz zaude, Josu? Oso ondo. Bai, zer moduz portatu da... portatu dira Olentzero eta Mari Domingi. Primeran oso Bai. ondo. Nirekin beti oso ondo portatzen dira, ni oso ondo portatzen naizelako, también te digo. Osea, izan zara txintxoa. Hombre, noski, ibeti. Baina, ez dakitolan, zero oparitu didate. Nati Pelusoren. Ojo! Vinilo bat. Zara vinilover. Ez, de hecho da nire bigarren viniloa. Ez dekot toka diskorik etxean. Hori zen galetu behar nizuna. Ez dekot. Movida da, ni Nati Peluso asko gogoko dut. Eta aurten, bere azkenengo albuma argitaratu du Grasa, baina ez du disko edo CD formaturik atera, soilik atera zuen vinilo formatua. Eta nik bere albuma erosi nahi nuen. Tokatu bat ez izan arren. Orduan, erosi nuen eta egin nuena zen enmarkatu viniloa horman. Eta ja, bat dudanez, eskatu diote Olentzerori bere aurreko albuma vinilo moduan oparitxe eta holan bi viniloak enmarkatu alditut. Eta hori da ekarri dudana. Eta superpozik. Osea, erosi duzu enmarkatzeko. Enmarkatzeko total. Eta ekartzen diran posterra jartzeko, ipinut nire txeko horman, bere aurpegiaren posterra. Eta enmarkatuta edo enmarkatu gabe? Posterra zelarekin ipinut paretan, baina super kutre, baina es lo que hay. Baina viniloa bai enmarkatuko dudala, joan bar naiz Tigerrera erostera, Tigerren saltzen dituztela viniloak enmarkatzeko markoak, gainera supermerkeak, orduan joan barko naiz egunen baten bila. Begira, Spidermanderrek dio que a falta de uno badituzte bi tokadiskos, etxean. Ostras! Zerek erabiltzen dut, bi gauza entzuteko. Lehena, Stitchuren goizetan pozik goaz ikastolara euskeraz ikastera, eta bigarrena, aspaldian, EITBek atera zuen marrazki bizuren hasiera kanten bat. Deklaratzen naiz, megafan. Nik behintzat etxean dekoguna da CD eta zinta reproduktore bat. Ja, zintak ez ditugu, baina CD-ak bai. Eta bai kolekzionatzen ditudana dira CD-ak. Eta batxutan bai, de hecho, ez dakit nola den euskeraz bilancikos. Egu berritako kantak. Hori, Gabonen kanta, Gabonetako kanten disko bat edekot, eta pasan egunean, etxea pizkat posteko, musika jarri nuen, eta gongien familia guztia, abesten Gabonetako kanta ezberdin. ¡Qué gracia! Buenísimo. Goden familia guztia, ator, mutile. Oso guapo da. Oye, etortzen diren bitartean, nerezu proposamen bat? Venga, a ver. Bueno, ez dakit ate eta Spidermander txatean daudela, bestela nire proposamena da egitea abesti bat hartu eta karaokea mano a mano zuta biok. Perfecto, negatik perfecto. Nola zabiltzate ate eta Spidermander Fortnite instalatzen eta hori? Nik orainik, nik bide desinstalatuta nuen, 140. Deja de cantar en el fico. Vale, pues egingo dugu, a ver. Baina, gauzat, Discord bitartez egita kriminal izan daiteke. Ez. Nik pasako dizut esteka. Ui, txoin. Pasako dizut esteka, que no sé qué he hecho. Eta esaten dugu bat, bita hiru eta ematen diogu batera.
Bale? Ok. Bale, ze nahi duzu kantatu? YouTube eta obviamente jarriko dugu Gabi de la Maza, Txantxangorria. Obvio. Bueno. Gura duzuna bestea. Osea, a ver. Pare bat adibide esan eta abesteak ezagutzen baditut, padante. Vale. A ver, Kantauri, Sune eta Untzarena, que mola mogollon. Zin da. Hau, Hori berria da, ezta? Bere azkeneko albumarena. Bai. Ni gustatzen da pilo bat. Ez dut entzun da, baina... Itxoin, Hortxe doa. Abixatu irekitzen duzunean, jartzeko eta... Itxoin. Hori bidali duzu? Txateko hortik. Twitch o YouTubetik? Discord. Topatzen duzu? Tu. Hemen, jazta, joder. Ez dut baten bakarrik entzun dela bestia. Vale. Jarri, osea, ja jarri prestatuta, nik daukatia pantalla hundian. Ogo gorre esango da, Lehengoan ikusi nuen argazki bat Gabi de la Maza kainak airekin, kristona, jate higo. Vale. Ostra, ez diot aurpegi pintzen Gabi de la Mazari, da irudian dagoena. Bai. En plan, olakoa da. Ostras. Venga. Bueno, lehenik eta behin, hase baino lehen, barkamenak eskatu nahi diot Suneri, untxataldeari, eta, bueno, txatan dauden guztiei. Lagunak dira, kenduko dut txiklea, no voy a ser que salga expulsau. Ez que baten bakarrik entzu da la bestia, baina, bueno. Berdin du. Hau da, ospatu behar dugu, eske, zuk esan dizut, 100. bideoa igotzear nagoela, hau, de hecho, hartu daiteke 100. bideotzat gero gordetzen denean. 12 orduko bideo bat. Ostras, eta spoilerren bat esan duzu, oza, badakigu zeri buruz izango den 100. bideoa? Hau, harin ez esaten, 12 orduko bideoa dela 100. Hau da 100. bideoa? Bai, gero vale. Egingo dut, nahi dut egin zerbait guai, pero... Rollo, mejores momentos, hablako zozer. Ezakit. Ezakit, hori agian utzi beharko nizueke besteei egiten, grabatzen zuen erreakzioa eta gero nik horrekin zerbait egiten. Bueno, prest, egingo dut 3-2 bat eta ematen diogu, bale? Vale, baina play 0-0-tik. Bai, hori da, izango zen 3-2 bat eta en el 0 que iría a decir, hor ematen diogu, bale? Ok, vale. 3-2 bat... ¡Ay, ez eidala hasi! Joder, tío, kako sabes. Ni 0 aitxoiter eta tu, venga, gaurko. Venga, orain bai, Prest. Bai. 3-2 bat 0. Ui, urduri nago. Hasia entzuten. Idatzen nuen hau esti bat aspaldi. Ilusioz betetzeko eta tendean beste kompainia ona jateko ondarekin ez dete jobia arroa badago kantauri itxasoa izuto zalana dago bananoa arroba dago kantauri itxasoa izuto zalana dago itxasoa dizure bananoa kantauri triste batekin improviso total, ez dakit doinua, ez dakit ester. Bai, nik bai, entzuten duzu, esan da.
Venga! Espero dut errata dantzatzen, Baina sepeta al micro, Notaz nota Festivalak anekdota Gaua egunak jota Imaginatu Oazkena balitza Hori da bizitza Arroa badago itxasoa Nizuta zalanago Arroa dago itxasoa Zalanago itzarri dazu Gana noa Bilakatuko ditugu zer! Zurrunbiloak enbata! Zauri itxaso! Nizuta zalanago itzarri dazute gure dago kant. Osea, arroba dago kant. Kant. Eta zergatik ez, Descartes. Hori izan alda Deskarte bat? Bueno. Gaizki aterata baina sin rollo nahi. Temazo, ala da nahikari, temazo. Total, Tarragona Camp. Bueno, ze, emango diogu kaina pixka bat. Oye, Spidermander, ez duzu jolastuko gurekin? Osto, ni naiz eta Kristen Grass egin dit. Bueno, ba, horrek... Orduan jolastuko dugu, ez? Eman dizut gonbidapen bat, bidali dizut gonbidapen bat. Atenea dago ezakit. Orain, oso ongi, Spidermander. A ber, ate, orain jugar. Eman behar diozue jugar. Opa! Kaixo! Opa, a ber, iragarki bat atea zain, zer da, a ber, opa! Spidermander, konektatu Discordetik zeske bestela ezaitu entzungo... Vale. Itxoin, lo único, nola kentzen dute mendik mikroa. Egidazu favore. Hemen behira. Mikrofon... Nola? Opa! Kaixo? Opa! Aspaldiko! Bueno, gustatu zaizue gure erakustaldia, txat, Gero gehiago, gero Spidermanderrekin. Zer egingo dugu, Dragoi Bola edo Doraemon? One Piece, mesedes. One Piece, hoi da, One Piece. Baina euskaraz? Hombre, ez, alemanez. Nik ez dut ezagutzen. Edo Shin-chan. A ber, dago... Nola ez duztula ezagutzen? Nola? No, errespetu falta itxelar. Bai, arkakoso, mesedez. One Pieceen afaria. Ah, Shin-chan! Orain Shin-chan aipatu duzuela. Afaria, abestia. Lenguan bikoizketa estudio batera joan nintzen, eta Shin-chanek agur esan zidan. Oh! Baina, en plan, Shin-chanen ahotsarekin edo bere ahotsarekin? Ez bere ahotsarekin. Ez genuen nintzegin, ni ateatzen nahi nintzen, sartu zen emakume bat. Bueno, Spidermander, eman jugar. Baina non da hori, ez dakit nola funtzatzen dena. Baduzu hor, begiratu nire pantalla. Ah, bale. Ez que hau, urte bat edo, ez dakitzen bat, jolastu gabe. Eta justo desinstalatzen duzu atzo. Bueno, orduan. Atzo desinstalatu non. Zer, konta iguzu. Zer? Hori, joan zinela... Bai, bikoizketa estudio batean, eta nila ateratzera ni joala, sartu zen emakume bat, ez nuen horpeke ikusi. Eta ordu ni, bueno, agur, eta batean ja, begiratzen nahi nintzela irterara, agur, Shin-chanen ahotsa. Eta ni, biratzen naiz, eta, ostia, nikan esarobe. Nola imitatuko zenukezuk
Ez, nik ezin dut Sintxan imitatu ez. Venga, bai, ez. Ikusi izan duten, Kiko Jauregi nire irakaslea da, Martin Mysteriren ahotsa. Bi bazueken, Albina Stardaxek elkarrizketa bat egin zion. Ez dut ikusi. Ta egin zuten, bikoiztu zuten, akademiara joan zen, eta bikoiztu zuten, hori, Albina Stardak egusteko apur bat, Sintxanen zerbait, eta orduan zen Albina Stardak Misae, eta Kiko Sintxan, eta benetan ez. Osea, ahots heldu batek, hola ezin du Sintxanen ahotsa egin, eta ez geratzea gaizki, oso zaila da hori. Bai. Bai. Ez que, berda, oso fuertean ibea asko harritzen naiz ikustean umeen pertsonaiak egiten dituztela pertsona nagusia. Dakitera haien ahotsa moldatzen, umetasun ahotso... A ber, markatu dute. Nola irekitzen, bale. Hori adibidez, Maribel Legarretak egiten du oso ondo. Non zaude. Do Remi. Maribel Legarretak, egin zioten elkarrizketa batean, egiten du posori, como ahotsen aldaketa de, orain jarriko dut, ume baten ahotsa, orain agure baten ahotsa, no seke, eta ume baten ahotsa ipini zuena, Do Remiren ahotsa zan. Eta zen, aldaketa egin dezakezun ahotsarekin, que locura. Bueno, Spidermander, fijatu non jarri ditugun ubikazioneak, Fortaleza feudal, zer hostia da. Itxen. Badakit ez dela peio, baina bere ahotsa oso antzekoa da Spidermanderrena. Osea, diozu hau, hitz egin. Aupa, zemu. Imitatu peio reparaz. Zetakena. Uste, zetakekoa? Bai. Ez dut, ez dakit nola hitz. Errepidean gaude gaitzak gara. Kantatu. Bale. Gero egingo dugu karaoke hori. Nola, ez dakit peio reparatzen, letrari. Bueno, jarriko dugu karaoke lehen Josuk eta biok egin dugun moduan. Bakizu, 3 alditan uste izan dutela nire hautsa uste Xabi Tolosarena dela, osea, Xabit, badakizu, Miluze, nola egite duten bideo batzuk, asteko momenturik onena, ofa hotx hori Xabi Tolosa da, bakizun orden? Hori da... Eske, zalantzan nago, zenik ezagutzen dut Tolosa bat egiten dituela kolaborazioak... Bai, hori diot nik, bai. Ui? A ber... Itxoin ze ordu da, ametxin. A ber, babestu behar nauzu, A ber, nun zaude, ez dut ezer ikusten. A ber, ahi ba. Itxoin nago hemen goikaldean. Balean zaude. Banoa. Bale, orain, agia etorriko da amets. A ber. Ta-ta-ra-ta. Iru... Hoi ba. Entzungo duzue timbre bat. Zure etxera doa. Osea, uste nun bideodei bidez egin behar zenutela. Jo, bar. Zer egingo duzue podcasta hori? Bai, grabatu azkeneko... Zera. A ber, Atena... Ui, itxoin, Arkakusen etxea filtratzen da. Hostia. Zer diozu, Josu? Ezer. Nire etxea zer? Zure etxea filtratzen da. Te imaginas? Ez dut filtratu, Piar en plan, 1000 pertsona zure etxean, en plan, Arkakuso, mesedez, sinatu, zure azkenengo, gitargazkiak. Begira, ez litzaidake gustatuko, baina horrek erakutsiko luke bintzat jendeak egiten digula kasu. Oie, zer da zulo hau?
Ze zulo. Ah, ba ez dakit. Ate non dago? Ate magikoa da. A ber, noren Ate magikoa? Ah, bai. Ah, bai, ezin da sartu. Beste aldetik, agian. Ai, que susto. Apa! Zer pensatzen zenuen? Eski nagoen ez entzuten. Hermano! Aupa! Opa! Arkakuso bate izan da, da reemplazada. O ez, arkakuso baitu. Nora ikusten zait. Ah, ikusten zaizu? Primera, oso guapo, lasai. Ze, ahotsa? Bai, zari. Aupa. Aupa, venga, eseri. Aupa. Aupa. Ze, ahotsa da hori. Kaixo, gozar. Eh? Aupa. Apa! Nortzuk zarete. Nor uste du? Agobio. Kaixo. Josu eta Spidermander itxoin jarriko dudala. Esaten du latza Spidermander, latza. A ber. Bukatzen dut partida hau eta... Bai, nahi duzuna. Que dorne supergaraiz etorri behar nintzen... Gero! Giro! A ber... Osa, oso altu zaudete, porque... Zaudon txumarda. Betxiko zaituztet pixka bat. A ber, itzagin? Aupa, kaixo, xolan. Bale, nik uste dut horrela entzuten dela ongi, Naikari... Naikarik uste du... Spidermander dela peio. Peio, no? Peiori gustatu zaio Spiderman, asko, zakigu. A ber... Tama... Bueno, ze mugituko gara, bai. Zer modu zaude? Amets. Ni oso ondo. Bai? Horretan nire. Edo hasi zara lanean. Oie, jaitsiko gara hemendikan. Vale. ¿Benetan? Joder, alguna vez dice el otro. Joder, pues hori da zailagoa, Bai. Eta Noruegan? Eta Noruegan? Ametxin, esaten dizuten mendikan, Naikari. Eso Naikari. Ez dut ikusten gozera. Bai. Mira, nahi baldin baduzu. Claro, eske bakarrik izan dezaket. Ai. Hau da, hemen ikusi gauzen Naikari. Hala. Aupa. Orain izango da partidarik luzeena beste gindo. Hala. Ate, oparia! Ba, dagoeneko, geratzen zaizkit 5 ordu eta erdi.
Bai, bai, sei terdi baino gehiago. Eta hementxe nago, nola ikusten hauzu? Nekatuta, nik uste dut podcasta eta gero... Podcast ekarri ditut, nika... Vale. Ez que bestela, dago aukera bat eta da hartzea... Osea, jartzea... Ui, joan zizioa lau. Beraz, egingo dugu podcasta zuzenean, grabatuta... Edo, esatera ni joana, egin dezakegu ere... Jarri, kendu nire atzeko overlaia eta jarri bakarrikan... Osea, hemen... Jarri gure kamera bakarrik eta hori... Eta horrekin gero editatu. Vale. Baina, klaro, kontua da bakarrik dagoela mikro hau. Entzuten bada ongi. Entzuten bada ondo. Klaro, baina nola jakingo dugu. Bai. Azkeneko... Zuzenekoa da, horrela izan behar du. Osea, zuzenekoa. Zuek entzun duzue, hemen, hor, entzule bezala, boier bezala zaudetenak. Entzun duzue noizbait Iruindarrak podcasta zuen konfiantzazko podcasta. Nik, de hecho, baten parte hartu nuen. Ojo! Eta ni zalantza nago oraindikan, zergatikan, ez duen galdetu, Josuk, ea noizko makete erratikoekin atala. Ai, dagoen proceso. Dagoen proceso. Eso zer egin behar da, egiten duzu one shot, no? Osa, bi gauza moztu eta listo. Bueno, baina eske doa 2 cámaras, Hostia. Lan gehiago egin behar da. Broma da la Mercedes, esa sarraten denekin. Berando. Es que, a ver, aipatu beharra dago zein den komeria. Komeria da, nola editatzen dituzu bideoak? Osea, gure, nola editatzen mugikorrarekin. Amets, Mercedes, y será más generación, yo que sé, Z, Alfa, W, o sea, Mercedes. Baina, gaur egun daude editores super errazak erabiltzeko. Osa, CapCut erabiltza da lo peor que le ha pasado al sistema audiovisual. Baina kontua da editatzen duela mugikorrarekin, ez da kontua ez dakiela editatzen. En plan, edizio klaseak behar badituzu, lagundu aldizu. Osa, oso erraza da. Ni ez naiz editore profesionala. Baina, gomendatzen dizut, nire ustez, editatzen hasteko programarik errazena Filmora dela. Orduan, Filmora ikasta beretan, Filmora está hecho pa tontos. Baina Filmora ordaindu behar da. Piratarkakuso, mesede. Baina, Josu, ze ari zara esaten? Ari zara esaten nik pirateatzea zerbait? Ba. Ekabali. Aiba, badaude maltzurrak, orain. Nea duzue, kraka pasatu aldizue. Ez que krakak gu gara. Ja, egie. Barkatuko naute lagundu! Adinot, oso erraza erabiltzeko. Ez dakit, horiek nahi. Edo bestela... Ai, ¿qué pasa? Doako edizio programak daude. Da Vinci bezala, dibidez. Lagun! Bai, nik Da Vinci erabiltzen dut, zera bikoz eta pareak da hauek egiteko. Narkakuso, zer duz egiten kotxe, bueno, motorra. Erori egin da, izarkakuso lagundu. Gano zaude. Zure ondoan. Apate. Non dago.
Ya está. Bano, arkakuso. Bitartean... Vale, ez dut tiro bakarra eman, ondo. A ver, pentsatu behar dugu... Bueno, gaia bai, Nik ez dakit. Jeje. Gero arte, Mira, gero komentatu behar ditu. Es que gaur ezin ditut komentatu. Claro. Ba... Gero nire interestu impresora, Bueno, ya está. Bukatu dugu. Kaixo ekipo. Gaude oso. Baizu. Spidermander. Bai? Josu. Gero jolatuko dugu, bale? Vale. Oia da. Zer? Bugeatu dela. Ay, ¿qué le pasa? Conectando. ¡No quiero! Ya está. Spidermander, Arkakuso... Ya está, bloqueado. Bai. Ya está. Ez ditut gehiago aditzen, orain jarriko dira rajak eta raja. Vale, orduan, nire proposamena... Ah, kendu dituzu, Discord. Bai. Karo, grabatu berbaldin badugu? Ah, amigo. Vale, nire proposamena da... Bikoiztu... Ah, hemen ikusten zaigu zuzena. Bai. Eta ideia da, kentzea hau... Kentzea hau... Orduan zer? Txoin, Eta, joan beharko gara pixka bat aruntzago oraindik ez gaituzte ikusten. Baina gaude zuzenean, ez? Bai, egongo gara zuzenean etengabe. Te preguntas. Ditu zenbat gauza, egin dut kriston... Garbiketa? Bai, nire etxean. Nahi duzu niri, Bai, venga, dena. Eta, bueno, no tenio ningún problema, bota dut denetarik nire logelan. Jarri agian zu hemen, zezuk oiukatzen duzu gutxiago. Hemen? Bai. Agian ekarriko dituz jokua. Venga. Gaur da... Xabinen eguna. Xabinen eguna? Gaur da 26. Bai, bada. Nor da Xabin? Hemen. Ah, ez hau da urtarrila. Ez que dago kalendario bat. Edo... Urdin, Ja nire armoada, así que bota pozuekin. Bestela gero esango dut gauean, zutaz gogorratuko nahi. Agian horregatik egingo dut, para que te acuerdes. Ja, claro, eta gero ezin lorik egin, ez? Bai, oso ondo... Jantziko dut kamiseta normal bat. Después de 6 horas, orain jantziko duzu kamiseta normal. Ez, baina bakarrik podcasta grabatzeko. Vale, orduan ere mugikorra ez dugu erabiliko, ezta? Ai, Arkakuso! Utziko dizkitazu Gose jokoen liburuak, edo ez? Nola deitzen dira euskeraz? Gose joko... Ai, loteria, zerbait tokatu zaizu. Anda.
De los juegos del hambre, ¿ves? Orain ikusi dudala zinzajo bat, en verdad ez dut ikusi. Ez que irakurri nahi dut euskeraz. Hau da gaur nere zuzena. Irakurri nahi dut euskeraz eta hasi nahi dut euskeraz irakurtzen. Eta modu bat oso ona, nik uste dut dela irakurtzea zerbait gustatzen zaidan naia. Eta ja irakurrita dauka... Danak! Mi esker! Me salva la vida... Den, ikusten, a ver, jod. Nago kaka egiten. A ver, goze jokoak. Ikusten, euskeraz daudela. Gomendioa. Hori, dena sutan. Eta eskinoso izekaria. Nola deitzen dira zinzajoak euskeraz? Izekaria? Eskinoso? Zein da? Bueno, descubriremos, Eta hori. Qué ilusión. Zuko ditut hemen. Ni esker benetan, korrela hasten nahi irakurtzen. Vale, pues... Jene, moldatuko dut ongi. Ai, begira, taroka. Ai, taroka. Joder, orain ikusten zait gutxiago. Bota ditzazkegu berriz. Ea zer ateratzen zaigu. Venga. Join. Zute karri nireak, no? Jarriko dut hau hemen, gustatzen zaizu, itxoin, etorri hona, zebestela. Baina nola ikusten zait, hau, Etorri behar duzu honago. Hola. Eta luzatu mikroa. Join. Mugitu, eskentu bat, gero molda jarriko gara. Bueno, ekipa hau da, zuzenean. Ai. Super zuzenean. Zuzen duela. Baina nola bueno, berdin zait. Zu kontrolatzen duzu. A ber, ikusiko da. Egin behar duzu vision board berri bat, ez da? 2025erako. Ez. Da, ez. Osa, da berdina. 2024 eta 25, da. Nik egingo dut bideo bat nire youtuberako nire helburuak esaten. Bai. Ez da honetan. Eke nago superen ratxa, nago gozak igotzen youtubera. Denak jarraitu ametxin. Zenbat irekin, zer nik galtzen naiz. Zenbat i ditu. Eski jarri behar duzu berdina. Ja. Baina eske me da rabia zen nahi dut i batekin, baina bueno. Eta ezin duzu. Nago hartuta. Baina jarri behintzat berdina leku guztietan, porque Bai. si no, Arkakuso se vuelve loca. Bai, jan egingo dute. Vale. Orduan. Etorrian. Eski mikroa dauka. Zer! Eski horrela entzuten zaigu ongi. Ke ba, ez? Okerrago. Esa norbait. Eta hau jarriko dugu hemen. Aikatutxoa. Flojito. Eta hemen, hobeto, ez? Horrela hitz egiten baldin badugu ongi. Flojo, no? Hobeto bai. Vale. Hobeto, bat, bi, hiru, bueno, bai. Bat, bi, hiru, lau, guazen. Ongi entzuten zaizu esaten diate WhatsAppetik. Vale, itxoin. Muteatuko dut WhatsAppa, ze gero entzuten bada. Vale, pues... Hasiko gara. Gero hartzen duzu klipa hemendikan, Tun. Hola. Ongi iruditzen zaizu. Ui. Gaude supertxuriak. Ja, nahi duzu jaitsi pixka bat fokoa. Ez, gustatzen zait nola ateratzen garen. Horrela. Osea, orain aldatu dugu, ze hau gero hartuko dugu klip bat. Begira, ikusi dezakezu zenbat denbora. 6:48. 6:48tik 6:48 minututik aurrera hor hasten zara mozten. Baina deskargatu beharko dut 10 orduak. Ego dizundik mozketa. Ama. Vale. Orduan. Ez daukago ez ere dateko. Nagoa dieta, así que... Ura, tori.
Mi esker. Bat. Ah. Bueno, ongi etorri Euskal Herriko txat onenera. Atxiz, ezagutzen duzu aritz bat? Ez, kaixo aritz Pues bat. kaixo aritz. Kaixo aritz Atxiz. bat. Bueno, aritz bat ez da deitzen aritz bat. Uste nuen olizela. Username-a. Aritz bat. Aritz LM. Kaixo aritz LM. Bueno, proiektatu behar dugu hautsa. Bakizu zer den proiektatu? Osea, mikroan. Ez hori haitxaro. Ez, en plan proiektatu horrela. Bai, proiektatu behar dugu horra. En plan horrela, etxa. A ber, proiektatu ez da horrela baizik eta hitz egitea Horra. buskat dago. Vale. Vale, orduan, emango diogu hasiera. Emango dugu txintxin. Jarri agen beste atletikan, no? Mas. Bat. Bi, eta hiru. Me tiembla. Bueno. Bat, bi, eta hiru. Kaixo! Kaixo, met! Kaixo arkakuso. Zer mozo, Oso ondo eta zu? Oporretan. Oporretan, bai. Bai. Ni oso ongi ere oporretan, gainera gaurko podcast saio hau, izango dela, esango dugu, urteko azkenekoa. Urteko azkenekoa Eta? Denboraldiaren azkenekoa, ezta? Denboraldiaren azkenekoa hori da. Eta gainera gaude grabatzen ere modu berezi batean. Zu bereziki, osea, zer gaude egiten? Pues justo, ni gaur 12 orduko zuzenekoa egiten ari naiz. Tela. Eta ja, daramazkit, kasi 7 ordu. Kurranta! A ber, txatean. Bueno, txatari referentzia egiten baldin badiogu, ez gara erotu. Da, txata irakurtzen ari garelako ere. Hori, zuzenean egon da, Twitchen eta YouTubeen, hasi que hemendikan ere musu bat, iruindarrak entzuten, ikusten duzuenak, eta 12 ordukoan egon zaretenak, eta egon ez zaretenak, badakizue nire kanalera arkakusoren kanalera arpidetu, eta ametxenera ere. Eta, ojo, urtarriletik aurrera, iruindarrak podcasta ere YouTubeko kanala izango du. Bai, benetan, egingo dugula ondo. Bueno, ondo ez, gure modura. Gure modura eginda, ondo dago. Ze, ez badugu gure modura egiten, ez ginateke gure modura egingo. Orduan ez ligauke ondo Bueno. Baietz. Total, jarriko dugu 23 minutuko atzera kontua. Ditut 22, zer jarriko dut, 22 edo 23? 24. 24 ez. 23. 23, venga. Hau izango da, ikusten manauzuen plan Bera empanatuta, eskenago tabletera begira. Eta nire galdera da, tabletara begira, Okay. txatari begiratzeko, edo zure buruari begiratzeko. Txata begiratzeko. Claro, el chatín que está ahí, ¿no? Ez duzu ikusi, baina bere burua... Dago nerekin obsesionatuta, zer esan aldezake. Bai. Bai? Zuk ez zaude zure buruarekin obsesionatuta? Ez, egon beharko nuke. Ni nago. Orduan, hasiko gara, eta bueno, gauza asko pasatu dira azken asteetan. Egon ginen, guazen egitea rekapula... Neri ez. Bueno, bai. Egon ginen Durangoko azokan. Durangoko azokan. Zure lehenengo aldia. Nire lehenengo aldia, gainera. Estrenatu zen Jokin eta nirekin. Estrenatu zinela Jokinekin eta nirekin. Que parece otra cosa, pero... Baina, bueno, aste honak, lehenengo aste honak ikusi baldin baduzue, jakengo duzue zertaz ari garen. Zer gehiago? dut argazki bat. Venga. Segi. Zer gehiago? Grabatu genuen, maketo erratikoekin, badaukagula hor, Oraindik editatu behar duela. urtarriletik aurrera gure YouTubeko kanala estreinatzeko egingo dugu estreinaldi mundiala. 2 podcast, Euskal Herriko 2 podcast onenak batera. Es que tiene
Lehen esan dut, ateratzen dute jo, que goño. Markatu entzule maitiak. Bueno, total. Gero, zu non ibili zara? Suitzan? Suitzan, eta Suitzan egon nintzen. Ui, oso ondo. Bai. Osea, claro, egon nintzen Londresen, egon nintzen Parisen, claro. Eman dizu denbora gauza askotarako. Suitza da hiri txikiak, ez da, beraz, osea, se me hace más pequeñicas, baina super polita gustatu zait asko. Batez ere Berna. Gomendagarria. Bai. Eta hiruretatik ze rankinga egingo zenuke? Hiri bezala, ez zure bizipenetan oinarrituta. Londres, Paris, Suitza. Hiri bezala? Bai. Nik esango nuke agian Paris lehenengoa. Ez que Berna baita ere, eta Londres baita ere, hirurak gustatzen zaizkit. Eta zure bizipenetan oinarrituta? Nere, bai, lehenengoa Paris, bigarrena Londres eta hirugarrena Suitza. Bai, Suitza azkenekoa. Eta aldiz, hiri bezala jarriko zenuke lehenengoa. Bai, zen Ginebra eta Lausana, bueno, osea, nik uste dut direla hiriak zer hostia, zer esan da hori. Gehiago bizitatzeko, tipo, udan. Baina Berna oso polita. Baita ere igo dut, noski, blog bat, ikusten nahi baldin baduzue. YouTubeko kanalean bilatu ametxin eta zortea baldin baduzue topatuko zarete. Bueno, gero komentatuko dut, ze Twitcheko notifikazio bat jaso dugu, eta horregatik izotu gara, ez genuen espero, uste nuen zola dena kenduta. Baina, gaurko gaia, esan dugu dela azkeneko atala urtekoa. Urteko azkeneko, eta denboraldiko azkeneko atala. Ez dakigu bigarren denboraldi bat egongo den, ez dakigu. Eskatu beharko duzu, Edo ez? Edo ez. Agian guk nahi dugu jarraitu eta jarraituko dugu. Nahi. Ziurrenik. Ziurrenik. Baina ez dakigu. Nora begiratzen duzu kamarari? Pilototxua jarrita dagoenari. Horrela ezin diozu zure buruari begiratu. Claro. Bueno, kontua da. Hori, ez dakigula, baina urte hau oso berezia izan da guretzat. Bai. Zergatik. Guretzat? Bai. Ba, elkar ezagutu garelako. Hori da, eski, kurtso hasieran elkar ezagutu genuen. Apirilan. Kurtso hasieran ez urte hasieran. Urte hasieran, apirilan, bai, apirilan. Fizikoki. Eta agian martxoan. TikToken nik esango nuke otsaian. Otsaian hasi nintzen. Pues otsaian. Eta ja nago daukat nire helburu bat aurten izango da gauza gehiago egin. Eta ja nagoela nola maz TikToken eta ezakizet eta nola gehiago nola sartu eta murgildu nola komunitatean eta ezakizet. Ez bakarrik igo gauzak eta kitxo, baizik eta meterme maz eta egin gehiago eta ezakizet. Nik uste dut TikTokek ez nagoela maite. Hori zer bate. Nire TikTokak ez ditu maite. Ni ezakit. Baina egia da, Iruindarrak podcastak baduela TikTok kontua eta nahiko ongi doala. Bai, baina gaude oraintxe estankatuta, baina igotzen ditugunean nahiko ondo jaten dira. Bai. Eta hori, osea, da azkenekoa, baina ez da azkenekoa. Nola eramatzazu agurrak? Agurrak? Bai. Nik uste nuen baino nasko sobeto. Hau izan daiteke agur bat, edo ez? Nik uste nuen baino nasko sobeto. Bai. Bai, osea, nik lehen nintzen maz, como, ezin dut honi agurra eman edo ez dakit zer, baina ja, nola, ez dakit nago hain detached, que ez detached. Ez que da ingeles, ez dakit ez da gaztelera ez esaten, tipo, alejada de las cosas, en plan... Bai, distantzia hartzen duzu bai, bezala. beti, orduan ez zaikostatzen, en plan, agur. Bainon, honekin ez. Osea, esango zenuke orain, egiten esaten badizut agur, esango zenuke agur. Bai.
Zen ere burua mate du, osea, zu niri esaten baldin badudazu, en plan, agur, Baina nik ez dizuke agur esango. Eta horregatik gaude gara lagunak. Baina imaginatu orain esaten du, joan behar naizela munduko beste puntara, eta agur esan. Baina hori da beste gauza bat. Ja ikusiko gara elkar, eta jaitze ingo dugu. Baina ez ez kostatuko hainbeste. Zen nago ditatz. Esan berri txoritxo batek WhatsAppetik gonbidatzea zu TikTokeko bideo laburra, osea, TikTokeko bideoak igotzea ere shortetara. Shortetara. Agian. Baina hor, ojo, ez dakit 30 segundukoak edo minutu batekoak izan Egia da. duten. Eski hori da mierda bat. Bai, Osea, banik agurrak eramaten ditut oso gaizki. Osea, mitiko zaudela talde batean egin duzula pina eta gauza baten gatik edo bestaren gatik talde hori desegin behar dela, adibidez, kanpaldi batean, bueno, nire zitzean pasatzen, azkenekoetan bai. Baina joaten zarela, jo kese, adibidez, nire lanean, ikasleekin, baldin baduzu talde bat oso gogoko hartzen duzuna, edo zu agian dantza taldean edo horrela, bai. Eta nik adibidez gorroto ditut agurrak eta askotan neure burua babesteko jartzen dut como corazilla bat, orduan esaten dut super seka, soy bastante seka, aunque ni ez naiz seka, osea, eske da hori edo egotea negarrez. Eta ja, harinez geroz eta gehiago bide ematen. Ni eske zaki zein den hitza baino naiz oso uste dutela estoika edo zaki zer, osea, niri emozioak ez duten beste sentitzen. A ber? En plan psikopata. Nola da hori? Ez dakit, osea, ez dazkat hainbeste sentimentu handiak, ez dakit. Ez naiz, tengo genio, sí, baina gauzak, ez da poza, ez da tristeza, en plan, naiz un poquito pelusa, en ese sentido, en plan. Me encanta, naiz pixkat pelusa en plan, porque te dejas llevar la gente. Ez, osea, ni naiz ni eta gauza pasatzen dira. Eta nire zirkustantziak. Bai, baina ez daukaten beste, eta ez dioten beste garrantzi ematen gauzei. En plan, eta hori izan aldaiteke txarra edo ona. Eta hori betidanik? Ez beti. Nik uste dut hori dela cosa de ahora, edo duela urte batzuk, baina joan naiz hori nola desarrollatzen. Zer lehen ja pasatzen nuen oso gaizki baita ere agurrekin eta horrelako gauzekin, ja ez. Eta zergatik uste duzu izan daiteke da? Adibidez, niri pasatzen zitzaidan hori lehen. Egia da, osea, ni joaten nintzela, y sin más, pues, vale. Daiteke, izan daiteke? Ez nago ziur. Agian, a ber, alde batetik pixka bat traumak, ez dakit, osea, izan daiteke, baino beste alde batetik, baita ere da, nire bizitzan zehar baita ere egon naiz asko bakarka, ez? En plan, nire gauzekin, nire mobidekin, eta zakitzer beraz ez zaiten beste kostatzen gauzak egitea. Bakarka edo aurrak ematea edo... Ezakit, eske niretzat da oso normala. Ba, niri kostatzen zait eta uste dut aurten kostatuko zaidala pilo bat. Ze dituan bitaldeekin, nago oso gustora. Aha. Eta orduan, pues hori, emango dit penita. Ze ez dakit atorren urtean egongo naizen edo, ez? Bai, espero baiet, osea, baina hori, orduan, pues, a ber. Badut hemen, zuke, ezagutzen ditugu, ze... Taroka. Bota zizkiguten taroka kartak Durangoko azokan, zuri ez? Bota zizkiguten Jokin eta Bioi, Txilmafiako lagunek. Saragosuak eta... Bai, Txilmafia? Bai. Eske justo zeuden hor, pasatu ginen eta esan genien, zer esaten dute kartek. Eta bueno, galdetu genien, eta esan ziguten zerbait, baina, badut nik hemen aspaldi, eta pentsatu dut interesgarria egongo zela botatzea karta hauek, ze guk, ja, badugu saio bat, deitzen dela, nola deitzen da, sinesmenak. Sinesmenak eta... Eta hortxe bota genituen kartak. Eta nik uste dut gaur bota ditzazkegula berriro. Berriro. Badut ere beste tarota. Baina
eski nire gustatzen ez da asko bestea, baina ne baduzu taroka. Vale, taroka eta gero bestea. Vale. Orduan, joango naiz jartzen, zuk pentsatu ze galdera egingo diogun. Ze galdera Iruindarrak podcastaren inguruan edo galdetzen diogu beste proiektu bat edo zer, nola joango zaigun... Datorren urtean eduki sortzaileak bezala, kenik ja askotan egin dut. A ber, egingo duda argazki bat. En directo, joder, nola ba, Txaron. Joder, no salgo bien. Ya está. Eginda. Vale, nahastu behar dituzu. Vale, noa. Eta, bueno, oraintxe irakurriko ditugu kartak. Falta zaizkigu 11 minutu. 11 minututan erabaki behar dugu, bueno, erabaki ez, ezagutuko dugu kartek zer dioten. Zuek txatean jarri mesedez YouTubeen eta... Esango digute, en plan, os vais a comer una mierda. Ze zuzenean ari gara, oraintxe bertan entzuten ari direnak, ba, esateko de, hauek erotuta daude, ze ari dira txataren inguruan, esaten. Galdetzen dut, galdera botatzen dut. Vale, a ber, galdera da, kaixo, kartak, badugu galdera bat, zuentzat, eta da, galdetu nahi dugu, euskeraz. Nola joango zaigun 2025an eduki sortzaileak bezala. Dupla bezala edo bakarka? Orokorrean. Vale. Orokorrean gure bizitzan. Bai. Vale. Baina gu bioi talde bezala. Hori da galdetu dudana. Osea, gu bioi, dupla bezala. Dupla bezala. Eta gero egingo dizut zuri. Vale, ba. Ba, gu talde bezala, dupla bezala. Iruindarrak podcasta egiten dugunak bezala, baina beste proiektuekin izan daiteke ere. Bai. Bai, hori baita ere interesgarria da, zen askotan esaten dugu iruindarra, baina bueno, baita ere egin aldezakegu gauza bat iruindarra izenpean, baina beste hori da gure podcastaren izena, baina gu prest gaude, Nafarroako gobernua, Iruñeko udala, asko gustatzen zaigu gure Nafarroa, gure Iruñea, eta pozik egingo genuke zuekin lankidetza bat. Cojones, ja. Turismoarekin lotuta, gazteekin lotuta, euskararekin lotuta. Gaztarekin lotuta? Gazteekin lotuta. Gazterekin eraman amets. Gazta egitera, mesedez. Eske gaur traumatu nahi zeren jarri dute maian gazta pakete bat eta... Egon zara janamin? Ez. Azinan ez? Ez nahi zuen. Zen agua dieta. Ai, atera zaitau. A ver. Mojón como una casa. Bueno, ya, oze. Bai, orain bukatu. Hau da, de jugar a la brisca, el come mierda, herrian. Herriak, beste saio bat daukagu podcastean. Begiratu Spotifyen. Eta bota. Horrela? Bai, ados nago. Botazu... Zenbat botako ditugu? 3, hau da... Iragana, oraina, eta etorkizuna. Orduan, iragana da 3. Hau eta ere zaigu iragane bezala. Aizen familiakoa. Eta zer ikusten duzu, zezen baki da, 3, ez? 3. Itxaron dago. Ojo. Zer dago hor. Hori da. Jartzen du. Errimak ze errimekin jolastu beharko zen, ito, isolamendu eta ego. Isolamendu... Zer esan ditu? Geunden, itote eta isolatuta. Itotatu, no? Itote eta isolatuta? Isolatuta, bai, en plan, bakartuta. Sortzaile bezala, bai. Ah! Eta Nafarro, Iruindar bezala. Spilling tea. Bai. Bueno, bai, egia da, ez da. Eta azaldu da justo buruzbera, ez? Bai, baina niri hori, osea, hemen jartzen du buruzbera. Bai, bueno, biak irakurriko dut. Buruzbera jartzen du, minduta zaude etxita ingurukoen kritikak barruan gordetzen dituzulako.
Galduta sentitzen zara, baina hau ere amaituko da. Ikasi mina askatzen eta min eman dizutenei barkatzen. Besteen iritzien arabera bizitzeak nastu egiten zaitu. Ez utzi hainbeste eragin diezazuten. Babestu zure emozioak. Oie, pues nik ikusten dut. Baina horrela edo horrela? Biak, berdin du. Vale. Ikusten makes duzu? sense. Bai, nik uste dut horregatik batu ginela. Vale, eman buelta. Oraina! Arkano nagusi bat. Zer da, orentzero? A ber, ez da arkano nagusia, da arkano txikia. Zer da, lanpara bat, gizon bat, lanpara bat. Baten, como iluminatua, ez? Eta ez zenbaki dauka? Bata, bale. Oraina, gaude orainan. Errimatzekoa, kontua da taroka dela errima joko bertxoterikoa, eta berez jolastu daiteke bertxotan ibiltzeko errimatzen, baina ni horretan oso txarra nahi. Baina tarotean onakara. Ez naiz bertxolari, Baina tarotean onakara. Bai, banaiz. Orduan, jartzen du, errimak, 3 errimaitza, dira argia, ogibide eta proposatu. Bale? Ojo! Eta entzuten zaigu. Espero baiet. Bueno, segi. Bai, entzuten zaigu. Lehen esan digute entzuten zitzaigula. Vale. Orduan, atera da buruz gora, ez? Bai. Aukera berri bat datorkizu ate joka. Eta lan kontua ez mintzo da. Dirua eta ugaritasuna iristear egon daitezke. Osa, proiektazo! Erantzun bat eman beharko diozu, bizkorra izan. Ojo, agian podcast hau entzungo dute Iruñeko udalak, Nafarroko... Eta esango dute, koño, zeo zer, oso ondo. Pokiokia. Koño. Alua. Baina, bueno, eite bere onartzen dugu. Bai. No nos queda otra. Bai. Primeran, ja bukatu zen. Eta etorkizunekoa, geratzen zaigu. Etorkizuna, baina hau da oraina. Oraina, eta etorkizuna? Bueno, ja daukago, baina ez dugu zer esan. Ba, bita hiru etorkizuna, ai, mierda. Buruz bera, zer dago? Eta bia, ojo, Bata eta bia. Buruz bera. Errimak dira apurka, osea gutxika, laburtu eta unea. Agian asko enroiatzen garela. Ez dut uste hori esan nahi. Bueno, buruz bera agertu denez, zure agendak gainezka egin du, ojo! Deitu gaituztela! Gelditu eta antolatu, osea, gauza gehiagi ditugu eta antolatu behar gara, egin behar dugu? A ver, ezin gara egon pa todos, osea, gogarela... Baina, bueno, zuek deitu, bada espada eta hor, itzagingo dugu agenda kontu ez. Bai. Eta, batez ere, eskatu laguntza. Inork ez du esan dena zuk bakarrik egin behar duzunik. Osea, eduki sortzaileak, beste eduki sortzaileak. Ojo, Bai, zenik egin nahi ditut lagun asko, Proiektuak egin ditzazkegu elkarrekin. Nafarroan intramuros egon arren, Iruñan egon arren, oso ongi hartuko zaituztegu ze beti ari gara gu Gipuzkoara, Bizkaira joaten, egia da, Gasteizera gutxi, eta iparraldera ere gutxi. Bai. Baina, bueno, Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak etorri zaitezkete Iruñera. Eta besteak baita. Bai, hori da. Iparraldekoak, eske utzi behar digu iparraldekoak esateari. Ja, zer da, osea, ze, Baxe Nafarrokoak badaude ja Nafarroan. Ja. Baina Zubero eta Lapurdikoak... Haiek badakite, haiek sentitzen dira Nafarrak. Suposatzen dut. Eske ez dut inor ezagutu. Gainontzekoak ere Nafarrak dira. De Extramuros, baina Nafarrak dira. Bai. Bada, danak Andorrara. Atek txatean dio, hemendikan, ate, musu handi bat. Denak Andorrara. Denak Andorrara. Joan nahi dut, Andorrara egon nintzen. Ni joan nahi dut Espara.
Espara, Andorrako espara. egon ginen La Perla balnearioan. Ojo! Que gozada. Baina zegoen, jende pilo bat. Atera bestea. Eta irakurriko dizut zurea. Bueno, nahasi esateko, mil esker. Mi esker! Badut urrengoa. Eta honetarako, zamar gauro, azkarrak, badugu minutu bat. Berez. Baina gaur berezia denez. Bueno, gaur berezia denez izango da luzeago. A ber, egia da. You're welcome. Bueno, zuk editatu behar duzu, así que pasako dizut 12 orduko zuzenekoa. Sí. Ze, adibidez nik ordenagailuarekin editatzen dut. Hemen aitortza bat egingo dugu, beste batzuetan ere egin izan dugula. Podcasta editatzen duena, Ni naiz. amets da. Bai. Kurratzen dudala, Bai. Nik pentsatzen ditut gaiak. Bai. Eta you carry the show. Hori da. Eta bueno, Gero editatzen. orain el tarot de las musas erabiliko dugu. Oso tarot polita da. Aize, polita. Daleko diot nire lagunari zure etxero. Zen gero joan behar naiz. Nora? Nire lagunaren etxera. Mira. Ai, bada, super polita, Da, oso polita. Da, nola da, horoskopo negrorena. Bueno, orduan. Egingo dugu, bai edo ez. Bai edo ez sistema, dela motoa. Vale. Egiten eren ez gauza bat, Vale, orduan, dinamika da, berak nahastuko ditu, eta orduan depende, bakarrik dira arkano nagusiak. Bai, ama. Arkano nagusiak. Orduan, depende zer ateratzen zaion, pues izan daiteke positiboa, negatiboa, edo zalantzak. Eta zalantzak baldin badira, bota beharko dugu beste, atera beharko dugu beste bat. Orduan. Segi. Pentsatu behar duzu galdera. Vale. Nahi baldin baduzu esan hauz gora edo ez. Hartzen. Bai, nahastu behar finak. duzu. Bakarrik Bakarrik dira arkano nagusiak. Vale. Eta hori. Vale, esango dut out loud nire galdera. Esango da, bai, eduki sortzaile bezala, kaixo kartak maitiak. Galdetu nahi dut, ea nola joango zaidan eduki sortzaile bezala 2025. Eta ez dut esan nahi, bueno, bai, orokorrean, baina batez ere, ea pozik egongo naizen eduki sortzaile bezala. Zen ez zaitan beste inporta zenbakiak eta arrakasta, kanpoko arrakasta, baizik eta nik egiten dudana nola eroso eta pozik nagoen ala ez. Orduan galdera da? Nola joango zaidan 2025ean eta batez ere eduki sortzaile bezala. Nola joango zaidan ez, da bai edo ez erantzuna. Ondo eta pozik egongo naiz eduki sortzaile bezala 2025ean? Vale, orain hasi, galderan pentsatuta. Pozik egongo naiz 2025ean eduki sortzaile bezala. Ni ja badakit erantzuna. Zen bakarrik egingo ditut gauzak gustatzen zaizkidanak. Listo? Zatitu nahi duzu? Vale. Orduan. Atera da el diablo. El diablo da... ¡Eset! Las cartas con connotación negativa. Baina bakarrik ateratzen duzu hau. Bai. Osa ez naiz postek egongo. Ez, de hecho, ez zenbaki da? 15. Osa ez naiz postek egongo. A ber, berez, karta honetan, badu zerikusia karta honek, con la ira, el resentimiento, la impotencia, la violencia, beldurrekin, desastrearekin, obsesioarekin, frakasoarekin eta astuziarekin. Nik uste dut, zure galderarekin lotuta, izan daitekela izatea impotentzia,
beldurrak, Ja, eske obsesioa, beldurrak, ja. ba, Ja gainditu ditut. izan daiteke beldurra frakasar. Daiteke, bai. Ez da. Baina Edo beldurra zerbait perfektua ez egiteari. beste bat atenari. Vale? La- La torre dela ere negatiboa. Baina hau da txarrena gainera. Negatibo. No, negativo. El diablo y la torre. Con lo bonita que era mi pregunta, o sea... Venga, urrengoa izango da la luna o el colgado, venga. El El carro. carro. Ah, pues hori da positiboa. Baina hau da... Oso negatiboa, osea, ja palmas. Osea, Kriston, ez naiz... ez zara pozik egongo. Bai, Baina, galdetu aldiozu, ea, gustora egongo zaren, osea, en plan, Bai. sentituko bazara realizatua. La perla es hacer ganderekin komponentes perfektuko zenukete. Ba, gongo gara. Vale, nire txanda. Bueno, nahaztu esateko, mi esker. Vale, pues mi esker. Bueno, por lo menos es honesta. Bueno, mi esker, zure erantzunagatik. A ver, nik uste dut baietz. Berdin zait, no me metes miedo. Nik uste dut bai, egongo naizela super eroso eta super pozik. Vale. Nire galdera da, kaixo kartak, nire galdera da zuentzako, ea, pozik egongo naizen, beteko ditudan, buruan ditudan, bi erronka nagusia. Direla, oposaketak ateratzea, bueno, eske dira bi, da zaila. Oposaketak aterako ditut, nire plaza lortuko dut, Aha. ez dakit jakin nahi dudan. Ba, Pero- jakingo duzu. Abian dago gezurtzen, Karta. Nos trolea. Porque ateratzea al diablo y la torre, o sea, diablo eta dorrea, ze kombinazioa. Atera. Ze galdetu duzu, zure bi erronka nagusiak Ez. aterako diren. Ea oposaketetan plaza aterako dudan. La muerte. Eriotza. La muerte da dudosa. Dudosa estás tú. Bai, ez La dudalako jakin nahi. Baina la muerte eriotza da aldaketa Bai, handia. positiboa. Aldaketa Ez que, handia. ojo, nire horoskopak dio 2025an egingo dudala kriston aldaketa. Hau da, atera beste bat. La emperatriz. Ojo! La emperatriz. Eta la emperatriz da positiboa. Osea, baiet. Eta badu lotura, hirugarren arkanoa da, Osea, nire etorkizuna ez da eduki sortzailea izango. con la sanación, con el amor propio, la Agortu. maternidad ez. La abundancia y la compasión. Bueno, maternitatea izan daiteke proiektu interesgarriak erdituko ditudalako. Aha. Edo nire plaza! Edo zure plaza erdituko duzu. Jartzen du, por fin tienes el control casi absoluto de todo. Sabes lo que quieres en el trabajo, haces las cosas con pasión y se nota perfectamente cuando algo te gusta mucho. Aha. Vale, eta galdetuko diogu honi ere, zein izango den Iruindarrak podcastaren etorkizuna. Egingo diogu berriz? Iragana... Esker... Es que esango digu iros a tomar por culo. Me ha cogido manía. Vale, jarri, eta galdetuko diogu. Kaixo karta. Kaixo kartak, zer moduz, olentzero eta Maria Miengi ongi, bueno, ez dakigu edo unibertsoa, urte berria dator, eta bueno, galdetu nahi dizuegu, urte berriarekin nola joango zaigun, Iruindarrak podcastari, bueno, gu dukla galaktiko bezala, gure urtean, 2025 horretarako egingo dugu, iragana, oraina eta etorkizuna tirada bat. Vale. Ikusi dut orain klipa horrela egiten. Vale, nahi duzu maztu?
Hau da, iragana, oraina eta etorkizuna. Venga. Iragana! Inuindarrak podcasta iragana? Bai, lehen atera zaizkigu arkano txikiak eta baina orain gaude jolasten en ligas mayores. El ermitaño. A ver, ze zenbaki da? Bederatzia. Dago introspekzioarekin lotuta, bilaketarekin lotuta, bakarrik egotearen beharrarekin lotuta, meditazioarekin eta reflexioarekin. Bueno, ikuste du baietz. Bai. Bada. Egin dugu eta egin dugu. Ni behintzat, osea, bai. Vale. Eta oraina? Oraina. Orain da, zure garaia, aurrera eraman. Asko gustatzen ze karta hau. El sol, eguzkia. Eguzkia. Hori da abundantzia, bai, badugu abundantzia. A ver, ze zenbaki da? 19. Beitu nola jarri zaigun. Zer? Arrosa. Zergatik? Esta. Jarri dezaket hau, baina da sositoa. Ja, no, jarri berriro. Ja, uste dut kalibratu dela. Berriz, no, horrela ez. Hor. Ja, ez gauden horrela, orain ikusten zaigu pitufa. Horrela. Hor. Vale, hor. Bueno. Ba, ermitaño dago... ermitaño ez el sol, 19. Nire urte betetzea da 19. Ojo, Ai, beste bozio bat dauka baino. Dago! Lotuta, lorpenekin, poztasunarekin, aukerekin, onarpenarekin, estabilitatearekin. Bueno, hori gu estabilitatea. A ver, tampoco nos vamos a pasar. Baina gure bizitzan, bai. Bai. Elkarriketa, uniones exitosas. Gu! Bagara. Positividad, vitalitatea, bizipoza, eta energia. Oie, bai. Bagara. Eta etorkizuna. Eta etorkizuna, ojo, más negro que el carbón. El sumo sacerdote. Oye, a ver. No ez da txarra. Bosgarrena, nik uste dut ez dela txarra. Etu ze guapoa den el sumo sacerdote. Ojo! Ojo! Badago lotuta jakinduriarekin. Jakinduria! Fedearekin. Kompromisoarekin. Tradizioekin. Oiturak. Joan zaitezte. Errespetuarekin. Eta presioarekin. Hor presioa, osea, izango dugu lana. Argi dago, izango dugu lana. Bai. Baina zu presioa, nik uste dut etorriko dela zuregatik, ez? Agertzen zen zure kartetan presioa. Ai, nik ez da, zer egingo dut. Bai, hartzen dut, baina azkenan ni eduki sortzaile bezala egin nahi dut, ez duten beste lortu nahi egia esateko. Ni bakarrik egin nahi dut gauzak. Mi esker. Ez ditut hainbeste helburu egia esateko bakarrik nire urte berriko... Erronka? Bai, erronka. Zeintzuk izango dira, lehen esan duzu bat. Ez que egin behar dut zer... Egingo zu YouTubekirako bideo bat. Bai. Ez da, pues denak arpidetu Ametxinen kanalera, eta hortxe izanen duzu. Zergatik dago hor. 5-6, 26... dagoelako geldituta... No, gelditu dut, espero dut ez dut. Baina hor zuzenean jartzen du 7, 29. Bai, orduak. Osea, hau da, zenbat ordu daramatzat eta hau zenbat ordu geratzen zaizkian. Rekalibratu beharko dudala, pero... Bai. Baina, bueno, ekipo, hau entzuten eta ikusten ari zaretenak kontesturik gabe esan dugun bezala, gaurko saio hau, berezia dela, 12 orduko zuzenekoa egiten ari garen, naizen bitartean grabatzen ari garela, jarriko dizut arratoia zure begian. Eta hori hemen utziko dugu. Bai. Oie, ezakit, hau agur definitiboa izango ote den, edo
otsailean edo hortikan, berriz elkar ikusiko dugun. Hemen Iruindarrak podcastaren espazio honetan. Espero dut baietz eta ateratzen badugu Iruindarrak podcasta izango dela oso ondo. Eta oso ondo eginda eta Bai. ja ditu gauza prestatutak. Nik uste dut nire erronka gure erronka izan daitekela leku prestatuago batean grabatzea. Leku prestatua izan eta agian nire gustatuko litzateke ekartzea Gonbidatuak. Norbait, TikTokeko pertsona bat edo que conozcas tú. Eta TikTokeko, no? Nik, esan behar dut, eta ez dugu esan oraindikan, Durangoko azokan gertatu zela gauza oso garrantzitsu bat. Pasatu ginen Bagabiga disketxetik eta hor zegoen Albina Stardust. Eta esan zuen, begira, hauek dira Iruindarrak podcastekoak. Albina Stardust eta Daniel Eneko García eta Daniel Divina Komedia gonbidatuta zaudete, ona gurekin. Esan genizuen gurekin etortzera. Joango gara hitz egiten. Eta bueno, gu geure buruak autogonbidatzen ditugu ere zuen podcastera. Horretarako ez dugu arazorik. Eta bueno, hemen al txikillo ere eramaten baldin baduzue. El txikillo. Pues egongo da oso pozik. Badakizute ze Da mote... txitatxoa. Polluelo, pollito, txitatxoa. Zergatik jarri genizun. Txitatxoa jarri genion Jokinek eta biok. Zergatik. Nahi, zelako aurra? Ez hainbeste, baina joaten zingelako gure atzetik eta joaten zingen pixka tola. Eta zen super graziosa, ze batean aurreratzen zingen horrela, eta gugu en plan, Eta txitatxoek ere egiten dute horrela. Edo atetxoak. Baina, bueno, kuadria, horixe, esan dako hau hemen bukatuko da Iruindarrak podcastaren lehenengo denboraldia, ez dakigu bigarrena egongo den. Baina, ez da agur bat, gero arte bat baizik, hori interpretatu nahi duzen bezala. Saiatuko gara modu oberenean bueltatzen, edo bestela beti geratuko zaizkigu gure mikroak. Eta horixe, amets, plazer bat izan da zurekin saio hauetan zehar egotea. Mi esker. Bueno, Berdin. Bakarrik entzuten ari zareten hoiendako, ari gara elkar besarkatzen, eta bideoa ikustea gomendatzen zaituztegu. Jode, ke mania daukat horrelako... Ja, otuta zaudet, ez da, en plan, beti, de repente... Baina, bueno. Es que me hace gracia, tío. Hori. Badut, kuriositate bat, gero galdetuko dizuen. Bueno, hori, hemen utziko dugu, así que, urrengo denboraldira arte, aio. Gogoratu, badituzuela entzungai, Spotifyen eta Hortarriketik aurrera, YouTubeen Iruindarrak podcasta, eta TikToken ere pagaudela, eta gu, amets, eta... Akakuso. Garela eta ere sare sozial guztietan aurkituko gaituzue. Orduan, bueltatzen garen erarte, asko maite zaituztegu, aio. Agur! Eta ja hori izan da gure podcasta. Eta listo, ekipo, orain ikusiko... Kat! Ikusiko dugu rekalibratu behar dut. Venga, guazen itxoin, orain utzi espazioa jo pixka eta eruntzago. Orain, Bai, aldatu dago. Ai. Ni joango naiz. Gutxi barru. Bai, gutxi barru, estuko didate. Bueno, ekipo, a ver, orain irakurriko zaituztegu. Jon, jarriko dut lehenik eta behin. A ver. Ja, eski agian... Bago pixka. Lapurtuko dizut zerbait, eta gero haber konturatzen zaren. Ez naiz konturatuko. Hala, ya aldatu duzu berriz, que parece que estoy roja. Mira.
Baina, utzi duzu bat eta bat soilik zergatik. Ez jateko orain. Ala, Tori, nahi duzu hau? Ez. Hau? Ez. Nire gustatzen zen arrosa. Arrosa? Buah, me los va a meter por el culo, hauek. Liburu hauek. Hombre, pues nahiago dut, egiten baldin badituzu, ba bese. Usa protekzio. Bose jokoak. Ikusi dut, atzo ikusi nuen filma. Ja ikusita dauka. A ver. Bidali date audio bat, osea, aterako naiz momentu Vale. batutarain. A ver, zenbat dira 17 eta 51. Oye, eta Dress to Impress? Bus orain, baina kalkulatu behar dut. A ver, zenbat minutu geratzen dira hemendikan 10 arte. Lehenengo orduak kalkulatuko ditugu. Hemen matematika klasea. Orduan, egingo dugu. 10, 22. A ver, no. 22, ken, 17,51. 4,51, no. A ver, 18, 22, ken, 18 berdin 4 ordu. Gehi, 19. 4 bider 60, gehi, 19. 249. 248 jarriko dut, ja. Ai. Usaitzen duta kolonia. Botako dut. Botako meo. Vale, pues hortxe gaude. Venga, ja geratzen zaizkigula labordu, tita! Oye, mila esker etortzagatik. Bai, galdetu behar nizun, ea izan duzun persina hemen. Bai. Nekien? Ez zenekien? Bai, galdetzen dute askotan. Zie, daukazu marka. Bai. Ze kolonia da? Gustatzen zait? Hugo Boss. Da oso mainstream. Ba, gustatzen zait, a ber. Ez daukat hemen da... A ber. Txarriko. Hugo Boss da horia. Nik gatekeeping SFAs. Gatekeeping SFAs. Ez akizu zer den gatekeeping. Ez. Gatekeeping da nola horrelako gauzak tipo... Ez ezatean nongokoak diren nongoak diren... Eske uste dut asmatu dudala hitz berri bat, dela nongokoa. Hau? Bai. Vale. Bueno, ez ezatea nongoak diren gauzak edo ezakizen, plan, nongoa da zure... Zein da zure perfumea? Ez dut esango zen ezakizer. Horrelako gauzak edo... Gatekeeping GSFAs, compartir es vivir. Ez dut uste. Gauza bat, nongokoa da hitz bat. Ez da ongi esan da, da nongoa. Nongoa zara. Ez que ni beti da nik esan dut nongokoa, eta estan zidaten, ez que ez da nongokoa da, nongoa. Y yo en plan, ¿qué? Bai. ¿Cómo? Alaxe da, lagun. Bai. Bueno, beti ikasiko duzu zerbait berri, ez da, egunero. Hori da. Nongoa zara. Ja, eski suena ma... Bez, nik esaten dut barainaingokoa, eta berez da barainaingoa. Ez que, osea, nongokoa, ez que zait gustatzen nongoa. Ez que zait gustatzen. Nongoa zara. Bueno, ja badakigu, uste dut, denok badakigula ja euskera itzengo dudala, como me salgo los... Beraz, egunen batean, asmatzen baldin badut beste hitz bat, que naiz oso kreatiba. Bueno, kreatibak jarriko gara. Bai. Gu orain, jolastuko garelako Dress to Impress. Eta galduko dugu, baina oso ondo egingo dugu, osea... Non dago? Ai, destakadas. Ez dago Dress to Impress? No, pollas, jarri. Dress to Impress. No, pollas, jarriko dut. Orain bapatean baneatua, eroria... Txoin, jarriko dut ongi. Ez dago, benetan? Bai, hemen. Hori da.
Vestirme para impresionar. La cara. We don't dress to impress. Vale, hau badago hemen. Eta falta zait YouTube. Verdad? A ber, zara. Hori da garbitzeko arbela. A ber, Zirriborrok dio, ikaste urteko kristaleko bola faltan zaizuen Eko Villegasek dio. Eta Zirriborrok dio, ikasteko urtea izanen da, ametxin, aurten gestio emozionalean asko ikasiko duzula esaten du. Hori ez da arrakasta, zure kartek, esaten zutela hori, gestio emozionalean ikasiko duzula. Ea hori ez den... Liteke. Vale. Eta Spidermanderrek esaten du. Ez dakit asmatu duzun edo ez, baina Googleen ulertu dudan idatzi eta no porra atera zait. Zer? No porra. Zergatik? Pues ezuk esan duzun hitzoiek jarri ditu eta atera zaio no porra. Claro, hori zen helburua, Es que, como se engaño, Ojo, Jarteko nina dudana. A ber. No porra, zergatik. Nongokoa esateagatik, jartzagatik, edo? Ez, aurrekoa. Aurrekoa, vale. No ez dakit. Hortxe. Bueno, jartzen du bala ez que ya... Bai, venga, vestirse para impresionar. A ver, venga, hortxe. Venga, pues así, ez dakit ezagutzen duzuen jokoa. Piskat saturatzen musikarekin. Zeben guk ez dugu ez eraditzen. Bai. Advent kalendar, osea, orduan, gauden el interlude, osea, joaten da honekin. Norbait bere burua bestegin. Norbaitek bere burua bestegin duela. Osea, norbait bota dela en plan... Qué susto. Bi bat, zerrazkin, mila esker arpidetza horregatik, Musika altuegi dago. Eske ez dugu kontrolatzen musika. Ez dugu entzuten, kendu. Itxen. Zergatik ez dugu entzuten? Hori, mute, jarri. Tema, dekades. Decades zer da, tipo... Dekadas, no? Pues muteatuko dugu. Y2K. Ez, Y2K. A ber, bidilla. Ez dago. Hori. Zer nahi duzu? Ez dakit zer egin, a ber. Honekin, eskuinarekin ematen duzu bueltak. Vale, a ber. Hola, adibidez de los 90. Vale. Edo un poquito... Biribiri. A ber, gona bat, behar dut gona bat. Ez que ez dut kontrolatzen hau, A ber, jarriko dugu hau... Horrela... Ez que hau ez da... Behar dut gona bat. Hor dituzu gona bat. Beitu. Hola, super polita. Zergatik? A ver, señor. Txoin. Zergatik da... Txoin, utziko jazu. Itxaron, hor. Ni nahi nuen egin, baina ni nahi dudan egin Vestidazo. Vestidazo bat polita, en plan de los años 50. Eta kendu nahi dut, kendu lengoa. Mesedez. Ui, que profesionala. Baina hori da demasiado eslati. Ez da... Baina, bueno, jartzen badugu... Ez que hau ez da... Vale, egingo dugu aurpegia, edo nahi duzu Dale. A ver, ¿qué somos? Caucásicas, orientales... Uy! Gustatzen zaizu hau? Eta, igual morenago. Gustatzen zait, Eta, itxoin. Zer? Ematen badiozu hor da beste kolorea. Las mechas. Nek uste dut izan behar duela flekilloarekin.
Ez. Kendu. Ez, kendu mesedez. Bueno, zuek ze iritzi duzue. Agian bai badakit zein. A ver, Agian dago más pelaz. Hau. No. A ver, ez... Bueno, jertzen baduz. Itxoin. Egingo dut. Agian dagoela luzeago, pero en ese rollo. I mean, hori gustatzen zait. Bai. Jartzen badiozu volumen gehiago, nik uste dut izango garela simplak, baino efektibaz. Hola. Bai, baino ni jarriko nioke beste bat, a ber, jarri kombinatu honekin. Eta jarri... Nik uste... Bueno, agian el flequillo da un poco... No, ni jarriko nuke más... rubia. Esta parte. Ez hori da berdea. Hija, no. A ver. A ver, pues hartu zuk. A ver, egingo dugu lehenengo aurpegia, eske daukagu minutu bat. 2 minutu, en teoria. Bai. Niri jau me parece muy pegado. ¿Verdad? Bai. Skin tone. Skin tone, Juan Vergara, las máquinas. Todo. A ver, vale. Makinak non... Ez, bestaldera, hor. Hor, vale. Opa. Ikusten zaigu ondo. Bai, ikusten zaigu, baina... Vale, utziko dute horrela eta... Jarri takonazoak. Bai. Hauek, no? Hauek gorrian. Eta gorrian edo lazo rojo. Lazo rojoa egiteko eman behar diozu honi. La suela, un Louis Vuitton. Ez bekoa, ez? Ah, bueno, bai dela ez, esaten nuen erdikoa. Hau? Ez, hau. Baina jarriko, bueno, ni jarriko nuke txuri... Pues txuri. Ai, ez dakit ez zen gustatzen. Marroiak? No. A ber, saietuko gara horrela, eta... Ilearekin zer egiten dugu, ustia, 25 segundu. Ilearekin zer egiten dugu, nik uste dut. Ai, eske begiratze guapa dena. Jarri denak. Bata bestearen gainetik. Ez gustatzen. Itxoin, kendu. Jarri hau? Jora. Ya está. Kendu dut zen Que orain hay que hacer los poses. Boa, galduko dugu. A ber, nola egingo dugu? Zuk aukeratu. Eske niri gustatzen zait, hau. Jarriko diot, baino... Niri el patrón. Nik bi jarriko nioke. Vale. Osea, gustatzen zait estila, pero el patrón no. Izango gara onak, A ber, eske hau zergatik da Decades. Hau da oso basic, no? Osea, eske... Ai, ja, ez, horrela ez dugu ez, bai garela baizik, Osea, baino... Que se va arrastrando. Gu bezala. Hau bai, pero... Bai, noventera por el rizo. ¿Zenbat? 3, como mucho. Gure izango da una mierda puta, baina bueno. Bueno, kontua da el acting. A ver. Guri tokatzen zaigula. Yo haría chic, elegante. Eta Juan con el 360 giro. Ojo, nos han enviado petición de amistad. Kontuz, hau... Ez zaten beste gustatzen, baina ez diot emango bat. Bi. Nik uste dut dagoela nahiko logratua. Aurpegitegia, no. Hagan un moño. ¿Qué hace?
As de moda, pues... A ber, hau iruditzen zait, hartu duela eta eguneratu duela. Baina, poseak, pues no. Bat. Emango diogu bat. Bipa izategatik. Ze Hori. bipa da trampa egitea. Bai. Hori da la Nancy Primavera del 42. Eta zu aurpegi gabe, ba ez. Osea... Irabaziko du honek. Ikusiko duzu. Me uní tarde, lo siento. Eta gainera bip, nada, aitzakiak. Aitzakiak. Hau da, bazegoen Barbie bat, Barbie dormilonak le limpiabas los ojos. Aurpegirik gabe, oberena. Bez? Esan dizut. Esan dizut geratuko zela bigarren. Eta guazkenak, bai, agesi. Ez ikusi. Azkenak. Raked. Ai. Oie, ez da hundia egin duten hau. Bueno, ya ni joango naiz nahi duzu jolastu. Vale. A ver si nos da una más. Es que etortzen denean ja jetziko naiz, porque... Vale. Bueno, dejarla. Begira, engo zure lagunak bezala. Ez, pentsatzen nuen bere buruaz festu. Bere, ai, intermedio. Ole, begira, Sí, ya dago. Salimos ya descansando. Nah. Vale, egingo dugu beste bat. Venga. Intermedio, eta orain irabaztiko dugula. Nik uste dut joango nintzatekela arroparik gabe. Todo de negro. Depende cual sea. This round theme is Instagram model. Ezagutzen handuzu Instagram model bat? Ni? Gu. A ber, nola nahi duzu... Venga, guazen egitera lehenengo arraza. A ber, nik uste dut hori zera oso... Egiten dugu urdina? Venga. ¿Qué coño? Es que ya berdin zait, o sea, es que... Berri zabez. Guazen jartzera gauza pilo bat. Mira. Venga, bai. Hau izango da fantasia. Jarriko dugu la niña de la escuela... Uy, pero, señora... Ara, ja liatu duzu. Venga, egin zu. Ez, ze kolore, kontraste arroxa. Vale, urdina eta rosa. Hori, hot pink. Ze? Etxoen, ez zaitu gustatzen. Bi, no. Es que honek ematen du más juego. Por ejemplo, a ponerte esto. Ahí. ¿Ves? No ve. Que se lleva. Oh, egin dezakegu Oh Baby One More Time. Mira. Egiten dugu del huevo de Instagram. ¿Cuál es el huevo de Instagram? Que dela Instagrameko argazki likeatutena. Vale, pues orduan biluztu behar gara, ez? Eta jarri, I'm an egg. The egg of Instagram jarri komentarioetan. Horrela izango zen. Bai, biluztu. Ui. Biluzten gara? Bai. Gara biluztu. Ez, guztiz ez. A ber, zeo zer egin behar dugu, 3 minutu. Osea... Hori da oso... En verdad hori da oso Instagram, Horrela jate. Jarriko dugu makillaje bat. Oso demure. Oso Kim Kardashian egin. Horrela, bai. Jan zaitez horrela. Eta... Ilea? Oso basikoa. Osea, oso... Agian... Ez, hauek ez. Agian lehenengoa, etxaron. Jan zaitez... Goian. Hau lehenengoa? Hau? Bai, jarri. Ez da lehenengoa. Tu así parece la Madame de Rosa. A ver, usten diazu. Bai. Kriston kaka nera nahia jolasten egongo da, jaja, kriston kaka eman zian jokoarekin joan nintzenean eta tontura egiten ebiliz. Buah, badakit, la coleta está así gora, hau.
Oh. Bai, da oso Kim Kardashian, baina jarri morena, bai. Eta emaiozua esto... No, rueda, bueno, edo hemen paletan, bai, osea, porque son las mechas. Edo gorriak jarri, en plan. Bueno, horrela, masa. Vale. Eta baita ere flequillo, ez? Vale. Pizka bat, tipo... Tu, es Madame de Rosa. Vamos de Madame de Rosa. Ai, jarri, emane. Vale, primeran. Eta egiten dugu zer gehiago. Edo, unos earrings, edo ez dakit zer. Eta hori non dago? Jarri takonazos. Ui, ai. Jongo gara biluzik, porque si no, no se gana. Takonazoak zeintzuk. Vale. Kolore beltza. Vale. Edo hauek. Nik uste dut hoiek, ez? Con unos... Niri gustatzen ez hauek ez. Ni joan nintzateke horrela, te lo juro. Vale, falta zaizkigu eta betaurrekoak? No lo ves, no? Ez. Nik uste dut, eske nik utziko nuke horrela. Agian la suela cambiar la negro, baina ez. Horrela. Baina behar dugu pendientes. Vale. Hemen. Zer jarriko dizkiogu? Unos aros. Negros. Vale. Edo plateados. Aros negros, ¿no? Dena beltza. Vale. Eta... Edo urrezkoak. Urrezkoak. Eske urrezkoa zein da aurre kolorea? Ez gustatzen. Beltzak. Beltzak eta kitxo. No, que estos eran más aros, pero bueno. Eta un choker. Nik ez nuke jarriko, baina ja... Ya está. Zerbait gehiago? Denak bat. Denei bat. ¡Bat! ¿Qué coño va a ser esto Instagram? Hombre, pues es mucho de ir a coger negritos, fotos... Bai. El Reno Renato, el negrito. Bata, dislike. Eta gainera egan egiten. ¿Te quieres? Mira qué hermoso está el atuendo de Arcacusito. Yeah. Chic. I'm Kim Kardashian. Elegante. This is Kim Kardashian. Mágica. Elegante. Chic. Salto de club. Chic. Eta agur. Oie. Eta zerbitzatzen. Da oso Instagram. Bai. Eta oso Kim Kardashian, nire Kim Kardashian gorrotu da. A ver, hau? Dislike. Ez zaigu gustatzen. Ez dut inoiz egin la pirula de eman denei izar bat. Nik ez dut, baina gaur da eguna. Oie, eske bestela ezin da. Irabazi nahi dugu. A ver, hau ze Instagram model. O sea, ¿me explicas? She tried too hard. Eta ez zait gustatzen makillajea. Vale. Vamos con 29 lelo amar. Hau gustatzen. Berdeliz. Berdeliz. Baina orain maratoiekin ez. Izan... Bat. Bat. Oie, jarri dezakezu, zer? A ber, hau... Venga, jarriko digu... Bi. Bat eta erdi ezin dugulako. Argazki daukalako... Baina eski posea? Bueno. Bakarrik... Eta los pugs. Vale. Ojo, baina da más influencer, no es Instagram model. Ja da. Gupa gara. O sea, irabazten baldin bago, me voy a cagar en todo. Ez dugu irabazi! A ver... Irabazi du hori! O sea, bi hauek, nola? O sea, bigarrenak, bale,
Segarrenak... Segarrena de amar, oie, Ez nita dago amar. hain gaizki. Baina, ez gaude, batere, konforme. 0. Badakizu zergatik izan denez? Ez. Bazirudielako ginen Madame de Rosa. Ah, ez que hauek ez dute partizipatu. Osea, izan gara azkenak. Bai. Beti bezala, tio. Baina ez dago hain gaizki... Edo bai. Bueno. Ez, osea, niretzat. Niretzat bada Instagram. Niretzat da oso Instagram oso... Baina, bueno... Eta lehenengoa ja, ahí sí que no me puedes decir que... Bazo bazia. Berde lisez. Zuek bakitzen zer gertatu den con la Madame de Rosa? Kontatu zenidan. Muy fuerte, eh? A ver, egingo dugu. ¿A qué patrón quieres cambiar? Una foto de Guberriz. Joten gara biluzik, gaur. Txikiagoaz, biluzik. Yeah. Your worst fear. Baina, begira. Your worst fear, vale. Biluzik joatea. Nik tindatuko nuke. Joten gara de demonias. Vale. Vale, hori gorria... Ui, jo, qué manía. Operatuko gaituzte. Joten gara de demonios como sea. Baina oso sluti joan behar gara. A ver, que hori ez da demonio. Pues zuk esan. Sorprendeme. Ni jarriko nuke vestido bat super slutty. Eta zer da slutty? A mi no me... Ez dakizu zer den slutty? Ez. Como putita. Jarri... A ber, usten diazu? Ez. Edo egin zuk. Tori, usten dizut. Algei. Que se va. Ai, gustatzen zaika dena hori. Ah. Amigo. Anekien gustatuko zitzaizula. Beitu, no soy tonta. No soy tonta. A ver. Bueno, egingo dugu hau presakatat gorrika, femenino, agian, zerbait que diga demonio. Dale. Bai, edo hau, edo... Ai. Dale, esa mezcla. Tu peor pesadilla. Zen... Ai... Zerratik da inzaila, a ber... Horrela? Imaginatzen zuen amigas, rueda, eta jartzen diegu beltza, eta ni nahi dut flekillo bat oso handia, baina ezin da. Pues... Egiten dugu horrela eta ja. Bai. Eta aurpegia... Hori. Bai. Ez, bai, ez. Nik uste behitz. Bai. Nahi duzu zu jarraitzea? Ez, dale. Ez da botak. Beste aldean. En plan, fen fatal, bai, dauka horrea gainera. Jarriko nuke... Ez. ¿Con medias o sin medias? Zakit. Hau? Eske hau da Merry Christmas, ez da? A ber. Ez beste angoikoan. Jode, minutu bat. A ber, top bat. Pues baduzu bestela. Mola.
La falda la tienes que... Ja, ez. Horrela, ojo, Vale, la cadena. Jartzen digu beste kolore batekoa. Venga. Ez que esango dute errepikatu duzu. Pela. Uy, esta me gusta, Claro, pip. Nola egin... Ez que nire gustatzen zait horrela. A ver, nola egin aldezak. Ah, mira, bolas! Ai. Ojo, Gustatzen zaizu? Bai. Badituzu gehiago, aldatzeko. Nik uste... Ai. Txiko, nire nik gustatzen zait. Ze gehiago... Horrela? Bai. Bipak saltxitak eskuan eramaten rollo benetako top modelak direla pentsatzen edo. Ja, literal. Bueno. A ver, ¿qué miedo va a dar, señora? Ai, sartu zara? Ez. Más quisieras, Venga, tokatzen zaizu. Nola da... De COVID, va de COVID. Egia da, pizkat... A ver, ez zait batere gustatzen, pero la idea es buena. Eta hori zer da, 2008a? Zure... Bere gorriko. Bere belduran diena da negua. A ver, pentsatu ze... Ai. Arkakusito. Zein. Ni jarriko nuge elegante eta... Osa... Mágica. Ez, horrela ez. Con confianza. A ver, nire gustatzen zait. A ver, es que estas putas mierdas, tío. ¿Sabes lo que significa en inglés? Your worst fear. Nola izan aldeteke hori zure... Payaso. Eta gainera... Hori da... Irabaziko dute. Seguro. Pero es como super basic, tío. Vale, baina hau ja... Bai, honi bozkatuko dugu. Bueno, bai. Oso ondo dago, Bai. Oso ondo dago. A ver, no. Acabas de perder una esto por el pose. Es que, a ver, nola eramaten duzun ere jakin behar da. O sea, te puede quedar bien, pero si no lo sabes llevar, sentitzen dut. Hau, me fallan los cuernos. Nire aurpegia. Bat. Nire aurpegia, zergatik dauka esos morricos eta esos ojicos. Como de buena. Igual va en plan de... Niña muerta, o sea, de niña muerta. Hori da, hau da kopia-pega, no? Hori kopiatu dioa nor. O sea, hau da la mezcla de las otras dos. Nada, bat. Ja, hau da mezcla. Darkness. Pues Darkness, tu puntuación. Eta hau, una pija, tu... Ba, ez errez. Agosipgal? Ez dut ulertzen. Latexia gorrotatzen dute. Kaixo norbait, zer moduz? Zine gaindako Dresto Impress partida berria. Hau gustatzen zait. Baina eske ja... Beltza ja da... Baina hau dago oso ongi. Bai. Baina ez da gustatzen bat. Bueno, jarriko genion bi. Vale, hiru. Selin. A ver, zer duzu berdearen kontra? O sea, contra las ninfas. Sí. Landareak, lechuga. Wood. Madera. Baina, ¿madera de qué? Wood, uste dut dela... Básico, bosque, basoa. es bosque. Bateriarik gabe gelditzea. A ver, eta hau?
Ugu. No hay problema. Zer, jarri du? Ubu. O. Batere. Eta gainera izango gara azken. A ber, eta hau? Osea, ez dut ulertzen. Eta gainera Ariana Grande da. irabaziko dute. Ematen die esto Ariana Grandek. Bai, itxura dauka ez. Bai. Antzera. Egin algenuena Donald Trump. Ba, bai. Y por último, zer dauka bularrean. Un super cupcake. Zer da hori? Spider! Ba, niri gustatzen zait, Niri gustatzen zait. Ba, Spider nola dakizu dela Spider jarri Jarri delako. duelako eta begira. Gustatzen zait, bai, gustatu zait. Benetan, jaja, O sea, es que no... El payaso. Me llama payasa. Ez, gaudela... Ojo! Ja, baino... Empatez. Bai, empate. Azken aurrenak. Azkenak. Que badakigu gaudela biluzi, baino nezagoela ingaizki. Bueno... Joango nezela... Bazoaz? Vale. No, ja. Bueno, pues agurtu. Bueno, txata. agur maitiak. Ez daituzte ikusten. Orain. Zakitzen den kamera orain. Hau. Agur maitia ni joango naizela eta agur hartakusita. Oie, urte berri on. Urte berri on. Ongi bukatu urtea, ongi hasi urtea, planez beteta. Berdin, zurekin. Nirekin, eta Iruñetik kanpo. Ja. Baita, egia da. Bueno, joango naiz. Ni eske zuri gonbidatzagatik. Venga, agur. Orain txenator, ekipo. Joan pentsatzen, egingo dugu orain tazena. Ez dute zer... Azten ez... Zure dignitatea. Ya, baina, no, eso ya lo he perdido. A ver, ireki. Akzio. Akzio. Ala, berote. Mi esker, hartakusita jakusiko gara. Agur. Agur. Hemen gaude. Frozen. A ber. Egango dugu azkenekoa. Eski egia esan nahiko... A ber. Jarriko dugu denetarik. Ai, ez dut gustatzen kolore hau. Denak txuriak. A ber. Frozen. Uy. Fuera. Bueno, a ver, jarriko urdina. Hau, ez dut gustatzen nola geratzen den. A ber, joan behar gara bestaldera. Korre, 3 minutu geratzen zaizkigula. Frozen, venga. Me lo llevo todo. Venga. Ez, hau ez dut nahi. Soinekoa ez.
ditut botak. Eta botak ere. Vale, zer gehiago, hau. Eta jarriko dut. Ongi. Eta zergatik azaltzen zait beltza. Hortxe. Hauek jarriko ditugu, obviamente. Eta joango gara. A ber, ez dara azkenengo postuarekin konformatuko, ez da? Obviamente ez ez. A ber. Ez diogu jarriko hilerik. Ber. Ojo, Eta flekillotxo bat jarriko diogu. Lan horrela. No me disgusta. Eta hemen izan behar da zerbait supergarbia. Honekin nik uste dut joango direla asko. Jarriko diogu. Eta hemen betaurrekoak baditu aukera ezberdinak. Ui. A ber. Jarriko ditugu hauek. Hemen. Bueno, nik uste dut. Goazela, echas un cuadro. Como debe ser. Ez nau asko konbentzitu, aitortu behar dut ez nauela asko konbentzitu. Baina tira, oie, gutxika. Osea, nola liteke rebajatu behar ditut 7 minutu. Osea, 4 minutu. Bueno. 3 ordu eta 36. Oie, ojo, ze ongi goazen. Eta zergatik antago, bera, zet gustatzen. A ver, pues chico, sin más, muy simple. Hau, Frozen, zer diozue? Eski aurpegi hori niretzata Ariana Granderena. Ez dut arazorik Ariana Granderekin, baina sin más. Hau gustatzen zait. Hau gustoko dut, bez? Como Reina de las Nieves a lo Frozen. Gustatzen zait. Jarrerarekin. A ver, hau super basic, sentitzen dut. Osea, hau badirudi más que se escapa de una boda gitana con esa corona. No, sentitzen dute. Ez da egia, ez sentitzen. Hau gustoko dut.
baina ez duke Frozen. Osea, iruditzen zaitela Instagrameko modelo bat, Frozen eta kongelatuta. Gustatzen zait, bizar. Mogi hauek bai. Eta irabaziko dute hauek. Hau oso Mean Girl, ez? Osea, bakizue pelikula hori Lindsay Lohanena. Iruditzen zait. Zait, gustatzen. Osea, Mean Girl da? Begira, badiruti dagoela. Osea, bukatu dugula azkenekoak. Sentitzen dut, manoa. Osea, me indigno. Cerrar Roblox. Menuda basura! Moda, mi modo. Baina, bueno, egingo dut hau. Jarriko dut argi normala. Ze, egingo dugu, baditut hemen. Toaza hau, dela, koloreztatzeko. Hemen daude margoak. Toaza da horrelakoa. Eta, hemen dago pintzelito bat. Super simplea. Ez dakit, banoa begiratzera ea besterik dudan. Eta hori, ideia ere da, hau margotzea. Erosi nuen taza hau, orduan badut. Kafearen dako, nik ez naizela bat ere kafezalea. Eta hau, pues, kakaoaren dako. Nola uste duzu diseinatu beharko nituzkela? Pentsatu, ze patroi. Aldizkia zue bidali ideiak. Ojo, zer topatu dudan. Topatu dut nire txikitako pintzel bat. Mitik pintzel. Eski nik egiten nuen. Antzen baten ez badu ere, nik txikitan egiten nuen margoketa. Eta antzarena ikusiko duzu ez, well. Nire estoa izango litzateke abstraktoa. Nola baita esatearren. Bale, jarriko ditut kaskoak. Eta jarriko dut musikita pixka bat. Hola, lasai, chill. Orain botako diate zuzenekoa por copyright. Zuek ez duzu entzuten.
Niretzat ere altuegi dago. Vale. Nik uste dut ongi. Entzuten duzu, musika apurtxo bat. Bueno, zer baduzu azte, oie. Osea, 8 ordu daramatzagu. 8 ordu eta... 8 ordu eta erdi. Osea, eta zenbat gauza egin ditugun. Zenbat pertsona pasa diren hemendikan. Bide batez gaixo norbait. Ez dizudala esan lehen nahi nuen bezala. Zer modu zaude, zer oparitu dizute Olentzerok eta Mario mindik. Ez du esaten ura behar dutenik edo ez. Osea, jarriko dut horrela, nahi baldin baduzue. Horrela ikusteko. Ze montre, agitatu behar dira. Lehenengo, agitatu baino lehen beti konprobatu esperientziaren gatik. Xalala, xalala, riki riki. Riki riki. Agira, xalala, xalala, riki riki. Dutxan dardaraka. Uro zarekin. Hartu esponja. Ta xaboitu. Burua busti. Igurtziz. Garbitu. Bular tatitik. Gira-bira. Ipurdian. Ezagezki. Bi hoietan. Bukaera. Gaizki. Xalala. Jo, ze aurrezlea, zure Olentzero norbait. Ninja Shivers. Eta zertazoa. Ez da kaso ninja joku bat izango. Hau, badirudi beste gauza bat, pero bueno. Espero dut ongi agitatzea. Bueno, bagoaz. Lehenengo jogu hau delako erraza. Agian berko dut ura. Ura eta papel absorbente daukat hemen. Orduan, egingo dugu. Nola uste duzenik pentsatu dut hemen, osea, eski baditu marratxoak egitea kolore bakoitzetik. Nik uste dut geratuko dela ongi. Badago, urdin iluna, badirudiela beltza, baina, osea, koloreak dira. Urdin iluna, urdina, arroxa gorria, esango nuke gorria, horia, berdea eta beltza. Nire arima bezalako, beltza. Bueno, ez, hori ez da egia. Hori norbaitena da. Abildua norbaite. Esan nahi dut, arima beltzarena. Joango naiz banaka. A ber. Uste dut egingo dudala honekin. Como daukala, como ezakit deitzen den como lengua de gato. Nik horrela dituko nik. Ai, ematen dit sentsazioa. Engondo betik gora, bale?
A ber, ez dute oso ongi margotzen, Osea, no se, ez zait gustatzen. Ez zait... Ez dakit oso hau egiteko... Ai, que no se burra. Ja, kontua da, zer nahi dut? Zer nahi dudan? Ea, erdikoa edo kantoa. Reset, atzera, Ctrl Z. Kolore hau ez zaitu gustatu. Agian egin beharko nuke moztu. Bai, moztu daitezke nahiko errez gainera. Vale. Gainera jarri daitezke bata bestearen gainean. Tuz. Orduan, probatuko dut urdinarekin. Kaka. Centrifugadora, kaka. A ver. Badirudi, aukeratu da lehengo kolorea, ari naizela hemen vibratxarrak botatzen. A ver, urdina. Esken, hau, kolore horiekin itxaso iluna bargaia edo egin dezakezu agian. Zein da zure galdera konkretua? Zer nahi duzunik hemen marraztea? Uste dut jarri behar dudala hau honen azpian, porque si no veo lo contrario al éxito, el fracaso. Uste dut gaur sentitu dudala, osea, nola da, lotan zaudenean eta geratzen zarenean ezin duzula mugitu eta sentitzen duzula norbait ondoan. Eta sentitu dut hori. Osea, pasatu dut pixkatu beldurra. A ber, joango naiz nire bolara. Uste dut ja lortu dudala nire... Taza hau bihurtuko da urdina, erabaki dut. Eta gero lehortzen denean, pues jarriko dizkiogu gauza gehiago. Eski margo hauek no pintan nada. Ez, baina norbait azaldu nolakoa den. Ai, bueltatu behar naiz nire pijamara, Margont. Kaixo, nire izena Margont da. Eta zu, nor zara? Ojo, hori dela formatzen. Nik uste dut kamaran ez dela antzematen nire esen artistiko osoa. Esan dizuet, nirea da... Nora da? Nora esan dizuet? Abstraktoa. Sentitzen dut ez baduzue... Ni
nire artea ulertzeko gaitasunik. Eguberrion, Jose Rojas! Zer modu zaude? Hemen nago, margotzen, margotzen. Ez dut pazientziarik, baina hau ez da pazientzia. Begira, izan daiteke pazientzia ezaren adierazgarria. Hori nahi dut irudikatu. Gaur egungo jendartearen azkartasuna. Perfektua. Benditik uterri... Bai, atera naiz telebistan, edo zure telebistan bai. Osea, YouTubeen, ez? En plan, como recomendau edo horrela. Ze uste dut, telebistara bidali dut, osango nuke ez ez. Bidali ditut oso prentxabar gutxi. Zer moduz dago zur? Zure eta lur? Ba, bere ekipo. Osea, ez arete kontziente, gaur, 3. urtez jarraian, 3. gutxienez. Eskiz nago ziur 3. edo. Eta honek merezi duela, nire Wikipediako horria eguneratzea. Bauzue hor, naizeko albiste oso polit bat, hori egiteko. Begira, da oso Portugal estilokoa. Ose plan, cerámica portuguesa. Ojo, Así que nada de Margont. Hau da, diseño, vamos... Ea nork daukan etxean Arkakusok 12 orduko zuzeneko batean margotutako, diseinatutako eta margotutako taza bat. Nahi duzu ezazketatzea? Cerámica portuguesa. Bueno, nik ulertu dut. Ui, orain utzi behar dut horrela. Eta orain daukagu, hau! Ojo, marrazkiak. Osea, esan nahi dut, hau sortu zuenak era ez da etzen oso artista. Bueno, zer modu zaude, Jose Rojas? Zer ekarri dizute Olentzerok eta Mari Domingik? Hau egiten sentitzen naiz txikitan, margotzen genuenean. Nire txikitako, osea, txikitako en plan aurreskolan egoeneko. De hecho, esango nuke dela, ni lehenengo aurreskolan, zen egon nintzen bi aurreskolatan, bat 2 urte bitarten Arrotxapean, eta 3 Barainainen. Eta esango nuke, dela lehenengokoa eta gertzen naiz brotxa batekin horrela, heltzen justo gainetik, osea, ja pintzelan dena margotuta, eta hau margotuta, urdinez gainera. Da nire argazki onena. Ella, artista, baina ojo, iritsi nintzela olioan margotzera eta dena, osea. Ez dakit izango ote zen, ematen nion irakasleari, ematen nion tabarraren gatik, baina egia da bakarrik
egiten nuela oso ongi paragotzen nuen egia esan. Kontua da, aspertzen nintzela segituan. Akaso TDA? Pero ez dakit. Ez, egingo ditut loretxoak. Eski esaten dute loretxoak... Reset! Control Z. A ver, loretxoak, class. Ez da inerreza, Ez, loretxoak no van conmigo. Mendian, larrartian... Loretxo bat. Aurrean, aurkitzen da loretxo bat. Aurrean, umetxo bat. Loretxoari begira. Para-pa-para-pa-pa-pam, para-pa-para-pa-pa-pam, para-para-para-pa-para-pam-pam-pam. Olentzero ez da etxetik pasatzen, amaren urteak, urtarriaren 6ak dira eta monarkikoak gara. Oh, mama. Enuen hau espero zugandik, Jose Rojas. Jakin dezazula. Zer modu zaude, kontatu gauzatxoak. Ze balorazio egiten duzu, nola bukatzen duzu urtea. Eta txatean zaudeten gainontzekoak ere, bai YouTubeen, eta baita Twitchen ere. AliExpresseko euskalduna naiz, bueno, temazo, Zer da euskalduna izatea? Ni ere zentzua askotan horrelakoa izango naiz orduan. Poteiko egitera noa, bueltan hor jarraitzen baduzu kontatuko dizut. Bale, hemen egongo naiz gaueko 10 arte. Osea, pentsa. Pentsa, señor. Zait gustatzen bat ere nola geratzen ari den. Hau gustatu zait, begira. Esto cerámica portuguesa. Reset. Bueno, eta hemen, ari zareta ezagutzen, arkakusoren ez, baina Iruñeren gauza handi bat dela perfekzionismoa, eta ez dagonean pozik, eta horregatik da, duela 10 urte YouTubeen hasi nintzenean, ez nuela iraunkortasunik izan, oso exigentea nintzelako nire edukiarekin. Ez hitzaidan bat ere gustatzen kamera aurrean ateratzen, osa orokorrean ni atzean beti prest, eta nintzen onena. Eta horretaz, ziur nengoen. Baina, kamera aurrean jartzea, klaro, kriston inseguritateak azaleratzen zituen. Orduan ez nuen segurtasun handirik izan. Bueno, ez naiz oso pertsona oso ziurra, egon behar naiz oso lasai eta eroso eta jakin naiz oso segurola, hori egia da, baina ere naiz oso neure buruaren autosaboteatzaile handia, baina egia da hori ere
denborarekin lantzen nabilela eta geroz eta gutxiago. Behintzat orain detektatzen dut, en plan, ari naizenean autosaboteatzen. Ezakitzuei gertatzen zaizuen, edo sorta duzuen, aio Jose, honegin poteoan. Hori, nola da? Autosaboteatzearena eta detektatzea zen iri, lehen ez nuen ez da autodetektatzen ere. Jo, begira, zer egin dezakegu? Egin dezakegu, rollo, hola. Honekin, que es más biguina, horrela. Klas. Orduan, margotuko ditugu zonaldeak, eta joango gara egiten hori. A ber. Lehenengo busti. Eta orain pintzela sartu. Eta jarriko dut horrela. Eta honekin, orain, eski ezagit ikusten ari zarete. Klas. Eski da pizkat absorbente. Orain hemendikan. Ai, ez dudala kendu hori, bueno. Hemendikan. Plas. Hori, osea, ematen ari dizkizuet unas nociones de nola eski agia esan hau labetik pasatzen duan arte, que hori da bestan, nik ez dut labea pasatuko dut airfryerretik. Azkenean hori da labe txiki bat izango balitzu bezala, no? Osa, esan nahi dut. Vale, venga, jarraitu dezagun. Eta jarraitzen dugu. Pa. Baina egia da, uste dut, desberdina izango litzatekela, ez banitz egongo zuzenean. Osa, diot. Ui, kasi margotu naiz. Gero jarriko dut pijama, berriz. Eta ja... Norbait, badakizu berri instalatu dudala berriz... Valoranta, ez nahi zibili. Ez que niri egia esan Fortnite asko gustatzen zait. Bueno, horrela dago, momentuz, eta orain garbituko dugu, utziko dugu lehortzen, eta jarraituko dugu honekin. Niri horrela gustatzen zait, ja. Ba, egia da dagoela pixkat soset. Orduan, agian emango diogu, aber gorria nolakoa den. Ez da gorria, da lila modukoa. Así que, uste dut, erabiliko dudala teknika berdina. Zepena ez izatea esponjak. Edota, klas? Isiltasuna mantentzen, zen niri eskatzen dit kriston kontzentrazio honek. Bide batez,
zuek zer moduz jasaten duzue isiltasuna? Hau jendea ez duena isiltasuna ongi eramaten. Nik uste dut zakartu dudala. Bai, ez dut gustatzen ari. Ego dut urdinez. Ai, baina ez. Erori zaidala. Bueno, hor dut urdina eta punto. Gaur, enago inspiratuta. Eta banago inspiratuta, honetan egingo dut urdina. Bueno, ojo, hau da grisa. Ez. Egingo dut urdina, full urdina. Ni errealeko izan gabe full urdina. Gauzatxoak. Gente, gauzatxoak. Ai. Bueno. Ni ekipo kontatuko dizuet gauzatxo bat. Datorren urterako nire erronka nagusiena da oposaketako ongi prestatze. Bueno, erronka da plaza ateratzea. Baina horra plaza ateratzeko nahi dut ongi prestatu, obviamente, eta arro egon, niretzat hori da plaza lortzarekin batera gauza garrantzitsuena. Egotea arro egin dudan lanaz. Azkenean oposaketak prozesu bat dira, ez dakizu, tartean ere badago zorte kontua, egia da, zenbat eta prestatuago joan, orduan aukera gehiago dituzula hori beti. Baina egia da, eta pixkat beldur ematen diala ere faiatzeak, ongi prestatuta joan da ere. Baina nahi dudara da egon pozik nire prestaketarekin. Ni ongi prestatzen baldin badut, ongi erantzuten badut, eso que me llevo, bai plaza lortzen badut, eta mierda izango da, baina plaza lortzen ez badut, ere, ze horrek esan nahi du ikaspen prozesu bat bizi izan dudala, eta zerbait egin izanen dudala aurrera. Que habrá avanzau. Eta hori, beste erronka nagusietako bat da aurrezten ikastea. Zegia da, pixkat kostatzen zaidala. Oso Geminis, da hori, bide batez. Eta gauza edo plan asko hori ikastea ez esaten. Egia da, oposaketen kontuarekin. Bai ala bai, hasi beharko naizela ez esaten gauza askori. Eta nik uste dut horrek lagunduko didala ere aurrezten ikasten. Baina, bueno. Beste erronka izango da ariketa berrartzea, gimnasiora bultatzea, egon nintzen, pare bat hilabetez. Baina gero superatu ninduen egunerokotasuneko lanak. Egia da nahiko aldapagora egin zitzaiala ikasturte hasiera, batean hasi zelako. Baina gogotsu nago, pixkat lasai joateko, lasai hasteko. Egia da orain ordutegiak ere aldaketa batzuk izango dituela eta horrek asko baldintzatuko duela, onerako, aukera hori izateko. Eta gero badago arkakusorekin zer egin. Ze, klaro, 2024ean, kieras o no, goazen ikustera, zenbat bideo igo nituen. A ber, gaur egun, bideo hau kenduta, baditugu 99 bideo. Momentu honetan igota daude 99 bideo. Badaude shortak ere kontaretzen dituzte bideo bezala eta niri ez zait hori gustatzen, ze niretzat ez dira bideoak. Nik uste dut kontabilizatu beharko luketela bideoak alde batetikan eta shortak bestetik. Aurten, a ber,
89tik aurten igo ditut. A ber, iragazi... Ez dituzten. Hogeita hamabi bideo. Osea, eren bat igo dut aurten, eta 10 urte daramatzat. Osea, esan nahi dut, horrekin ikustea, pues, azken 3 urteetan izan dela 100% gehiengoa igo dudana. Ze, hori, aipatu dudan bezala oso, nola da, oso exigentea nintzen neure buruarekin. Aurten ikasi dut exigentea izaten, baina jakiten horregatik ez dudala zertan ez igo bideo bat, eta de hecho, agian oso gorputz txarrarekin bukatu bideo batzuk grabatzen, eta gero esan no funciona, bueno, no funciona, es que no funciona, zer da no funciona. Baina gero ikusi editatzen eta esan, jo, nire helburua zen pozik eratzea igotzen nuenarekin. Osea, nik uste dut ez dagoela bideo bat ere, agian bat, 89 den artean bat, egongo da, enaizena pozik sentitu edo pozik eratu emaitzarekin. Eta niretzat hori da nagusiena, edo garrantzitsuena. Ezakit zuek lanean, zuek egiten dituzuen edo bizitzen dituzuen prozesuetan, zuentzat garrantzia den horretan, zerk duen, nola da, garrantzi handiagoa. Bai prozesuak, bai emaitza egia da, pues gaur egun emaitzak oso garrantzitsuak direla, ez? Horiek dira ikusten direnak. Baina nola geratzea, osea, ni asebetetzen hauena da, osea, prozesuan pilo bat ikasten dut. Ikasten dut, neure burua onerako, zein txarrerako identifikatzen eta onartzen. Ni horrelakoa naiz, kontua da, nola kudeatu momentu horiek, ba, olakorik gertatzekotan, edo gertatzekoan, nola egin ahal izateko aurrera, begira nola geratzen ari den. Ez dakit ikusten den. Da berdea eta horia. Eta hori, orduan, lehen goizean, atera den gai bat da, aneurkirirekin, komentatu dudana, dela newsletterrena. Ni badago aspaldi, osea, ni asko gustatzen zait idaztea eta iruditzen zait blogak ez daudela oraindikan zaharkituak, ni mucho menos. Eta iruditzen zait aukera polita izan daitekela euskarazko bloggintza ere berreskuratzeko. Osea, gai ezberdinen inguruan modu eta formatu eta oso tonu desberdinetan idaztea. Nik badut blog bat. Neuk igo ditudan bideo guztietan zehozer aldatu nahiko nuke eta pare batek pixka bat auzolotxa ematen didate. Bai, baina hori normala da ere. Osea, kontua da kendu dituzun edo ez. Hori da nire ustez ikaspena, ez? Bale, pues ni olakoa nintzen eta olako edizioak egiten dituen hasieran adibidez niri pues lehenengo bideoak pues nik pilo bat barra egiten dut, ze claro, esaten duzu, que desastre, grabak, osea, kalitatea, audio kalitatea, bideo kalitatea, nire hitz egiteko modua, desenfokatu egotea, atzeko parte, osea, pixkat kuadro, baina eske hori nintzen ni. Osea, nik ez nuen kamera, osea, ni naiz pertsona oso lotxatia, hemen ematen ez badu ere, hemen 12 orduz jarri naizen arren, ni oso pertsona lotxatia naiz. Eta ni jende aurrean egotea hasi bote pronto, kamera baten aurrean, kontrolatzen ez dudan espazio batean, ba, niri asko kostatzen zait, ematen ez badu ere.
Orduan, batean jartzea kamera aurrean, niretzat oso asko, lanketa handia egin behar izan nuen. Eta horretarako ere egin nuen. Ze hor ere badaude autokontzepzioa ez, nola kontzebitzen dugun gure burua. Esango nuke, baduela eragina horrek. Eta, bueno, lehen aipatu dan bezala, bloga, nik badut bloga, ezakitera ikusi duzuen noiz bait, jarriko ditut berriz, argiak. Eta banoa pijama jaztera, geratu da, hola ikusten da gehiago. Hola? Eta hau, hola. Begira, hau aldatu nahiko nuke. Ez da hau, mesedez, oraintzen ator. Ai, ate! Ate! Hementxe nago, kokatuko zaituzte tongi. Hortxe. Eta... lo gelditu zarela. Lo eginarazi zaitugu, que fuerte. Bueno, total, hori, komentatzen ari naizena. Datorren ikasturtera begira, buelta bat eman nahi diot. Orain oporretan nagoela. A ber, bai, gustatuko litzaidake... aurtengo asteroko bideo hori, edo saiatzen jarraitzea astero bideo bat ateratzea. De hecho, pentsatu izan dut izatea blogak eta gero tarteka bigarren bideo bat grabatzen plan gaizeatz batekin. Baina blogak grabatzea bereziki datorren urtea niretzat gero gordeta geratzeko. Ezakit azaltzen naizen. Eta bai, zehaztu, zen nik gainera pilo bat gustoko dut horrelako bideoblogak ikustea, en plan direla oso chill, no sé, ni gustatzen zaizkit, ez dakit zuei, zer iritzi duzuen horren inguruan. Eta orduan, hori da pentsatu izan dudana. Ez dakit nola ikusten duzuen zuek, asteroko, niri askotan pentsatu dut zerbait egitea Andorran bizitzea zer den azaltzu. Bideo asko daude baina, ja. Eta hori, ez dakit. Aber, egia da, nire kontuan izan da, nire erronka nagusiak direla, plaza ateratzea, kirola berreskuratzea. Orduan, denbora gehiena joango da horretara bideratuta. Gero, gainontzekoa, ja joango gara banatzen. Orduan, egia da, adibidez, weeklyak egitea, asteko blogoiek egitea erraza egiten zaidala, badudalako ja pinpampun eta grabatzeko orduan ere badakidala gutxi gora bera nola izan nahi dudan, 2 ordu baino gutxiago kostatzen zait editatzea, ordu bete esango nuke, eta gero grabaketa da eguneroko kontua, ez zaidala hainbeste kostatzen. Egia da,
gustatuko ez litzaiakela gustatuko bakarriko horretara mugatzea, baina erronka polita izan daiteke ikusteko nola aldatzen naizen urtean zehar. Baina ez dakit. Bestetik. Ai. Itxoin, gerturatuko dut kamera. Bestetik, erronka pixka bat erritmoa jesteaz da, beno, ez da esan ez da ere, hilabete honetan ideia egiteko 3.200 ordaindu dizkidate estrak eta egiten, ostras. Eta zure salario base zein da, ate. Ja, nago pixka txuri, ez? Que, claro, hau iruditzen zait dela muy soso. Hau ongi. Turkesita ongi. 1.200, osea, bikoitza baino gehiago. Ostras, ate, babai. Baina egia da hor ere bakoitzaren beharrak eta limiteak daudela. Hor, hori, ikusi behar duzu zer behar dituzun, bai ekonomikoki, sozialki, eta pertsonalki, eta fisikoki ere. Zeragian behar duzu deskantzatu. Claro, baina, egingo duzu behar jakin batengatik, esan nahi dut. Zerbaiten gatik egingo duzu. Ez nago oso ongi azaltzen nahi. Bueno. Katapum! Hiltzaigu, ez, bale. Twitchen jarraitzen duzue. YouTubeen uste dut ezetz. Zer gertatu da, momentu honetan, badago... orain badirudi baiet. Bueltatu dela. Bapatean izan dela gehiegi Firefoxentzat. Egingo dut crash. Tea noiz erabakitzen duen itzaltzea. Ze aizue, 9 ordu baino gutxiago geratzen zaigula. 9 ordu baino gutxiago, osea, 9 ordu baino gehiago daramazkigu, eta 3 ordu baino gutxiago geratzen zaizkigu. Ojo, Ojo. Vale, ya está, konponduta dago dena. Osea, esango nuke YouTube badoala 2 minutuko atzerapenarekin, puede ser. Ez, orain badoa, hobe, bai. Bueno, pues hori, orduan, nire, bueno, bai, 2 urte daramat lan honekin. Ja, eske dira, baina fizikoki ere ez. Osea, orain zertan ari zara lanean, ate, kontatu nahi baldin baduzu. Ba hori, orduan, erronka, osea, gustatuko litzaidake bloga berrartzea, osea, bloga, hau, erakutsiko dizuet. Arkakuso.eus. Hau da nire webgunea. Badudala, nola baitere SEOa ongi posizionatzeko, bla, bla, bla.
Deitzen da udarako gau luzeak, egin olako uda batean. Eta hemen daude nire sare sozial nagusienak, Instagram, Twitch, YouTube eta TikTok, nik orain agian aldatuko nuke YouTube ona, baina ezakit. Zentroan ere iruditzen zait arreta gehien hartzen duena da, eta TikTok, gero bloga eta niri buruz. Niri buruzera joaten baldin bagara, pues, agertzen da pixkat oso eguneratu ez dagoen informazioa, baina, bueno. Iruña dut izena, baina sarean arkakuso bezala ezagutzen naute askok. Iruñan jaio, Barainainen hasi, eta Bilbon ikasten egon ondoren, Lisboan geldialdi bat egin. Orain, Iruñan bizi naiz. Bueno, hori egia da. Diskapazidad psikika eta fisika duten pertsonekin batzuak biak, batzuk bakarrik, bai, hori asko nekatzen du psikologikoki. Millennial on bat bezala, 90etako umean naiz, eta horrek zer suposatzen du, ezertarako balio duen kurrikuluma maigabea izateaz gain 90 markadako estiloa maite dudala. Neoizko koloreak, funky estiloa, SMS-ak, Green Day, Blink 182, Hemendikat, Fantasia, Flying Free, Gruntxa, Jurassic Park, Pulp Fiction, Game Boy Color, nire amorea zen, Nokia 3310, nork ez du Snakeera jolastu War Art. Urazpian ere isiltzen ez naizen horietakoa naiz eta lurretik bota eta bukatu arte barre egitea gustoko dut. Zer litzateke barrerik gabeko bizitza? LOL. Oie, egia da oso identifikatuta sentitzen naizela, kipo? Ez dakit zenbatero, ez dakit noiz arte, dakidan gauza bakarra hementsa aurkituko nauzula liburu, telesail, filme, joko, hausnarketen, bizipenez eta momentuan nik nahi dudan gauzetaz hitz egiten. Eta zuk urte oso iraun nahiko genuken udarako gau luze hauetarako planik duzu? Oie, gustatzen zait. Bere argazkia Bartzelonan atera nuen. Gustatzen zait, sentitzen naiz identifikatua. Bueno, eta hemen badago menu bat, dagoela berdina. Bueno, eta hemen gehitu nuen Blue-Sky. Kendu nuen Twitter, eta, ez Twitter jarri nuen bukaeran. Bai, hori idatzi duena eta zu oso antzekoak zarete. Baiet! Baina hori idatzi zuenak, ea posible dudan, tripetara joatea. Hori idatzi zuenak izango zen duela 4 urteko arkakuso. Eta bloga. Bloga batzutan partekatu izan dut, orduan agian ezak izertarako ordaintzen dut zerbitzari bat. Osea, badago zerbait, gehiago no se, ez dira nauzten gauza askorik egiten. Eta gaina kostatzen zaio pilo bat. Norbaitea lagundu aldi dazun. Beharko nuke, noiz bat dirurik izan ez gero, beharko nuke norbait ikustea dena, osa ez den ikuste dut daukadala morraia pilo bat. Onda hori. Orduan hemen dago nire bloga. Korrikaren abestia deskonexio eguna Donostian eta dan erositako aste honak. Duela urte bete azkeneko sarrera. Osa, duela urte bete nintzen a tope. Zikloak itxi, berriak ireki, eta ja, egin dituen, 4, osa, aste honak ekin, eta ja, 2 urtera. Eta azkenekoa, egia da agian hemen daudela zaharrak. Bidalketak eskezut ikusia. Blogen gauza ona hori da, nire sartu nintzen orain dela gutxi eta kriston grazia egin zidan. Bai, oso interesgarria da egia esan. Ikustea. A ber. Nahi duenean kontatuko dizut. Baina hori. Ua.
Galdera ona, Galdera ona. Oso galdera ona. Bai, egia da egin dezakegula trampa txiki bat. Eta esan... blogak berekin aukera ematen duela bideoak sartzeko. Orduan, horren baitan agian sartu zitekela ja bloga, osea, bideobloga. Baina... iruditzen zait gaur egungo jendartean bideoak baduela indara handia hori delako kontsumitzen dena. Baina egia da bideoa, osea, kontuan da titakotasun hori. Osea, azkartasun hori. Baina oso zaila da, gustatu zait galdera ate. Bueno, hemen erakutsiko dizkizuet. Hola, konfiantzan gaudela. Badut hemen duela 12 urteko, osea, duela 12 urteko Iruñek, baina hau da blog, banuen blog zahar batena. Hasierak beti gogorrak izan ohi dira. Osea, eta da 2012ko urriaren 5. Eta daude pribatuak. Osea, ditut gauza asko, en plan, jarri nintzelako albisteak jartzen, komentatzen. A ber. 20.000 txio, 2 ikasturte eta milaka bizipen. A ber, kenduko dut, ze gogoratzen naiz garai horretan nintzela nahiko intensita. Eta jarri baldin badut pribatuan zerbaitengatik izango zela. Ostras, pues... ditut denak pribatuan. A ber, noiz arte, orain joango naiz esate. Etki arkakuso zer da etki. Zer da etki. Ah, intensita, bai, pues es que alakoa naiz. ¿Qué le vamos a decir? Hemen. 2021, osea, pandemiaren udan egin nuen. Eta lehenengo posta izan zen uda honetan blog batekin estreinatuko naiz. Bueno. Sin más.
ilusio handia egiten diatela. Orduan, kontua da ez dakit hori egin ere, hartzea. Asteko bideo hori, eta gero, aurreko astean, interesgarria egin zitzaidan gai batekin, kontu batekin, tontakeri batekin, horretaz pixkat errepaso. Blogean ere egitea, blogean egiten dudana, baina pixkat garatuago. Ezakita saltzen nahi zen. Ulertu da, ate, norbait. Begira, hau da, lehenengo post ofiziala. Ez dakit zuei ere gertatuko zaizuen. Uda astearekin batera... astearekin atxerik gabe, madre mia. Beno, oberran da, ekainaren bukaerarekin udan egineko nukeenaren zerrenda bat egiten dut. Urte berriko egin beharrekoen zerrendatik gertu bezain urrun dagoen horretan, udan ikusi entzun bizi hausnartu ikasi nahi dudan guztia apuntatzen dut. Bueno, egia erran hori gezurra da, ez dut inoiz egin, duela 9 urtetik ona udan lan egin dudalako, eta beraz ez dut denbora soberan izan ideia hori bururatzeko ere. Eia, troleadora. Duelubari buruzko bloga egin nun nire barnean sentitzen nuena azaltzeko, eta pribatuan daukat batzutan lagungarri izan daitekela pentsatu dut, eta beste batean auxiliar bezala dauden anekdotak ere. Oie, ojo, agian egin alduzuna da berrirakurketa bat, oraingo esperientzia eta izan duzun esperientzia akumulatu hori ikusita, bai profesional zein pertsonalarekin, eta birmoldatu eta sortu berriak, post berriak agian ikuspegi profesional horretatik. Eta nik uste dut oso baliagarria egingo litzaiokela jende askori, bereziki ikasten hasten diren hoiendako. Baina aurten desberdina izango da. Ez da lanik egingo ez dudalako, ez aukertu ze freelance naiz babies, bizi guztiko autonomoa. Honek denbora nire modura antolatzeko aukera ematen dit, eta abestiak erraten duen moduan pixka bat esu mutxo, beraz, zehon zer desberdina egiteko gogoak nituenez, uda honetan blog batekin estrenatuko naiz, jaja, eia graziosa, abestearekin alderatuz. Nik animatzen zaitut, gonbidatzen zaitut hori egitera ate. Neure buruarekin berkonektatzen lagundu izan dit idazketak, eta orain inoiz baino gehiago behar dut neure buruarekin berriro konektatzea. Zer nolako edukia topatuko duzun hemen, egunetik egunera ikusi beharko duzu, baina gaur 2021ko uda honetan egin, txartxoa jarri diot aditz zerrenda maigabea behin eta berriz ez errepikatzeko nahi dudan guztia. Uda honetan eta hau zen nire egin nahi nituenak. Eatz bat bete nituen. Egunerokoa han dituan ohitura batzuk aldatu. Ongi jaten ikasi ez nuen egin. 3 liburu irakurri esango nuke egin nuela. Agian 3. Etxean nire gustora jarri egin nuen. Asteburu pasa lagunekin. Esango nuke ez nuelak. Twitchlarien kedada, bai? Argazkiak ongi ateratzen ikasi, ez? Instagramera egunero argazki bat igo, ez? Sakalaka martxan jarri, ez? Lesain film berriak deskubritu, bai? Nire bizitzarekin zer egin nahi dudan hausnartu, beti hausnartzen dut. Zer egin erabaki, inoiz. Koktelak prestatzen ikasi, ez? Festa tematiko bat prestatu. Ojo! Hau? Oso ona da, Eia graziosa. Non baitera asteburu pasa egun pare bat pasatzera joan ni bakarrik, ez dut egin oraindikan. Hori pendiente daukat. Pendiente daukan gauza bat da. Kontzertu batetara joan. Kontzertu batetara joan nintzen bakarrik eta izan zen Txika Sobresaltorena. Eta hor deskubritu nuen benetan Txika Sobresalto taldea. Eta guau, nire talde gogokonetarikoa da. Gauza berriak sukaldatzen ikasi eta gozatu, pues ez dakit, ez dut uste. Gimnasiara apuntatu eta joan, apuntatu nintzen, joan ez. Mendira joan, ez nintzen joan. Nebre burua barkatu eta onartu, ez nuen egin momentu horretan, baina gaur egun esan dezaket barkatuta dudala eta onartze bidean nagoela. Domestikako ikastaroak egin nituen, oraindikan gehiago ditut egiteko, Nafarroa ezagutu ez nuen egin, beti pendiente dudan gauza bat da. Eta iruditzen zait gauza interesgarriak egin genezakela
Nafarroako gobernua bere kultura alorretik, euskara bideatik eta gazteriaren institutotik eta kiroletik animatuz gero gauza politak egin daitezkela, eduki sorkuntza eta euskara uztartuta. Lagunen konpainiaz gozatu, suposatzen dut egin izanen nuela, bereziki Idoiaren eta Leireren konpainiaz, doako planak egin, ezakit. Aurrezten ikasi, ez, hori pendiente daukat, eta 2025 hori ikasi behar dut. Ero bat bezala dantzatu, pues ezakit, ze pandemia niretzat oso klabe izan zen, asko aldatu zuen. Asko aldatu zuen nire bizitza ez, baina egia da ordutik asko moztu zuen nire parranda egiteko gogoak edo grina, gehiago grina. Baina egia da ateratzen naizenean kelo doito, baina eraberean sentitzen dut neure buruan nekatuago dagoela, no se. Ibaian bainua hartu, uste dut egin nuela, Hondartzara joan ere, erakusketa bat ikusi, ziur aski ezet, museo batetara joan, agian bai, nire beldurren bati aurre egin, ezagit, izarrak ikustera joan, esango nuke ezet, baina handikan 2 urtetara bai, meditatzen ikasi, pendiente duan gauza bat da, piercing bat berri bat egin, ez dut egin, look aldaketa bat egin hilean, urte horretan, uda horretan ez, baina esango nuke, urrengo urtean egin nuela, jarri nuela arroxa, hemendikan, de hecho nago pentsatzen berriz egitea. Casting batetara apuntatu eta parte hartu nuen, telebistan atera, pues ezakit, ez nago ziur atera nintzen edo ez. Neure burua gehiago ezagutu, agarratzitzuena, momentu bakoitzaz gozatzea. Ui! Benteko dudan edo ez, nire esku dago, eta zuk zer nolako planak dituzu da honetarako? Oie, esan behar dut gustatzen zaidala, nire idazteko modua. Osa, iruditzen zait, dela nahiko harina. Ikusiko, begiratuko dut nire azkeneko blogak. Osea, postak. Iruditzen zait, guai egon daitekela. Zer diozue zuek, nola ikusten duzuek? Euska gero dago newsletterren kontua. Pentsatu dut hori egitea hilabetean behin, newsletterra hilabetean behin, post esanguratsuenekin, eta gero izatea post berezi bat, bere horretan, newsletterra. Baina, egin behar dudana da temporalizatu, oza, zenbat denbora eskaini aliodan horri. Orduan, akaso urtarrila izango da beste proba, jakin da, ikasteko denbora da, hortikan ezin da ezerkandu. Eta orduan, ezakit nola ikusten duzu ezuek, irakurriko zenukete? A ver, zertara aldatu zuen este señor. Ez naiz oso blog zalea irakurtzeko horregatik beti utzi izan ditut nireak. Ja.
Eske adibidez hori izango zen oso nitxo, osea, izango zen jendeari gustatzen zaiona irakurtzea, baina egia da. Agian egin dezaket, proba. Jarri 3 hilabete ikusteko. Funtzionatzen duen. Niri ere errentagarri suertatzen zaidan. No? Hori iruditzen zait. Hala, me encanta, bugeatu zait. Orduan, ez dakit. Ari naiz saiatzen Minecrafta jartzen, erakusteko ja ohitura denez nire Minecrafteko etxea. A ver. Azaltzen den. Bueno, nahi badu noski, hortxe. A ber, uzten dian. Zitalko... Onge jarri zu. Vale. Adios. Jokora itzuli. Hautziko hor alboratua. Gogoratu dezagun, nire etxe zaharra. Joan behar dudala. Bai! Nire etxe zaharra. Creeper. Torrito! Bueno, nire etxe zaharra zen hori. Nola dauden txerrikumeak. Hau zen, horkoa aterena. Eta... eta zer dauka oropari bat? Zer dau? Kutxa. Hala, zergatik dauka astoa. Hau noiz sortu da. Eta hau da ateren etxea. Dituela azenarioak. Landatuko dizkiogu azenarioak bueltan. Eta erremolatxia batzu. Zergatik? Erremala. Hemen. Pasaren egunean sartzeko nintzen eta bakarrik ez egoteko ez nintzen sartu. Pues begira, sartu nahi baldin baduzu. Eta hemen daude patatak, ez? Hala.
Hau zen nire etxea. Eta hemen zeuden nire katxarritoak. Hemen norbait ibili da, Hemen norbait ibili da. Zantarrak. Ongetorri Arkakusoren etxea. Begira, kolorez aldatu dira. Zartu zure ez dena, ez izan kutrea. Arkakuso. Bin Arkakuso. Eta nire etxea da hau. Jarriko ditut patatak egosten. No. Frigitzen. ¿Dónde está el creeper? Que no me dé susto, Pues hau da nire etxea. De hecho, mapatik orain ezin dut ikusi, baina bueno. Hau da, dago, falta zaizkio altzariak. Hemen da, pues, bekoa, gune soziala esaten nuela. Ez! Pues hau da nire etxea. Gune soziala, eta hemen kriston balkonikoarekin, gainera jaisteko behera. Eta hor infinity pool. Hau da, hemengo pisoak dira sozialak. Eta hemen ja, hasten da nire etxea, eremu pribatuagoa. Bakarrik, bip jendea igo daitekena. Hemen egongo zen sukaldea, eta horrelako gauzak, komunen bat. Eta hemen dago ja, nire logela, nire estantzia pribatuak. Hemen nire logela ikusten duzun bezala. Eta badu, kriston balkoia ikusi duzun bezala. Atera zaitezke hemendikan. Kristonko bazula dago hor. Eta hemendikan nola bueltatu, horrela. Eta joango gara gora. Erortzen garela. Eta joango gara gora. Instantzia pribatua dena gardena egiten du. Eta hemen daukagu, berez goitikan ikusita zen aurpegi irribarretxo bat, eta hau da infinity pool pribatua. Kriston bistak, hori da komunitarioa, komunitatea egiteko, baina ez hau. Berez hemen erronka bat dago, ea nor iristen den, itxoin, jango dut. Nor iristen den infinity poolera, infinity poolera hemendikan. Orduan. Kaixo! Zuek uste duzue iritsiko naizela, dago doble altura, ojo. Nik uste dut ezet. Kasi, Kasi! 2 ordu geratzen zaizkit, baino ez. Bueno, eta hau da gune soziala. Hemendikan, agertu ziren hauek, eta egin genien kasu. Hauek uste dut jaten zutela... Azenarioa puede ser. Ez nahiz gogoratzen. Eta hemen berez da hortua egiteko eta egotzen zara goiko kanalera. Goiko horretan. Hori da, gaztetxe. Hau da, modo gaztetxe. Komunitarioa. Kaixo. Non ikusten nuen? Non F3? Bai. Zatoz... 729... Koma, 400 Eta egingo diogu, tefe ezakitzu zaren,
baina baldin bazara ez dut azalduko. Zuzara, tefe? Ez? Eski hemen, hau da, Infinity Pool komunitarioa, osea, falta zaizkita errainak jartzea. Hor dago portua, Nafarroako azken portua. Hortxe. Horrela jarriko nintzen zer hortzeko. Eta hoxe da, gure badia. Hor behan daude gaiztoak. Hori da. Eta hemen badago, osea, eski bagira ez dela saitasuna. A ber, egin dezaket trampa. Eski lehen, kendu zenuen mapa. Eski, ja ez zaita agertzen. Zitalko mapa erabiltzeko aukera eta egiteko agertzea hemen. Zer esan nahi didazu, que no estoy a la moda? A ver, instalatu... Ui, agian ez dut. Hori non dago. Non begiratzen dut, baliabide paketeak? Nik ditudanak dira hauek. Prince Launcher. Hogeita bat, zein da? Zein bertxio da? Zein bertxiotan gaude? Eta nola eguneratzen dira? Bat hogeita lau, dut hogeita bat, lau. Da honekin ez dudalako atera. Euskaz ez nintzen gogoratzen, deskonektatu. Bale. Baina, bat hogei punto bat neukan, ez bat hogeita bat punto lau. Ja, baina... Ez dut ikusi nahi. Maga, instantzia sortzen ari naiz. Bat hogeita bat puntu lau, bai. Venga, ikusiko dut bideo. Ikusiko dugu denok ikasteko. Bueno, bidizotxu betingu zelan instala Prince Launcher Minecraftena gauzek erreztuteko Minecraft egaz eta konektatzeko dongoa berago ez. Ni momentu Linuxen nahuelez, Linux eri mongo txat eta niri naiz... Vale. Color file is not opened. Bidoten, vale. Add instance. Bat hogei bat, esan du ingule, eta hemen garrantzitsu fabrikago geratu dira. Fabriken erelikulekon modak egistalateko, vale. Hemen montzagu kei, eta montzagu edit. Vale. Modatara guez, eta montzagu download mods. Garantzitsue, Fabric API instalatia, Sodium, obetuteko FPS-ik eta blan, Iris, eta Lithium. Hau Iris da, zelanda, shaderak instalateko. Beste mod batzuk, aukerazkoek, Lighty
dana argiztasunen hobetuteko. Vale. Eta oin Saerosen mapak. Garrantzitsu hau ez aukaratuti, hau baino. Fair Play Edition. Vale, hau hartungu eta World Map. Eta honekaz, vale, momentxago review and confirm. Honetanak instalakuz. Ez dago Fair Play Edition hemen. Dago Display a Map. Ok. Eta orain gu shaders pakera. Eta montxago download shaders. Hau hartu BSL, beste garik. Politxuk usten alako honekaz. Eta printzipioz hau inge dago. Vale. Ze faltazko hemen, account, gure kontu sartutia. Ad Microsoft. Nire ya dago. Accountetan. Pise. Launch. Hau nagoez. A ver. Zer gertatzen den. Vale. Eta passworda sartuteko, vale. Hemen apurtxu ezingo dutena da... Vale, instalatu ditut normalak. A ver, zer gertatzen den. Oie, ja geratzen direla bi ordu. Kasi. Oie, hemendikan, zenbatek jolastuko zenukete Among Usen. Audioarekin, Oie. Izan behar dudala Minecraft irekita. Jartzen dit, this instance is not compatible with Java version 17. Go to instance Java settings to change your Java version. Eta non aldatzen dut Java bertsioa. Nago... Itxoin. Ego dut itxi eta... Java bertsioa ireki baino lehen, ustez, bai. A ver, orain uzten didan. Ez. Launched instance is online mode. Java 21 behar dut, eta hori zer... Como que? Baina hori instalatu behar dut. Egingo dit... berrabiaraztea. Yo que sé, que Java es. Nola dakitze Java den? Osa, jarri dut Java, descargar. Ez du jartzen bertsioa. Versión 8, update 431. Jarri, 21, ostia. Java CE 21. A ver, erakutsiko dizuet pantalla. Que parezco... Java, JRE. Java, JRE, 21.
How to download and install Proyector. Baina hau Java C21. Osea, baina Java C21. Zital, esa da zu. Zein aukeratu behar dut. Eski nik ez dut ulertzen. Eta zergatik hemen ez dit jartzen Java deskargatzea. Bitartean Zitalek bideo bat egiten. Discorden ez dago. Nien hau. Horrela dago. Pantaiari begira. Hau da gure Zital momentu honetan. En plan... Baina zean zara. Eskerrak asko maite nahuela. Telegramen mezua. Ez dago mezurik. Zitalen mezurik ez da. Zitalko joan zait. A ver. Descargar. Java. Bai. Suposatzen dut izango dela Windows. Installed. Ja, eske utzi beharko nuke horrela. Ez. Kotxaua. Venga. Erroa aterena, Osala, bai, next. Ate, zaude lurretikan lehertzen, Bueno, bintzat ongi pasatzen duzunaren seinale. A ver. Vale. Vale, instalatu dut. Venga. Instalatu dut. Jarriko dut musika pixka bat. Ai. Vale, ezagiten entzungo duzuen. Hor. A ber badoan orain. Que no, launch. Que nik ez dut offline modo jolastu nahi, ez da offline modo. Egongo dut berria. Bai, Fabric. Ok. Edit. Modak. Modak gehitu.
Legdi. Xaeros. Vale. Mudak deskargatu. Vale. Check for update. Vale. Shaderrak. Eta nik ze shader nahi ditut. Vale. Bueno, nik uste dut honekin launch. Zergatik jartzen dit offline. Ok. Ez nago asko konbentzitzen, Ze montre da hori. Soinu hori. Pues ez dit utzi. Que no me deja. Jartzen dit como que estoy online, offline. Y no estoy offline. ¿Qué me estás contando? Es que pantailan badut beste pertsona interesgarriagoaz y tal. Ongi etorri kuadrillara, Kresluger. A ver. A ver, orain, Prism Launcher. El launcher prima, no homo. Ez que zergatik jartzen dit offline jolasteko, nik ez dut offline jolastu nahi. Bai. Bai, badago. Freskatuko dut. Orain, freskatu beharra nuen. Badirudi badu alda. Ojo, ojito. A ber orain, Kresloger sortzen dudan, saiet lortzen dudan. Incompatible mod set. A mod resolution encounter an incompatible mod set. Pues exit. Nik nahi dut. Eta zein, denak, ez diate balio batek ere. Mod Fabric apt requires version 0.d or later of Mod Fabric Loader. Eguneratuko ditut. Edit. Modak. Check for updates. On mod, pues launch. Bai, Fabric moda. Begira, ngot, dena berriz. Eta erakutsiko dizuet. Delete. Yes.
Hortxe ikusten duzu, at instance. Eta orain ja ez duzu ikusten. Ados. Instantzia gehitu dut, ematen diot. 1:24. Fabrik. Agian hemen behar du baxuago. Adibidez, hau. Ok. Edit. Modak. Modak deskargatu. Select. Agian hemen. Bueno, gero. Egingo dut hauekin eta gero ongi baldin badoa. Hala, orain joango da por sus huevinchis. Izarra daukanarekin, vale. Muda. Remove, yes. Orduan, claro, baina hemen izarra, zein dauka izarra? Ez dauka izarrik? Join. Add instance. Vale. Izarrarenarekin, fabrik. Izarrarenarekin, ok. Edit. Ez daude ikusten ari, ez? Edit. Mod. Orduan, modak deskargatu. Eta orduan, karo, hemen falta da, hau. Zein da? Azkenekoa, ez azkenekoa. Itxoin. Horrela ere ikusiko duzu super txiki, Osea, kontua da nire pantalla dela oso hundia. Horrela txikiago, baiet. Osea, berez, hau. Baina, bale, badakit zer egingo dudan. Horrela ongi, ez? Orduan, modak deskargatu, baina kontua da, hemen aukeratzen duzunean, baduzula aukeratzeko zein den egokiena. Hau da, nola instalatu Minecraft. Eta kontua da, zein aukeratu. Zargeago lehen, begira, joango naiz azkenekoarekin. API 0.1. Pues joango naiz. Xaeros. Venga. Check for update. No, mierda! Bai, ez zuk esan dizkizu danak, baina ematen dit errorea. Orain bezala. Egunerako ditudalako. Ojo, orain bado ala! Presenter to enable generator. What?
Andalu. Ez, jarraitu. Bueno, ez zaudete zer ikusten ari. Baina ez ditu hartu nireak. ¿Qué mierda es esto? Euskal... Mac, Cital... A2. ¡Ole! Kaixo, Crashlogger. Kaixo. Vale. Behin ona etorri zitzezkean los esto del apocalipsis. A ver... Bai. Non zaude. No... Shaderrak da aktibatu duana. Hau, edo... Zer ez dut instalatu. Gainera da musikala, nire etxea. Bideo ezarpenak. Bideo ezarpenak. Shader packs. Ez dago shader packik. Ez dut instalatu. A ver... eske shaderrik ez dut, eta zeintzuk hartuko ditut, a ver. Ez ikusteko passwordra. Amago zitalko, eta close, eta launch emoten txagu. Eta... Osea, zenik ikusi txagu ditut, kei, muda, sodium, shaderak instalatzeko. Beste mod batzuk, aukerazkoek, light, garantzitsu, hau ez aukaratuti, hau baino. Fairplay eta montxagu download shaders. Hemen. Hau hartugu BSL. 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 Patu. Den. Barik. Politxo ikusten dela konegaz. Vale. Orduan orain. Dauntxo.
Beka, orain bai. Bi ordu baino gutxiago falta diela. Ekipo, 2 ordu baino gutxiago. Eta bakarrik egin nahi dut honen bataioa. Venga. Oh. Askoz politxo. Toma ya. ¡Ay, qué susto! ¡Qué susto! Etorri. Ah, bale, bazaude hemen, bale. Egingo dugu nire etxeko bataioa. Torri. Ongetorri nire etxera. Eta begira. Gerturatu kontuz. Kontu haundiarekin. Hemen badugu Infinity Pool bat. Plan egoteko de chill, lasai, baina kontuz, osea, begiratze biztazak, baina kontuz ertzera biztaratzearekin. Bale? Baina orain, ikusten duzu hemen dagoen pasillo hau? Hemen dagoen pasillito hau? Trrrra. Bai, ez? Ba, hori da trampolin bat. Begira, joaten gara kontu handiz, ikusiko duzu dela trampolin bat. Orduan, bataioa zertan datza, hartu behar duzu hor, puntatik, egingo dizut erakustaldia, puntatik. Eta korrika esprinean bota behar zara. Baina ezin duzu ezer eraman eskutan. De hecho, begira. Nik kenduko dut. Eta, ikusten duzu? Ego gatez ere eskutan. Eta joango naiz. Eta nahi baldin baduzu eskinean jarri. Eta gero egin beharko duzu zuk. Bai, entzuten ari da zuzeneko. Ba noa, Bat, biz, eta 3. Gora Nafarroa! Eta hori, iristen zara ona. Hemen dago Nafarroako azken portua. Eta gotzen zara, pi. Eta ia egongo zara bataiatu. Itxoin, Eta hau da, Arkakusoren -1 solairu social club. Ah, bota zarela, ja! Baina nik ikusi behar zaitu dala. Nora joan da. A ver, venga, que yo te vea. Txoin. Txoin. Jarriko dut.
Bat. Txoin. Antortxa eta guzti. Bat. Txon. Bat. Bi. Eta 3! Iuuu! Ora, arkakuso! Hemendikan egoten dira maltzurrak. Ikusten hor dago maltzur bat. Ui, korri, badatorrela maltzur bat. Bagor, maltzurra. Maltzurron! Pues hori, beraz? Ongi etorri, bataiatuta zaude ja etxean, horrek esan nahi du erreinu handi honetan, ja baduzula asko eginda. Así que nada, ni bueltatzen naiz nire etxera. Eske begira ikusten. Nire etxada aurpegi polita. Osea, ez dago gordeta. Baina, bueno, joango gara jolastera, zertara nahi duzu jolastu. Eta, agur eta ore. Hala, hainbeste buelta, ez zitaleko oraintxe bertan gorroto nau. Zetal... A ver... Baina ikusi saltoa... Orain 5 minututa kendu. Bai, martxan jarri dut, orduan, pues horretarako, jazta, jokatu dut. Ez nuen gehiago egin nahi. Baina orain nahi dudana da... Fortnitera jolastu. Zidal, asko maite zaitute. Beti berdin honegaz, handiegaz. Horrelakoa da bizitza egintzazu. Durangon elkar ikusi genuen, eta atera genuen argazki bat, ikusi dezakezuela Mastodonen. Mi esker, Kraslogger, zure Prime horrengatik, mila esker, ostras, jo, Mila esker, egia esan. Begira, bataiatu dut, eta bataiari esker, eman dizkiate nola Elizari ordaintzen dizkioten. Ba mila esker zure lehenengo izateagatik. Eta bazirudien, zital bazetorrela gau pasaz. Egin zenuten zerbait txukuna. Fortnite, bai, Fortnite A2. Zergatik ez du detektatzen? Honendakan ez duela konektatzen. Bai, ondo. Oia, aukipo. Zera falduko dut. Gomendiak emango dizkiazue. Unago.
Pizza, mexikarra. Agian egongo dudana da etxean, gauza batzuk jan behar ditu dela. Uste bihar kanpoan jango dut, gainera iapaindegira noa. Moztera moztuko dut. Begira, jolastu ondoren, erabaki dezakegu nola moztuko dudan. Ia, edo zer egin. Metxak ez ditut jarriko ze... Amestuko dut, banagoela oporretan, realki oporretan, orduan. Ematen badit argiak, pues mal. A ber, norbait dago, ez dago inor. Ez duzu jolastu nahi? Crashlogger, zuk ez daukazu Fortnite-ik? Nik ikusi nahiko nuke... Zital... Fortnitera... Ai, beste Linuxero bat. Fortnitera jolasten. Pues ala, bagoaz. Biluzik ze? Jolastuko zenukela biluzik. Pues bueno, hori ja zure kontua da. Eta streameatzen baduzu, oraindik zure kontuago. Eski hau ez dakit hartu. Eski me parece cookie, baina hartuko dut. Eski hau, pues sin más, no tiene gracia. A ver, urrengoa zein da? Urrengoa da... Hau eta hau. A ver, pues hau sin más. Hau... Todavía. Eski hau beste bat, osea zen bat. Hau da kopia. Hau, pues bueno, originala. Hau, ez zait gustatzen. Niri eman pavoak. Niri pasea gustatzen zait, bai, niri ere. Lomi ate, que por cierto, lomik esan dit, ez dela iristen agurrerako. Osea, lomizia kastigatua. You are castigated. Bueno, baina berdin maite zaitut, A ber, nora joango gara? Joango gara honetan. Mundu guztia eroriko dela? Bai. Beti agurtu, lomi balorantutzi eta Fortnitera betorri. Begira, hor noa Espiritu Santuarekin ere. A ver, hau kanpora, hau horrela, hau horrela, hau horrela.
Venga, bagoaz. Kasu. Beste aukera bat. Orain gustatzen zaidana da mugitu zaitezkela eta gauzak hartu. Pues chico. Nik uste dut honekin hau fuera. Lotara noa, kao tekniko. Ba, asko deskantzatu. Lomi, con lomi. Ate eta hori. Zaikin nola azaldu. Ongi, asko deskantzatzea. Behar duzula. Merezi duzula ere. Segundoko lana egiten duzulako. Hor, avistamos coches. Oh mama. Oh mama. Sí, fiera. Venga, a tu casa. Dios, bati ere, zemane. Venga. Dame castañete. Eta hori izango da berdina, ez? Bai. Ez da horrela, pero... Gatik ez da atzera. Honek ezaki atzera joate. Bazegoen hortikan beste kotxe bat ikusi dudala. Hala, nora goaz. Bari falta zait hau deskubritzea. Sige, bagoaz, aruntza. Gero, nola da? Ui. Patuak erabakiko du nora joan behar dudan. Ai, hau da la dortoka ninja. Osea, ze ona. A ver. Non dago? Gure patua. Hortik doa gure patua. Gure patua, gure bidean den barruan dago.
Zer dio pertsona honek? Non utzi dut kotxea, hemen. Bueno, a ver. Ekipo. Dagoela horrentza. Zer pasatzen da? Ojo, Kaixo, señor. Baina niri ari zea, nik ez dizut jota. Hala. Freire espárragos. Venga. Agur, banoa. Eski, zezen tarra bestea? Ai! Ai! Ah! Ojo! Iritsiko garela aurrera! Pero bueno, azken ordua izango da, nik uste dut, ezakitzuek, hemen ezakit norbait dagoen, nik proposatzen dut Gartic Phonera jolastea. Bakizu ez zer den Gartic Phone. Baina hori bederatzetan. Bitartean, honetan jarraituko dugu. A ber, kontua da, ikusi duzuen, naizela oso desastrea. Oso desastrea eta gero 12 orduak ja, hasi dira nigan eragina izaten. Eta izan da hori. Bana honekatua, aitortu behar dut, hasi naizela nekatuta sentitzen. Horren, pentsatzen duzu esaten dudala. Pues ja, nazkatu naiz. Eta utziko dut hemen. Jun behar dut. Hala, zenbat USB-C mierda ditut, eta orain, nonde kontre dago, nire iPhonea kargatzeko, batxarrituak. Osea, da flipat, orain txenak.
latigo. Nola esaten da latigo euskera? Latigoa eta latigoka da? O nola? Hace, latigoka da, sokaka da. Eta nola esango genuke Bulbasurren latigo zepa? Bulbasur! Zu aukeratzen zaitut! Erabili, latigo zepa! Iepa! Epa! Ni ez molestatu, mesedez. A ber, nora noa? Zabiz, ono. Nik uste dut dela gomendagarriena hori esploratu alizateko. Si lo digo. Hor dago etxetxo bat, fabriketara nik uste dut jende gehiago joan daitekela. A ber, egingo dut gauza bat. Zeski bestela ez dut. Txistuak jotu dituzue baina, A ber, hortikan ikusten dut norbait, betikan ez. Bagoa. Etxetxo horretara dituela kofreak. Eta kofreak esan nahi du moni. Ai. Dale. Campora. Salpicón saludable. Para nada saludable. A ver. Salpicón para nada saludable. Jarraitzen dugu. Eta bean, se supone, egongo dela kofreren bat. Momenturen batean. Hor badago kofreren bat. Vale. Hau gustatzen zaigu gehiago, hau zaigu gustatzen, hau hartuko dugu. Eta gainera aportuko dugu hau, emango dugula energia, powercito. Bueno, ekipo, ya gaudela azken ordu terdian. Osea, gutxiago geratzen dela esango nuke. Hau badoa kanpora, hau badoa hemen, badoa hemen, eta ni bano honekin. Eta, hau, ere, badator nirekin, ez dudala ulertzen zergatikan aldatzen den. Vale, Unberra dugu, eta hemen ez dago kotxerik, akaso hor goian. Bi kilometratara norbaitek koroa galdu du. Aizu, zehar izara. Koroa galtzen. A ber, hemen interesatzen zaiguna da kotxe bat. Eta orain egin barko korrika, vamos. Nikin ez, jakin ez duan bezala. Venga.
Venga, iritsiko garela! Gainera hor kotxezitoa dago. Bueno, hemen argi dago norbait egon dela. Gogo gara hemen bidetik. Txiri. Eta horrela egiten dugu bide handiena. Bidearen zatiaren handiena. Zergatik, kontua, zergatik ez. Eta hemen, biagurutzea. Hala, por ahí. Eta zergatik berak bai. Ez dut ulertzen. Ba, bueno. Equipo. A ver. Gauza bat. Erabaki behar dugu nire hile mozketa. Itxaron momentu bat, eta aukeratu behar ditugu bi gauza. Itzaltze hau, vale. Aukeratu behar ditugu a ver, Google. Zer jarriko dugu? Hile estiloak. Begira, zuek bazen ekiten. Flekilloari ditzen zaiola kopeta ilea. Bazen ekiten. Kopeta ilea. Koleta mototxa. Trentza txirikorda. Rapada kaskamotz. Rasta. Eta kalbo burusoil. Hori bai, ez? A ber. Zer jarriko dut? Cortes, a ver. Cortes de pelo, mujer, 2000. Es que hile motza ez dut nahi. A ver. Honen arabera, izango da, de Italian Bob. Honen alde txarra da dela oso motza. Eta ez dudala koleta hartzerik izango. Ez egingo dut stories batzuk. Esaten, aizue, azken orduan sartzear gaude.
Oie, mila esker ez dizuet esan, baina hemen zabiltzatenak handikara. Osa, mila esker super eskertua. Kaixo kuadrilla, bueno, hementxe jarraitzen dugu. Eta diotze, nik korputza eta irudia jartzen badut ere, hemen ere badago jendea txatean. Ja dagoneko 10 orduetatik gora egin dugu, kasi 11 ordua azken streamingaren 12 orduko honen azken ordu betean sartuko gara 10 minutu barru, 10 minutu baino gutxiago barru. Eta orain jarriko gara bihar banoila paindegira eta orduan erabaki behar dut ze edo hobeto esan da nola moztuko dudan. Orduan, beraz, animatzen bazarete, oraintxe sartu, hementxe nabilela. Bueno, ikusi duzu, nola grabatu dudan, lagunak. Osa, eske, izan da, uste nuen, izango zela. Super luzea edo luzeena egingo zitzaidan zuzenekoa, egin ditudan 12 orduetatik. Eta esango nuke dela motzen egin zaidana. Eta hainbeste jende sartu gabe, beste urtetan sartu izan da jende gehiago. A ber, mire, zuzenekoaren esteka behar dut. Kao te deja. La. Bueno, aktibatzeko ordu bete sartzen garenean, egongo dugu karaoke bat. Karaokito bat. Oi. Kopiatu. Erdian. Listo. Eta agian Twitterren eta horrela ere jarriko dut. Venga. Partekatuko dut. Joaten baldin bazarete, egin dezakezu YouTubera joan. YouTubera, nire kanalera, bueno, zuzeneko hau ikusten ari zareten leku horretara, zuzen ere. A ber, venga. Joaten zarete ona. Maten dio zuen like eta partekatu. A ber, venga. Hori da? Joaten zarete ona. Maten dio zuen like eta partekatu. Hola, bazpada ez bazitzai zuen argi geratu. Birritan, irutan edo ja ezagitzen batetan. Ikusiko dugu buklea. A ber, mostodon. Hementxa 12 orduko zuzenekoaren azken urtean, azken orduan sartzear gaude. Batu zaitez, erronka zoro honetara. Hala. Nahi dut. Eta hemen daukazue. Bai. Orain Twitter. Na. Eta
Eta Blue Sky. Zazken orduan sartzagar gaude, lagunok. Hortxe. Eta agian norbait batzen zaigu, akaso ez? Bueno, gu hemen jarraituko dugu. Esaten genuena, hau, Italian Bob oso motza. Ziklao, nik normalean altu hartzen ditut koletak, orduan, gutxienez, osea, askoz jota egin dezaket hau guztia, osea, badela, Ta, bueno, nik uste dut horren antzekoa geratuko zitzeana, osea, egira. Esango nuke, a ber, hemendikan daukate regela bat, hauek dira 15 zentimetro, eta esango nuke, pues, egongo dela hortxe, pixkat gehiago, a ber, 15... Amabost eta... Eta bederatzi, 24 zentimetro. Askoz jota, osea, bada, Ojo, ze uste dut, 20 zirela dunatzeko, eta badaukat kriston, baina hain motza, eske... Ojo, baina eguberriak izan daitezke estona, baina badut gehiagi. Hau, izango nintzateke txampiñoi bat. Osea, literalki txampiñoi bat. Eta badaude, gero begiratuko ditugu, motzak. Hau, Bob eskalado, baina hain esto ez, baina nire geratzen zait nahiko ongi. Osea, probatu izan ditut, orain ezakit nola ibiliko nintzateke. Hau da, nik uste dut egingo dudana, kortea kapaz, megamitiko. Baina ezain luzea hemendikan. Eta ematen dit pena, baina eski egia da nire hileak. Osea, hau hemen izatea, sentitzen dut pixua. Osea, pixua. Osea, sentitzen dut zenbat pixatzen duen honek. Bueno, la Taylor... A ber, zein den... Osea, bueltatuko da. Wow. A ver. Este corte de pelo... El que más se llevará en 2000... Ah, pues begira jartzen dute... A ver... ¡Ojo! Honen arazoa niri jartzen zaidala txampiñon. Baina uste dut izango dela hau. Pero... Eta honek ere badu nahiko hile ona. Osa, hile asko. Habez, hau ez nuke egingo. Osa, ni de palo. Holako gauza bat. A ver... Ideas. A ver, eske ni beti biltzen naiz hau edo hau da nire berez nik daukadan ideia. Eta nik uste dut geratuko zaidala una cosa así. Osea, flaikilloa ez dut jarri nahi. Baina bai izango zela olako gauza bat. Eske flequillo matadorea, A ver. Eske olakoak, eta tonalitatea ere ez dut tindatuko, baina, ojo.
Osea, olako gauzat motzegia, Nik esango nuke, osea, momentu honetan, ideia bat izateko ezakit nola izango da nigia. Momentu honetan, ideia bat izateko badut horrela. Osea, orraztu gabe ezer, baina badut horrela. Osea, hornaino. Eta ideia izango litzateken ikuste dut olako gauza bat, osea, olako zatitxo bat moztea. Osea, bada, Osea, pixkat hemendikan. Nik uste dut badela. Gainera, kontuan izan da, ez dudala, nola esan, Tinderik emango eta hori bueltan egin beharko nukela. Kaixo, Oier, zer moduz? Bai, azken ordua! Azken ordua! Ze gogo, osea, izugarriak, Osea, baditut kriston gogoak axuri. Baina, bueno, hementxe jarraitzen dugu, 12 ordu lehen komentatzen egon naiz, osea, duela 5 minutu, egin zaidala motza. Uste nuena baino motzagoa. Ze hasiera batean nengoen, en plan, pixkar larrituta esaten, ze pereza, gainera ezakit hilekoa jitxizia idan, baina hortxe noa. Ezakit urduritasunaren gatik izango ote zen, ez zaidala jeitxez bazait. Eta hori, eta hementxe gaude, bihar ilapaindegira noalnez, pixkat gaunden ikusten ze egin. Bai, osea, bada luzea, baina egia da, ez zaidala kostatzen, hainbeste. Esango nuke agian erdia egitea. Gehiago kostatuko litzaidakela. Ari da jolasten desenfokatzera. Ez, jazta. Txoin, eske banago apuntatzen bihar egin behar ditudan gauzak. Bizitzatxo, bai, jaso ditut. Ez esturteetan baina bezain beste, baina, bueno, izan dira politak. Egin dugu, lehenik eta behin egin dugu konexio bat, bueno, Euskal Herria irratiarekin. Gero sartu da Ane Urkirian sola, nire laguna eta gaur egun naizeko zuzendaria. Eta pixkat horretaz hitz egiten egon gara, baita emakume kirolaz eta horrela. Eta ze gehiago. Gero egon gara jolasean, egon gara... zer gehiago egin dugu. Taroka erabili dugu. Gero bazkaldu dugu kalabaza trinpotzea ikusten, ze bazagon jendea ez zuena ezagutzen. Ze gehiago... Zuzenekoen kontu hau agian bere hype gorenetik pasada, Twitchen sartu ez naizela hilabete asko dira dagoeneko. Bai, esango nuke baietz. Gainera orain denak ari dira YouTubera bueltatzen. Ezakit, niri YouTube pilo bat gustatzen zait, egia da Twitchi esker asko... Osea, berreskuratu nuela eduki sorkuntzarekiko dudan maitasuna edo berretsi nintzela horretan. Eta neure buruan ere sinesten, lagundu dit ere kamera aurrean lasaiago ibiltzen. Eta pixkat gauzak hain perfektuak edo gehiago etxeko filosofia hori ez, gaztetxeko, hau da etxeko punk, hau da etxeko edukia. Eta nik hori oso baliagarria egin zait, lehen egon gara ikusten eta azkeneko urtean, ze klaro, hau da, eungarren bideoa igotzear dudala, edo, bueno, berez zuzeneko hau YouTubeen bada,
egungarren bideoa, itxoin, isilaraziko dudala. Esto. WhatsAppa. Egungarren bideoa igotzeko nagoela, hau izango da egungarrena, de hecho, bideo bezala gordetzen denean zuzenekoen atalean. Eta hori, eta pues egonez pentsatzen ere, eta hausnartzen, osea, zergatik desenfokatzen da itxoin. Zer egin, datorren urtean, erronkekin, eta hori. Eta zu zer moduz? Axuri, konta idazu, zer moduz, zer ekarri izun olentzerok, zer moduz Mari Dominki, zer ronka dituzu datorren urterako, ze balorazio egiten duzu aurtengo urteaz, eta horrelako gauzatxoak. Oie, zergatik jarraitzen du? YouTubeko edukiak askoz depuratuagoak daude, baina nik kontsumitzaile bezala gehiago gozatzen ditut. Zuzenekoetan sarri epel geratzen naiz, bai, nire ere pasatzen zait. Eta iruditzen zait, osea, azkenean hor dago ere Twitchlari handiek egiten ari diren apostua, ez? Osea, Espainiar estatu mailan adibidez askok bukatu dute ja Twitchekin bere kontratua eta kasualitatea bueltatzen ari direla YouTubera, pues ez zait iruditzen kasualitatea esan. Opari gutxi jaso ditut, baina ez niz batere gabonzalea eta beharrik ere ez dut sentitzen. Nik ez ditut asko jasotzen, osea, nik egia esan nahiago dut niretzat oparirik handiena gaur egun da, maite duzun pertsona batekin, edo pertsonekin, denbora pasatzea. Osea, niretzat denbora da gaur egun egin dezakezun oparirik potenteena. Baina kalitatezko denbora, Osea, hori argi gara dadia. Eta hori, begira, Axuri, ea zuk ere laguntzen diguzun aukeratzen. Nik badut, pentsatuta, ustean ikuste dut hola. Osea, dela holako zati bat moztea. Baina gaude ikusten hemen, dagola denetarik. Osea, izango dut, oraintxe bertan nire hilea, izango da luzera honetakoa. Ikusi behar dut, 2018ko. Eskia hau, hile mozketa hau, ez bano izango hainbesteko hilerik, osea, hau da, hile gutxi eta oso fina duen jendearen dako. Osea, eski hau, me quedo como un casco. Berdina, izango nintzen Lady Champiñón. Non dago Mario galdetuko nuke. Honek dauka flowa. Eta hau gustatzen zait, baina gustatzen zait, baina ez. Bueno, ni posible banu joango nintzateke txandalean eta sudaderarekin. Estiloa pentsatu dut, baina entxuriarekin ez. Osea, eta gustatzen zait, mozketa hau, baina ez da horrengo momenturako. Ojo, hile motza, begira, hau da, gehien gustatzen zaidana. Dela gaur egun dara. Bueno, ez. Bai, nik esango nuke hau dela gaur egun dara madara. Ez duzu jakingo, a ber, keira. Korte. Uste dut zela hau. Eraman nuen behin, a ber. Ez naiz gogoratzen hau zen. Zango nuke baiet. Moztu nuen horrela.
Oie, eta ez zitzaidan gaizki geratzen, Zuri ere, zer, ere gustatzen zitzaizula horrela joaten nintzenean. Hau. Zein, hau. En plan hau. No? Nik uste dut izango dela, utziko dudala horrela. Iruditzen zaidalako erosoena. Horrelako zeo zer egitea, baina esken nik badut hile pilo bat, aunque honek ere izango nuke baduela. Baina, bueno, ikusten da estiloa, ez? Nik uste dut izango dela estilo hau. Zerbikalak kargatzen hasi zaizkite, orain ze ongi. Osea, ze ongi esan nahi dut ez lehenago. Urtarriak 3 eta ikustera jaitsiko naiz Iruñera. Iruñera! Axuri, Iruñera, ez Iruñara, bezero. Ai. Ni banoa lauean. 3 ez nago hemen. Baina lauean geratzen bat, osea, 3tik 4 geratzen baldin bazara, abixatu nik atxaldeko 3etatik aurrera egongo naiz disponible. Eta gero, joango naiz mitoaroa ikustera, obviamente. Baina bai, gustatzen zait. Eta tonalitateetan, osea, ze kuriosoa denak direla morenak. Bueno, hor dago bat rubiago tindatua. Baina nik behar dut argitasuna ematea. A ber, eski hau da oso argitsua. Ez, aquí ya se le va de las manos. Barrikatuta zaude. Gainera bihar ez naiz tindatuko, así que... A ver... Vale, gorde dut hau. Eske, ze ongi geratzen zitzaion. Bueno, ere dela pizkat... Ai... Nola ditzen da... Fizika-kimikakoa. Osea, hau da burua txikia gunontzat. Literal. 7 cortes para cabello esponjado y con frizz. Hau da niretzat. Boba kapas, ez. Ez, eski hau, baldin baduzu pilo bat, te hace kasko. Begira, pixiak ongi geratzen zaizkit. Melena asimétrica behar duzu flow pilo bat eta horraz. El love en todas sus versiones. Eta mulleta, pues baldin baduzu pilo bat. Olvídate. Oie, ze iruditzen zaizue jolasten badugu Gartic Phone bat? Axuri, animatzen zara? A ver... Aurten Fall Guys jaitsi nuen zurea gogoratuz eta joku txuria izateko entretenegarria iruditu zitze... Ostras!
Fall Guys! Aspaldiz naizela jolasten, begira. Horretara jolastuko naiz. Jolastu nahi duzu? A ver, txene. Azarotxoak ditu dela. Vale, hori da. Vale, a ver, Fall Guys, biblioteka. Trantzizioak. Fall Guysito bat! No eske baiet. A ver. Ea, iniziatzen den. Afaria egiten nabil eta orain ezin dut jolastu. Ba, lasai. Eta, ze afalduko duzu, nik erabaki behar dut. Zer afaldu. Eske, begiratu behar dut ozkailuan, zezakit zerbait daukadan. Ezakit. Bueno, temazo, Temazito. Jesus, iniciando. Bost ordu beranduago. Ba, begira. Badago, jokua cadáver exquisito. Crea personajes surrealistas conectados con la parte superior de los dibujos. Venga. Ah, baina ni naiz. Ni bakarrik. Hecho. Hecho. Ca. Wow. Apasionante. Espárrago freskoak eta la calabaza purea. Wow. Bueno, ze monigote polita egin dudan, Kixatuko zarete. Osea, da flamenka bat. Edo ate bat. Invitar. Nahi baldin baduzue, bueno, honetara jolastu, ez, gero. A ver, Fall Guys. Badugula. Aspaldez naizela jolasten Fall Guysera. Bueno, equipo zergatik. Esto aquí. Hau. Diote. A ver. Bakit zergatik. Joku bat delako. Orduan. Joku txoa, bideojoku kaptera, Fall Guys, edo gizontxo eroriak. Horixe, hementxe dago.
Eska bat, ari naiz moldatzen, A ver. Ez dut asko ikusten. Hortxe duzue. Eta, aspaldiz ez dudala jolasten, orduan, puede pasar cualquier cosa. Lehenik eta behin, aukeratu behar dugu gure outfita. Raro. Gratis. Pues recoger. Vale. Pues hemen... Eta ere... Jasoko ditugu. Ez egin zalantzarik. A ber, puntu hauek, Stitch oso polita da. Pizza agian hobe... Eske ni nago pentsatzen. Eske nago pizza... Mexikarra... Hortxe. Bueno, guaz... Diruarekin... Ordaindu dezakeguna dela asko daukaguna. Hemen. Eta gustatzen. Ojo. Vale. Botas embrujadas. Hauek badirudite las rebajas. Vale, osea, hauek baditut, eta ya está. Pues ongi. Kaio batzuk! Zirriborro, mesedez! Nola kaio batzuk? Gainera, oinetakoak, ez? Ba, begira. Supermolongi. Joango gara. A ver, ze partida ditugun. Pingüino Fest. Partidas clásicas, rodar y rodar, aleatorias de encontrar. Eliminatoria betiko moduan. Eta mandoarekin. Astoa, kaioak eta dolo... Mesedez... Nik nahi baldin baduzu emango dizkitzen dire hanketako, oza, nire oinetako kaioak. Llega, ¿cómo se juega? Llega a la meta. Hala. Ez naiz gogoratzen, komandoak, así que... Lomizia! Zer magu! Zetorri zara! Gorrera azkeneko 35 minututara. Banago gaizera jolasten. Kaioak tomatetan ederrak daude. Vale. Zergatik? Ojo,
Jesus, ez zaila. Sí, ya, claro. Oye, ¿qué haces tú? Venga. Yuhu! Txalo, zer moduz? Ez aizkit gustatzen. Ez zaitu gustatzen testura hori usaina ez. Goraka hasi ninteke oraintxe bertan. Lomizia zer moduz bani ongi, ja, nekatuta egia esan ordu erdik geratzen dira eta sentitzen dut nekea. Deixente gainera. Zu zer moduz zaude Lomizia, jolastuko gara gero elkarrekin zerbaitetara. Oie, selkatu garela bakarrik 10. 11. 10. Eske 12 ordukoa, baina egia da egin zaidala nahiko mot. Osea, proportzionalki espero nuen luzeago egitea. Zakita zartzen naizen. Lomizia! Mila esker praimazo horrengatik, mila esker. A ver, sobrevive al Kraken. En fin. Ez da ezer gertatu. Ez da ezer gertatu. Ikusten ez da ezer gertatu. Lomizia! Magika! Zer bat zaude? Beno, barazkiak eltzean jarri eta lantxoak egitera. Gabon pasa Iruña, besarkada potolo handi bat. Berdin oiertxo, muixo hauti bat. Honegin, asko deskantzatu eta gozatu Iruñaz. Eta hori, lauean hemendikan bazabiltza, pues badakizu, abixatu. Ole! Ole, los caracoles. Venga. ¡Ah! Indignada me hallo. Bat pasatzen duan erako. Venga, vamos a hacerla. Venga. Venga, suerte. Sorteo, taco. Batxaldean herrikirol lekua prestatzen biharko jai txikietarako. Claro, eske direa karralako jai txikiak. Zer moduz, egingo dituzu herrikirolak? O nola doa hori?
Venga, hau da mitikoa erortzen naizela. Trinketean arituko dira. Eta herri bazkaria eta sobremesa eta afari eta dantza. Jo, ez de sobremesa lautzea. Trinketa estrenatuko dugu, frontoia berritu dugu eta trinketa. Wala, oie, zorionak. Ez da gutxi, Venga, uste duzu pasako naizela, bai ala ez. Ai, hasten naiz. Ole. Venga, suerte. Hala, venga, porculillo hartura. ¡Ole! ¡Ole, ole! Ez. Murrizketarik ez. Bueno, truko hartuta. Ai. 2 puntu faltan. Ole! Arkakuso? Is on fire. Hombre, Ane, zer moduz? Zer moduz eguna? Goizetikan? Zer moduz? Hementxe ari gara, jolasten pixka bat, gero egingo dugu agian karaokea. Lomizea nahi duzu sartu Discordetik nirekin karaokea egitera. Bukatzeko por todo lo alto. Hori egingo dugu larron gutxitan, bale? Joan zaitezkete oin bakion. Gaixo bakion. Orduan. Joan zaitezkete txatean apuntatzen proposamenak abestiak kantatzeko. Lehen kantatu dugu Spidermanek. Josu Maketo Irratiak eta Hirurok. Ez. Spiderman derrek ez. Baina Josu Maketo Irratiak eta biok kantauri Xunerena. Así que hori ezin dugu. Egin dezakegu bat bai eskutitza abestia erakusteko zein den benetako bertsioa. Mi burrito sabanero nanan. Baina euskeraz, maite, euskaraz. Bago euskaraz horre... Ojo! Olentzero! Olentzero! Ez, baina nire gabon gaua da oso polita. Nire gabon gaua... Bueno, maite ongi etorri. Gaizki kantatzen den lekura. Hemen dena egiten da ongi. Depende nola ikusten duzu. Edo nondikan. Korre. ¿De qué? Alake adiskideok! Euskal Herratian bertio... bai! El burrito sabanero, bai. Faktoriakoak ez atxaldekoak. Nola da? Bai pasakoak. Adiskideok! Bueno, honetan, eroriko naiz lehenengoa. Ba, eske, el burrito sabanero hori, osea, sartzen zaizu, eta dago hor lehian oleolentzerorekin. Oleolentzero.
olentzero. Ole olentzero. Ai! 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 Helburua da ez izatea lehenengoa erosten. Osea, ez da inor oraindikan. Osea, ez que izango naiz lehenengoa. Ez, ia hil naiteke lasai. Eta ez que, hilko naiz. Bueno, hirugarrena, ojo. Olentzero... Bueno, eta zer egin duzu egunean zehar? Nik esango dizuet zer egin dudan, Ez, baina egin dituz gauza pilo bat, Aitortu beharra dut. Orduan. Baina, oso ondi. Egingo dugu, sartuko naiz Discorden. Bueno, gonbidatuta zaudete, nahi balen baduzue. Gurekin batera. YouTubeen ere bai, ark guapa. No, ark opa. Badirudit ametxin. Ura hartuko dut. Sartuko naiz. Discorden. Banago nire Discordean, solasean, txatean, audio txatean, lomizia. Nahi baldin baduzu, sartu zaitezke bideoarekin, baina ez dut erakutsiko, lasai. Edo bai, batek daki, ez, broma da. Bromita da. Edo ez. No, broma da. A ber, orduan. Prestatuko dut hau hemendikan, eta bitartean. Nahi duzuen Maite eta Ane eta Zirriborro jolastu Gartic Phonera? Gero, nola da? Ogara ikusten ea ze hilerekin atera bihar hilapaindegitik. Hilea izango da nirea, baina ze estiloa, eta bukatu dugu esaten izango dela olako gauza bat, gutxi gora bera. Osea, ez kolorea, Gartic Phone da, como el telefono eskatxarra, osea, telefono apurtua, eta badaude joku ezberdinak. Izan daiteke normala, batek idazten du eta besteak irakurtzen du besteak idatzitakoa, ez dakizu nor, eta marraztu behar duzu. Urrengoak marrazkiari hitzak jarri behar dizkio eta horrela. Gero ere badago, zatitzen da hainbat zatitan papera, eta osatu behar da pertsonaje bat edo dena delakoa. Gero dago imitación, intentar replicar los dibujos mientras el reloj se acelera. Nire gehiago gustatzen zaidana hori. Bai, ona da. A ver, señora, YouTube. Oazen ikustera Gabi de la Maza. Gabi de la Maza. Karaoke, euskarazko, konfiantzazko karaoke. Begira, kantatu dezakegu Euskaraldiaren... Vale. Euskaraldiaren abestia. Vale, kontua da, imaginatu.
ikusteko. Bueno, kontua dagoela normala dela, imaginatu nik idazten dut esaldi bat, pues adibidez, ane txakurrarekin distraitzen arkakusoren 12 ordukoa ikusten ari den bitartean. Orduan, nik hori idazten dut, eta urrengoa agian tokatzen zaizu zuri esaldi hori eta zuk marraztu behar duzu, denbora jakin batekin. Gero, zuk marraztu duzuna, adibidez, lomiziari helduko zaio eta berak jarri behar ditu hitzak marrazkiari. Osea, saiatu behar da asmatzen nire esaldia. Azaldu naiz, orain ulertu zait. Lomizia. Baina Lomizia non zaude? Bueno, baina eske kontua da ez dela ona edo txarra izatea. A ver. Lomizia. Kaixo. Ai, itxoin, moldatza gauza bat. Itxoin, Ez. Itxoin. Orain entzuten zaitundik, a ber? Aizo. Bai, orain bai. Ez dut jarriko bideoa, así que lasai. Eta, ane, ez arete sartu behar audiez. Osea, jolastu zaitezkete lasai mojikorrarik. Eta Spiderman ere. Baina, bueno, eguna orain da, aukeratu dut Euskaraldiaren abestia. Aurten bulegok egin duela. Eta, Lomi, ze kontzertutan egon ginen elkarrekin? Bulego. Hori da, bulego. Ai. Ze gustura. Bai. Eta aurretik bat zegoen beste talde bat, katalana. Bai, eta ze, guai. Bastante. Pintxo bat hartzen. Hori izan kontatzen. Pizka bat. Pizka bat es mucho, no? Anima zaitez laguntxo. Vale, pasatu dizut solasean honeko txatera. Lomizia? Bai. Abestia. Orduan, ireki eta prestatu. Eta gero, egingo dugu atzera kontaketa. Bai, gero, jolasten dugunean gartik fonera, Spidermander, orain egingo dugu karaoke. Lomiziak eta biok. Orduan, irekita eta prestuzunean. Nora bidali didazu? A ber, ikusten duzu kanales de voz solasean. Bai. Eta ondoan badago, como un bokata. Eta jartzen du, abrir chat. Bai. Ze bokata raro. Dago, ok. Vale. Prest dut. Vale, jarri 0-0an. Vale? Bai. Orduan egingo dut 3, 2, 1 eta 0an esaten du, osea, 3, 2, 1, 0 eta 0a egongo litzateken tokian eman behar diogu play. Vale? Prest zaude? Ados. Beti. Bai. Bai. Itxoen, jarriko dala. Berotuko dut ahotsa. Bueno, kaixo denoi. Aspaldiko. Superlomizia da. Eta jarriko dut. Zer moduz? Multikolori. Bueno, ekipo. Hau da superopari bat. Mila esker 11 orduz eta 56 minutuz hemen egoteagatik. Tarteka bada ere, osoa izan baldin baduzu irekita baniso estangatzeko, edo dena delakoa minutu bat ere egon baldin bazarete, idatzi baldin baduzu edo ez. Mila esker eta hau zuentzat opari bat da. Lomizia? Bai. Lomiziatxo? Eta arkakusitoren eskutik. Así que, prestatu sufritzeko. Venga, Lomi, prest? Ireki belarriak, bai. Hori, ireki belarriak eta itxu begiak zagian negar egiten duzue odola. Que no, a ver, tampoco. A ver.
Bakarrik pikin bat. Hori da. Bueno, prest? Bai. 3, 2, 1, play! Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia gaitzezitz, etorkizuna berrera egin gaitzezitz, dena aldatzen ikasi, tarara, tarara, entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik azituterara gure ahotsa. Baina lomitzia kantatu! Loreak Itxoin, eman stop. A ber. Ez goaz batera. Eta ni naiz frenatzen joateko batera eta atzeratzen zinen gehiago. Ni frenatzen itzen zugatik. Jarri, 1-0 bostean. Bat... Bai, banago. Venga, 3, 2, 1, guazen. A ber, 1-0 bostean ez daukazu euskara da. Nik bat? 1-0 bostean. Orain 1-0 zazpi. Jarri. Sentitzen du. Prest, 1-0 zazpi. Banago. 1, 2, eta 3. Berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzezitz, etorkizuna berrera egin. Gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Tarara, tarara, entzun gure bihotzaren tapada, euskaraz dira. Tarara, tarara, entzun gure bihotzaren tapada, euskaraz dira. Gaitzezitz, euskaraldiari ekin gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Gaitzezitz, euskaraldiari ekin gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Venga, estrella! Tara, oi. Oi. Wow, Vino! Oso hori. Itxoin, jarri behar dut efektu bat. Azkenean bai. Bueno, bai, sufritu behar izan dutena. Ja, ondi zaudete. Txalo, ari naiz txalotzen. A ber, eske mozten zinen, gero bapatea joaten zinen, gero eta berandua. Hemen mendian ezago internetonik. Bueno, saiatu gara, oso ongi pasadu. Oso ongi. Bai, eta
jolastuko gara bat gartik fonera. Orduan, zer behar duzue? Konexioa. Orduan, nik gonbidatuko zaituztet jarriko dut YouTubeen. Eta, orain bai Spider-Man sartu zaitezke. Azkeneko, 8 minutuak. Bueno, jokoa kostatuko duenera. Egin duzu klipa. Bale. Lomi, gero begiratuko dut. Aupa, Anderren ama naiz. Andere, ambulantzian dago ospitala. Spider-Mander! Ze maltzurra! Hau, susto! Ja, sobrau, osea, uste dut aldatu zaidala aurpegi eta dena. Bueno, horiz, a ber, Ane, sartu enlaze horretan, jartzen duzu izena eta agertuko zara hemen. Ai, eske ez duzu ikusten ari. Agertuko zarete hemen. Venga, Lomi, sartu. Nahi duzu hemendikan partekatzea, partekatuko dizut. Listo. Ah, bale. Aterako naiz? Deitik. Ez du zertan. Hombre, norbait, mi nickname hau zer zara, zu edo Aneurkiri. Edo Spider-Mander. Agian ni naiz? Ze ikur daukazu, dinosauriotxo bat? Bai, no. Ala, venga, atera eta berriz sartu. Dinosauria naizerako ni. Ostras, eski Spider-Mander pasatu zara pixka bat. Baina egia da ongi hartua, nola baita esaterren. Ai, ama. Ai, ama, krear sala, ez? Zain naiz. Tatarara, tatarara. A ber, zea beste jarriko dut. Abestu dut, eta enuen ezagutzen. Baina, gola guai. Bai. Aizu, fuiste expulsado por el anfitrión. Vale, Spider-Mander bai sartu da. Suposatzen dut, Anek ezuela... Eta Maitek ez zutela sartu. A ver, señora, Lomizia. Ez itxartzen uzten. ¿Cómo que no? Baina... Ez, fuiste expulsado. Claro, baina sartu berri zen hendikan. Lomi, agian ezin da gure sartizuk kaleratu baduzu. Bai. Vale, jarriko dut incognit. Vale. Ea hortik. La que ha liado pollito. A ver, bestela berri bat sortuko dut. Ez, txaran. Idatzi berriz txatean, otoi. Esteka? Ni. Venga, ditugula 4 minutu. Baina eski, claro, norbaitek egingo dut tableta grafikoarekin horrek ez du balio. Uste dizu? Ezakitaren diktxan, Ole! Bai! Vale, pues hasiko gara, Normala, arrunta, vale? Bagoaz, ez ikusia, ez... Listo! Ez du balia ikustea. Ez du balia ikustea. Listo! Behin, aldatzen dela, jarriko. Gure momentua. Osea, ze esaldi luzea egongo diren idazten. Ze maltzurak.
norbaiti deikari dute. Arkakusa zuzenekoa egiten. Ai, ai, ai. Bururik makurtu gabe eta indarrez gainezka. Dezaket atzera! Ai, susto. Ez dugu pausorik emango atzera. Bueno, lo mismo, pues, zelako ikusi nidea. Ikusi nahi dut. Ez ikusi.